Sulle música, bye. Ei. Vai. Vai. Take a chance. Ain't got forever, we only got today. If you got a night to feel alive, then baby stay. Late night stuck in my head. This apartment's getting colder. Gotta get out. Long night stuck on low pace, stuck in my ways, turning circles, dreaming about running wild in the city. Free my mind and my body go.
Arratsaldeon guztioi, zer moduz 6:30 minutu hemen zuzenean ari gera. Gaurko eguna bigarrena da, uztaiak 10, ez nago bakarrik, ni Julen Idigoras naiz, hemen aldamenean, Lier Larrañaga dut, bigarren egunez Bebe Karaifeko barrakoi honetan, Gazteako barrakoi honetan. Arratsaldeon, bai. Holan da, beste egun batez eta beste urte batez, 20. urte hontan. Eta bueno, atzo nahiko posik urten ginen Bai. saiotik, nahiko saio borobila itia lortu ginen, gonbidatuekin, Gar eta Sara Sosaiokin ginen zen gonbidatu moduen, eta gaur bai badukoguz beste hainbat, eta, bueno, jungo gara astiro, denpori aurrera doien enean. Eguraldiari dagokionez, esan barra dugu atzo egon ginela denbora guztian esaten euririk ez du egingo, ematen du ekaizik ez dela egongo, eta euria egin zuen. Eta gainera horrela tanta potoloietakoak, beraz gaur euria hitza debekatua, zer bitzen? Bale, gaur debekatuta egia da, egia da. Goizien bero gutxia hoitea bala, eta ona igo orduko, espero ginen gaur ez izetia atzo bezalako egun berua, baina ona helduga oinez eta heldu gara... Ari zara esaten euria egingo duela, euri hitza esan gabe, baina bueno, eguraldi alde batera utziko dugu, ze momentuz aguantatzen ari da, bihar izango da bero egun handiena, gaurko egunak badu esango dugu itxura ona, eta gainera hemen gonbidatu pila bat izango ditugu atzo, baina askoz gehiago atzoko bikoitza esango nuke, aurreratuko ditugu geroantzean batzuk botako ditugu, Marte Lasarte hemen ari da jotzen oraintxe bertan, etorriko dira Marte Lasartekoak gaurkoan gurera, etorriko da Suabe, etorriko dira 1111 Kiliki eta Jofe elkarrekin single bat atera berri dutela, etorriko dira Piti eta Zea Maiz, Aiorako Piti eta Zea Maiz, eta bar luze bat jendearekin egongo gara ere bai, baina lehenbizi, beti bezala gaurko kartelburuen inguruan hitz egingo dugu, lehen kanta entzun ondoren. Gaur uztaiak 10 Bebe Karaifeko 20. edizio honetan ari gara Lier Larrañaga eta biok Gazteako barrakoitik zuzenean, hau ikusi daiteke streaming bidez, Guaun, YouTubeen eta Gazteako webgunean, eta irrati bidez ere bai akaso jarraitzen ari zarete. Goazen astera. Show, kicking with your torso, boys getting high on the go.
gaurko kartelburua da, gaur bere izena mundu guztiaren ahotan eta mundu guztiaren buruetan ere bai. Kamisetetan, ez ditugu ikusi oraindik Take Daten kamiseta ugari, ez da Robbie Williamsen kamiseta ugari, baina Robbie Williams da gaurko eguneko artista garrantzitsuena, ez da, Lier? Bai, bera gaurko protagonista nagusia, eta eszenatoki horretan egongo da, nagusia eszenatoki nagusian, 10:30 aurrera, hor bai espero dugula jendetza elkartzia kontzertu honetan. Eta bueno, egon gara pixkat kolekta egiten Robbie Williams bezalako pertsona ikoniko bat, ez? Zer pertsona klasean, pertsona ja da gehiago, pertsona baino, bai, egia da, bueno, rekord pio bat lortu izen dauzela urtietan zier, badau Guinness liburuan pare bat aldi sartu da, bueno, gehien bat, sarreren salmentari dagokienez, rekorrak hautsi dauzelako, eta bada artistazo bat, eta bueno, badakigu, ez nondik datorren, hasiera baten Take That taldean hasi zan, horrek eukin zan indar guztiakin, zer pasau zan, taldeakin, pizkat, eukie benien, holan, distantziamento moduko bat, berak taldea itxie ban, eta gero mundu guztiak uste zeban, Robbie Williamsen karrera horra maituko zala, ez? Take That itxi eta jar Robbie Williams beranzko bidean hasiko zala, sorpresas. Kontrakoa esango nuke, ez? Kontrakoa, bai. Bada jendea Take Daten ez duela gogoratzen, edo batez ere hain gaztea ez den jendea, edo hobeto esan da gazteagoa den jendeak, gogoratzen du Robbie Williams bezala, eta ez hainbeste Take Daten izan zuen partaidetza horrengatik, ez da? Hori da, eta egia da, gaur egun lortu da bela bere izena izetia establishment bat moduan esango geunke musikan, eta, bueno, gaur egon gara justo ikusten, komentau dugu, egon gara ikusten bideo pieza bat urrea dela, Bai, Take Daten bideo hori 1900, bueno, gainera, efemeride bada, 30 urte atzera, Barajaseko aireportuan, fenomeno fan itzel horrekin, eta jendean egarrez, aserre. Zenbat jendek ez du topatu edo ez du bilatu beto esan da YouTube edo horrelako atariren batean, Take That fans. Hori jarrita, bideo ezagun hori non agertzen diren zale guztiak, erabat erotuta, erabat beraien gorputzetatik kanpo garrasika, ikonikoa den bideoa da, esan duzu 30 urte, hau da, Bebe Kaleifa, bideo honek 10 urte zituenean jaio zen, begira. Hori da, bai, eta da ikusteko moduko bat behin eta berriz, egia bideo hori ikono bihurtu dala, bai, popkulturaren ikono bihurtu da orduen. Entzuten zabizienok, aprobetxau, eta hartu segundutxo batzuk bideo hori ikusi alizeteko YouTubeen, edo bestela saioak amaitu eta gero, ez da zertan oin izen biher. Eta bueno, bada pertsonaje bat, esan dugu moduen pertsonai bat, badauko zela bere adarrak, ez? Bere celebrekeriak, ez? Bai, fenomeno paranormaletan eta ovnietan sinisten daben pertsona bat dala. I want to believe. Behin eta berriz esan da, bai. Behin eta berriz esan dau, gainera, ovniek harritzen da bezala, eta baita bizi izen dauela sekula, asaldu ezin daben fenomeno paranormalen bat. Bueno, a ver, super zilegi da hori, nire iritziz gutxien, ez? Bai. Gainera esango nuke, interesatzen zaidan gauza bat dela, egia da askotan artista bat, horrela, omnizalea denean, gero ovnietatik pasatzen zara, beste hainbat teoria konspiranoikoetara. Ez du batak besteak hartzen, baina askotan siniskeria horiek dituen artista batek badazka beste siniskeria pak batean sartzen diren siniskeriak esango nuke, eta ez dakit Morrissey bezain adibidez celebra den kasu horretan Robbie Williams, baina badu bere puntu mistiko, esoteriko edo celebra esango dugu, Baina gainera, muturreraino, irakurri dutenez, jakina da, omen da, irla bat erosteko puntuan egon zala, osea, omniek baituko eben beldurrez eta haietaz ies eiteko. Omni bat heldu alba da Ingalaterrara irla batera heldu leikela, hori kontuan eukin gabe. Bai, agian irla oso txikia bada, UFO horrek edo omniak ezin du lurra hartu hor, ez dakit horregatik egin zuen, egia da, 2000 hamarkadan asko egiten zen movida bat zela, ez? Ospetsuek erosten zituztela faraoien gauzak, momiak edo eta irlak, ez? Oso modan egon zen hori eta agian berak esan zuen begira, ovni bat ekiditeko edo abdukzio bat edo hirugarren faseko topaketa bat ekiditeko horrelako neurri bat hartuko dut eta irla bat erosiko dut, ez? Banoa hemendik. Bai, eta bueno, horretaz aparte, beste hainbat gauza dauz bere inguruen esan aldienak, ez? Bai, adibidez,
Freddie Mercury ondoren abesti bat, We Are The Champions abestian bertsino bat eiban, eta abesti horretan Queen taldeko taldekideek parte hartu eben. Bueno, esan zan hortik izen alzala Freddie Mercury ordezkatuko zeban abeslari berria. Baina, bueno, hor ez dakigu zergaitik hori esan gertatu. Presiorik gabe. Eta gero berak esan zeban, emoten zotzala pixka bat atzera botatze zotzala Freddie Mercury bezalako pertsonai bat ordezkatzia, ez? Igual presio larrei izen leikelako, edo errespetua gaitik, edo ez dakigu zergaitik. Zuk uste presioa izango duela gaurko kontzertua jotzeko Robbie Williamsek? Egia esaten botzut, ez dut uste. Baina ez dakit zertan... Nundi datorren ez dut uste erantzun hau. Ustot ezetz, da tipoa ja... Nik uste lasai egongo dela. Bai, Ez dugu ikusi egia da bastutan horrela pipeatzen dugula eta kamerinoetan eta ikusten ditugula artistak. Robbie Williams ez dugu ikusi, 10 erdietan, 10 eta 35etan, hau da, maikak 25 gutxitan egongo da agertoki nagusian. Gure gaurko kartelburu nagusia dau, baina badago beste kartelburu ezkutuko bat. Esango dugu ezkutukoa ez da atzoko Alcalá Norteren sorpresa bezalako ezkutukoa, baina bada artista bat, jendeak ez dakiena zein den, bi artisten batura delako proiektu hau Tomora deitzen da, eta Tomora proiektua Tom Rowland, hau da, The Chemical Brotherseko, ojo, Tom Rowlandek eta Aurora abeslari norvegiarrak osatzen dute. Gainera bada talde bat, edo proiektu bat aurten sortu denak akotxartean, edo aurten kaleratu dena esango dugu lehen disko batekin, baina 10 urte dituen proiektu bat da, duela 10 urte ezagutu ziren Aurora eta The Chemical Brotherseko Tom Rowland, ezagutu ziren Glastonbury batean, non Tomek ikusi zuen Aurora besten eta esan zuen. Tipa, bueno, Aurora bada oso tipa celebrea zentzurik onenean eta bada tipa bat, ez dakit, harrituta uzten zaituena, bai bere performancearengatik, bere ahotsarengatik, bada pertsonalitate handia duen artista bat. Tom Rowland konkistatu zuen eta hasi ziren elkarrekin lana egiten. Esango nuke The Chemical Brothersen diskoren batean pare bat kantetan kolaboratzen duela Aurorak, ahotsa jarri zuen, baina iritsi zen momentu bat duen esan zuten. Nazkatuta gaude horrela, bata bestearen aldetik, horrela bi proiektu independiente bezala kolaboratzeaz, eta orain nahi dugu zerbait berria sortu egin zuten, izena jarri Tomora da Tom eta Ora Aurora. Hori da, taldelan bat egin behar zenean bezala, taldeari jartzen ziren izena. Bai. Lier eta Julen, pues, Lien. Edo Juer, ez? Bai, lako. Eskan merkea izena esango du. Bai, bueno, baina gehitzen da urte honetako kartel berezi honen asuntora, ez? Bigger Splashen izena bai hor dau single batena. Kasu honetan hau izen ofiziala da. Izen ofiziala da, baina nahiko berria da, eta zu komentatu zu moduen jende askok ez daki nor ikustera datorren agian, ez? Tomora horrekin. Badie artista, eskutuan dauzen artista moduko batzuk, ez? Izen horren atxien. Badaz, ere, esango dugu edo abisatuko dugu jendea, Tomora, Aurora eta Tom Rowland, The Chemical Brotherseko Tom Rowland dira, elkarrekin egongo dira holtza zapaltzen, disko berri hori aurkezten, 12 eta 10 izango direnean San Miguel agertokian edo bigarren agertokian goazen entzutera disko horretan topa dezakegun Somewhere Else bezalako kanta bat. Tomora.
elkarrekin, eta single bat atera zuten atzo elkarrekin, beraz, hemen dugu, Igotz Jose, 1111 taldeko Jose, Yeah. eta Beñat, kiriki fresko. Aupa, Zer moduz? ongi. Ondo zaudete? Bai, ospatzen, que hemos sacado el single. Hori da, etorri zaudete bebe karaizea ospatzeko hau. Bai, eta ez jotzera. Vale, hori berandago eutsiko Vale. diogu horri, baina egia egin duzuela, horra, xat kriptikoa den story bat, igo duzue, eta hori, bueno, ez dakit, esplikatu ez, baina guk horren inguruan ere bai Nietzat ez da dizuegu. kritikoa da. Oso argia, ez dugu. Claro. Baina ofizialki kriptikoa, ez? Horrela, zerbait, nola da, akusatio non... Depende. Hori da. Explicatio non petita, akusatio manifesta, esaten da, ez? Hori zure iritzia da. Bai. Claro. Izan daiteke. Bueno, ez dakit, atzo kaleratu zinuten singela, Te espero de vuelta, eta igual larrei goiz da hau galdetzeko, baina zein harrera eukin dago edo... Pregunto, que ayer publicasteis el último single en el Sí. que participáis los tres, y igual es demasiado temprano para preguntar esto, pero ¿cómo se ha recibido esta canción? Pues muy bien, lo estábamos hablando viniendo para aquí, la verdad, bastante bien, muy contentos. Bai, egia esan, karo, gure kasuan, igual hemen Sanferminak diela, tal, oza, ez gaude hain adi hortara, baina egia da jende hai dela abestia sako entzuten, oza, que gustora. Eta haiekin bakarrik lan egitea, bueno, Beñatekin beti plazerra da, eta oza, delako ohikoagoa, baina hauekin lan egitea niretzat personalki super guai izan da. Que nos la gozamos mucho con vosotros tocando. Eso, perdona, tío. Resumiendo eso. José, sois 1111, si no me equivoco se dice así, ¿no? Porque la gente tiene un poco de lío, no es 111. Un poco como sea, como salga. 1111, 1111... Es que si empiezas 111, no sabes cuándo parar, entras como en un bucle ahí. Y yo a mí no voy contando los unos, entonces puedo decir 5 Bueno, así. hay veces que se quedan en 3, 1, 1, 1, ¿no? Entonces, bueno, aunque lo digan, todo bien. Yo lo he tenido que apuntar, porque le comentaba antes a Julen, y a mí me va a salir 1-1-1-1. Bueno, como salga. Está muy guapo eso también, ¿eh? Eso Sí. es, exactamente. Es hasta donde la persona que lo pronuncie quiera, ¿no? Además, cuando justo venimos de tocar en Dinamarca y la peña era como 11-11, 1-1-1, entonces era como ya... ¡fua! Habéis estado en Roskilde. Si no es el mayor festi de Dinamarca, pues es el mayor festi de Dinamarca. ¿Qué tal? Ya, muy loco, diría que de los mejores bolos que hemos dado ever. Entonces, la verdad que muy Qué contentos, guay. el festival nos trataron increíble. Compartimos camerino con Yulín y con Blade Wow. y con Oclo y su bebé. ¿Y habéis estado con ellos? Bueno, intentamos pedirle una foto a Yulín, pero dijo que no. Ya. Bueno, estará cansado, le pillaríais Eso es. cansado. Le pega bastante decir que no, ¿eh? Exactamente. Le pega bastante decir Lo que raro no. hubiera sido que hubiera dicho que sí. Entonces, bueno, le aún dices, pues así, ya no la quiero yo. Ya el está. bolo fue increíble. No sé, estar tan lejos de casa y poder hacer un bolo así fue una oportunidad increíble. Y pues bueno, se vendrán más cosas para... Se vienen cosas. Pero que te iba a decir eso justo, José. Claro, sacasteis un EP, tenéis un tema de ese EP bastante pegado, pero es verdad que en Euskal Herria igual no se os conocía tanto y ahora de repente un poco de la nada, entre comillas, digo porque para la gente que no tenía contexto, de repente estáis con Kiliki, estáis con Jofe, con Eusko Princes, con Machín de Mirúa. No sé, ¿cómo habéis conocido a tanta gente de aquí, de Euskal Herria, y cómo habéis acabado aquí en medio de toda esta gente? Buah, pues yo diría que se remonta un poco al Observatorio 2023, que fue un poco cuando coincidimos con vosotros. Tocabais justo antes que nosotros, fue como el festival más tocho que habíamos hecho para entonces, diría que de los más tochos también, al margen del Roskilde y todas estas cosas un poco anecdóticas y locas. Pero, no sé, como que hicimos buenas migas, nos llevábamos muy bien, nos enseñamos música, nos respetábamos muchísimo mutuamente, nos molaba su música, ellos les molaba la nuestra y poco a poco se fue gestando una muy buena relación, nos presentamos unos a otros y pues a día de hoy pues eso, hemos producido cosas para Eusko Princes, Manjin, por ejemplo, estuvo también muy dentro del disco haciendo escuchas para, bueno, sin más decirle, oye, ¿esto qué te parece? Todo el disco. Y mi hombre pues dijo, perfecto, o estas cosas, ¿no? Pues ha ido dando como una relación muy guay, muy orgánica y pues eso, que también se ha culminado pues en el single que ha salido hoy. ¿Y qué diríais así que os llama la atención de los artistas de aquí, de Euskal Herria, en comparación con los de Madrid? ¿Ves diferencias así de Sí, base? totalmente. O sea, la última fecha que hicimos aquí en Euskal Herria fue en Donosti y sentimos no sé, una atención muy plena, muy completa durante todo el bolo. Fue como muy guay, os teloneamos a vosotros, fue increíble en el Dava y sin más, como que lo que más nos llamó la atención fue la atención plena. Entonces, como que creo que se nota mucho que desde muy pequeños hay una cultura muy de ver bolos, consumir los bolos, entender los bolos y hacer una escucha muy activa con lo que está ocurriendo en el escenario. Y eso, la verdad que lo notamos muy fuerte. Ajá.
Volviendo al nombre, que sé que es súper poco cool así preguntar sobre el nombre, pero bueno, una fallo. última, por favor. Volviendo al nombre, que yo sepa, me he estado documentando un poco y 1111 también es la hora espejo esta, ¿no? Las 11 y 11, que dicen que es como un momento, no sé si va por el rollo esotérico así como epifanía. Sé que sois, bueno, primero eso, creo que me contestes, luego te voy a preguntar otra cosa que me interesa bastante. Ajá. Ahí vas, con eso. Es rollo, sois Vale. místicos, esotéricos, Cero. no va por La ahí. realidad es que fue la primera fecha que hicimos juntos, tocando como en un escenario en el Café La Palma, fue un 11 del 11 y ahí se quedó. Entonces hay cero misticismo. También por otro lado, igual que el nombre pues suscita estas cosas de ¿cómo es? 1111, 111, pues también estas interpretaciones pues nos da pie a que son muy místicos, para nada. Pero está guay que también, no sé, se suscite esa duda, ¿no? Pues llamaré 11 de noviembre. a partir de ahora. Exactamente. Yo sé, lo sé porque os conozco, pero luego también hemos hablado de esto, que sois muy frikis de los perfumes. Sí, correcto. Lo Ojo, sabía, que la gente... Es que a ver, esto hay que hablarlo aquí. Hay que abrir el melón. Vale. Los perfumes que la gente cuando dice colonia os ofendéis, me refiero, porque no es lo mismo. Bueno. Fragancia, perfume, colonia... Claro, hay diferentes grados de pues, agua de baño, agua de perfume, Luego- extracto. Es que ayer estuve con Machín de Mirúa ayer Buah. y me ha dicho que le habéis metido de pleno a él. Sí, de hecho fuimos con Elías, con Machín, un día que pues, acabamos de rebote en una sesión con Cheni y con Nacho de Ultralágrima y estábamos justo al lado de una perfumería que hay en Madrid que se llama The Secret Marais, que pues es un pasatiempo que solemos tener, ¿no? Que ir a oler perfumes y tal. Yo qué sé. Y en Madrid, entre artistas, creo que es algo que se estila bastante, ¿no? Sí, Como la también afición. es una cosa que también pues, ha extendido y también está bien, no sé, como que mola Oler oler bien bien. está bien. Oler bien está de puta madre. Bueno, Eso jendea es. jakin dezan ez da bakarrik gustatzen zaizkiela perfumeak eta bada asko dakitela. Está diciendo que no es solo que os gusten los perfumes, sino que controláis. Y no sé si habéis metido a Beñat y a Igotz ahí también o todavía no. A mí a medias porque a veces Bea, mi novia, me pregunta, ¿no? Como, dile a estos a ver qué perfume usa Beyoncé, que seguro que lo saben. Angel y, Ser, y lo de saben. by Kilian. Se lo ¿Ves? sabe. Sí, Qué sí. fuerte. Tuvimos una conversación hace no mucho acerca de esto y a mí me interesa, me parece un mundo guay. Sí que es verdad que es caro y caro. Muy cuando- caro, sí. Es Cuando un me hobby dice caro. Bea, "Buah, pues me gusta mucho este perfume", y ves el precio y seguro que está muy bien, Sí. pero... Debe haber mucho mundo de falsificaciones también. Ahí lo dejo, no vamos a entrar aquí, pero bueno. Pero Mejor. sin más. Hay que dar todas las opciones. Bueno, Kiliki, bai, zuk eta lau zu marmitako trap bandarekin oin kolaborazio bat Bai. bai. Gaur atzo urten da, Uztaiaren 6an. Uztailaren Sanferminetako Sanferminetan. Eta bueno, ikusi dugu azken aldian be bai, kolaborazio pilo bat eitzen zabizela. Eta ez dakit zelan eitxozun guzti hori kuadratzeko, ez? Ez dut ongi kuadratzen, lehen bota dit maniera bronca por no cuadrarlo. Bai, merezita, Bueno, Ez que, trabajaremos en ello. zalantza eukin dugu lan, izango da, aber zein izango dan, Kilikin lerrogorria esateko ezetz, ez dauela kolaborauko talde batekin. Ez que zara Snoop Buah, Dogg. askorekin, Oraintxe bertan zara Snoop Dogg, osea, Euskal Herrian. Osea, kolaborazio gehien egin dituen artista. Kolaboratzen gatik, Bai, izanen da, bai, bai. Vale. Bueno, horregatik gutxinez, beste bazenatila ez dakit. Vale. Baina, bai, ez dakit, badago marra gorriren bat, esatu zula, ni hemen nahi sartuko. Asko. Baten bat, ari baldin bada planteatzen kolaborazio bat zurekin, pues pa que lo sepa, ez? A ver, nik uste ja hoiek ja ikusiko dutela, ez dagoela feeling ni asko, ez da, ez? Vale. Yo que sé. Habría muchas líneas rojas, bai. Aha. Baina, momentu zien de jatorra da. Vale. Dirudi. Momentuz ondo. Igotz, atzoan akurrarekin egon ginen, eta oso ondo, bai, hemen egon zen, hor goian, Hostia, Liarrek mejor. egin zuen elkarrizketa, Qué guay. eta bueno, ez dakina entzatan akurra, paralisiz permanentekoa, Araski a los pegamoidesekoan akurra, bueno, mito bat, eta hitz egin zuen oso ondo zure inguruan, bueno, zuen inguruan hitz egin zuen oso ondo. Bai, Chill Mafiaren inguruan ere bai, ez dakit, ze harreman duzu berarekin, edo nola ematen zarete? Pues oso ondo egia esan, osea, egia da nabaritzen dela generazio ezberdinekoak garela, baina hori kontutan izan da ere bai, rollo ez gaude hain urrun. Osea, eta Eta asko super ondo. apreciatzen du ere, Bai, Berria tipak, datorrena tipa. Bai, hori komenta sostan niri, bai, bueno, oin bere bandan 19 urteko gazte badeko Hoi da. jotzen bai, gainera, bai. eta badauela hor generazio berriekin oso gertu bera eta pila Bai. gustatzen zakola hemen egiten dan musika eta Euskal Herrian sortzen dan. Eta asko gustatzen zaio rollo kontzertu batera joate eta ikuste jende gaztea hola konektatuta, sabes? Ja, Pero kontzertu Madrien ikusi ditzaion asko hori, sabes? Bai. Como jende gaztea ikustea con esa cultura, yo que sé. ja. Super Sentituko duke jatorra da, ere, sabes? super jatorra da. Bai. Eta badu, pues, xarma hori, osea, niretzat bada pues, mito bat, eta karo, komentatzen dudanean aitarekin, alo,
me llevo un montón con Ana Curra, aita, y el pavo flipando. O sea, como... Karo, oroitzen naiz etorri zela nerekin batera, aita, bime batera, eta justo ni geratuan nintzen Ana Currakin, sin más, agurtzeko, eta santzian, ¿puedo ir contigo? Ja. Aunque sea Todo estar mono. ahí. Eta aurkeztu nion, eta horri biliziren izketan, osea, niretzat ore bat da Ana Curra ezagutu izana, eta paralisis permanenten legatua ere bai, rollo hor, super presente ukitza ere niretzat oso... Jofe, zuk diskoa ez dakit perez duzun, badakit prestatzen ari zarela, singelak ateratzen ari zara ere bai, zerbait konta daiteke honen inguruan? Agian ez, baina bueno, nik galdetu behar dizut. Bueno, el eterno agujero de gusano. Momentuz oso gustora nago, egin dudanarekin, ez dago egunean bukatuta, baina badago hor 99%, eta hostia, como mimo handia jarri diogu diskoari, Maginikin batea bereziki, berarekin ari naiz lantzen soinu guztia edo ia guztia, eta gogotsu, egia esan gogotsu. Osea, banago... Gure bai. Bai. Bai, gure bai. A ver si cumple las expectativas. Espero baietz. José, te estoy viendo a ti atender, o sea, me está flipando tu actitud, porque... Pillando oído. He pillado cositas, lo Claro, juro. eso te iba a decir, o sea, ¿estás entendiendo algo, no? Sí, bueno, estabas hablando de tu disco, tal, con Magin. Dios, wow. 90%. Hostia, muy bien, muy A ver, bien. José, Carabanchel, Muy bien. eres de Carabanchel, hay que Vámonos. tenerlo Eso en cuenta. Swag. Os iba a preguntar, habéis puesto un story diciendo que no vais a tocar hoy en ningún festi. Correcto. El story era en Lerma, en la mítica parada de Lerma. Entonces, bueno, a ver, claro, ya os hemos visto aquí, pero ahí estabais chivando que ibais a Bilbo, porque todo lo que pasa por Lerma va o a Madrid o a Bilbo, diría yo. Y estáis aquí. No vais a tocar ningún concierto. No vamos a tocar No. ningún concierto a las 19:45 debajo de las letras de BBK Live. Quien quiera comprobar que no va a haber ningún concierto, Que vaya ahí. Se que plantea vaya. ahí. Bye. vaya. Y si no, pues nunca lo sabrá si hubo o no concierto. Pero Eso bueno, es. no va a haber, así que... Y pero bueno. como no va a haber, nadie podrá cantar con 1111. Eso es, No hay. eso es. Bueno, pues nada, es que ricasco eta suerte en el no concierto. O sea, en el próximo, porque hoy no va a haber concierto. Hori da. Así que hoy nada, ¿dónde pasa? ¿Queréis pipear a algún artista? Pues no sé si estáis en artistas. ¿Vais a estar mirando algún camerino, algún bolo? ¿A quién os gustaría encontrar? Nik ikusi ditut, que Robbie Williamsek dituela, iruz Eso palau, es. tú, flipatu. Bai. Me he ido a mirar y... Nere Soma aita Valentina, era dator mañana, gaur. creo. Nere aita dator gaur Robbie Williams Bai, ikustera, eta espero berarekin joatea. Bueno, Claro, Eta ikustera. estén gaur que coincide Soma Valentina con Robbie Williams. ¿Sí? Bai, creo que sí. Ajá. ¿Ha sido hoy Soma Mantina? Soy con Robbie Williams. Para mí, Bastante loco. creo que tengo más chance de volver a ver a Robbie Williams que a Soma Valentina. Ordu Ja. berdinean da, bai, Oida, bai. Pues Hemeneko es bost ordu. que... Duro solape. ¿Nun da Soma Mantina? Lasai, Hostias, las hay. Qué Oso loco. ongi, Vale, pues... bai. José, ¿tú vas a ver algo hoy? Pues quería haber visto ayer a FK Twix, pero Estuvo guapo, tío. Sí, sí. Pero eso sí que no lo voy a ver y no lo he visto. Entonces, Estuvo guay. Te voy a decir un comentario muy de gente que da asco, pero faltaban graves. Solo te voy a decir eso. Estuvo guapo, pero faltaban graves. Vaya, vaya. Es broma, es broma. Estuvo Asco de muy bien. pavo. Estuvo muy bien. Es que ricasco Irukote, muchas gracias por venir. Eta, nada. Mila esker. Soy Agur. Betty, eta Agur, agur. 1111 Kiliki eta Jofe elkarrekin. Te espero de vuelta izeneko kanta honetan oraintxe bertan entzungo dugun. Atzo bertan edo gaur bertan hobeto esanda estreinatu den single honetan kontzerturik ez dute emango. 8 laurden gutxitan, estenatoki sekretuan BBK Live hori izan dute beraiek gutxienez. No me faltan las ganas de verte y de que bajes a la plaza, de tumbarnos al solito en la terraza, que con mirarte ya sabes lo que me pasa y que se me pasa. Y yo no paro de pensar en esa falda y en ese top con el que se te ve la espalda. Y yo pensando en cuando me pensabas, cuando la vida no pesaba. Si algún día nuestras manos se sueltan, yo te espero de vuelta. Yo te espero de vuelta. Tengo pena y una Biblia y una pipa en la guantera y un ángel que me cuida a mi vera, porque lloro contigo cada primavera, porque creo que estoy más posi si te quedas, porque me miras y yo sé que es verdad, aunque nada sea como tú quisieras, porque yo te quiero y sé que tú me quieres.
Si encuentras a alguien que te comprenda, yo daré la media vuelta. Pero si vienes, yo te espero de vuelta. Si me parto el brazo aguantando el tiempo que falte para que vuelvas. Y si me rajo el cuerpo trepando suelos y calles llenas de cristales. Y dime dónde estás tú. Nadie que te duela como yo. Dime dónde estás tú. Nadie que cometa el mismo error. Esan dute ez dutela kontzerturik emango, esan dute ez dela kontzertu sorpresarik emango. Baina, bueno, esan dute bate konprobatu nahi badu, gerturatzeko 8:00 gutxitan, agertoki sekretura badakizulako aurtengo webek araizpean, agertoki sekretu bat dagoela. Gu hemen ari gara zuzenan gure barrakoitik, oraintxe bertan Libre eta Biok, eta beste 3 pertsona azkago hemen, Marte Lasarte taldeko Borja Anton, Peio Armendariz eta Loren Ekane Bilalaitia. Gabon irukote, bueno, Gabon ez. Gabon gure bazu. Ohitura, Gabon esaten dut. Arratsalde, Gabon. Arratsalde, zer moduz jonda? Ondo, ondo. Entzun zaituztugu hemendik, Baina ari ginen esaten hau da, Marte Lasarte, hau da, ez dakitze kanta, ari egon gara sartamela jokatzen. Ke guai. Polita, irikitzen, baina ondo. Bai, arraro izen da ze estenatoki itzeleskoa da. Baina guapo onda. Baina eraiki egola txokotxo bat, laurok egoteko gertugo, eta guai egon da. Eta gero publiko aldetik ere, gerturatutakoak ere guai, gertu ere sentitu ditugu, eta oso polita izan. Sentsazio onak. Aizetu ebe eukidugu, eta eskertu da. Zara gutxi, ez? Hori zan barruen. Azken aldizen asko mogidu zarie kontzertuekin, Kolombian egon zineten, Madriden, Bartzelonan, inguruko beste lurralde batzutan bai egon zarie, eta bueno, gaur estenatoki erraldoi baten zuek esan duzuen moduen aurkitu zaie. Ibilbide laburra dekon talde bat zarie berez, Marte Lasarte, eta ziztu bizian doiena, ez? Bueno, ezakit ziztu bizian, baina gustora. Ziztu bizian dinot? Bai, batean gertatu direla gauza, baina egia da, gero ere, nondikan gatozen ere, taulakin ditugu denborakin, bakigu nola egin gauzak, ensaio guztiak jain ditugu horretik. Eta, gero ere, gauza batzuk erreztu dute, ez? Gentozen beste talde batzuetatik, eta, horrek ere errazten du. Baina, hala ere, egia da zorte izan degula, edo nork ez daka horrelako privilegioa iristeko lekuzatz batzutara, eta gu betetzen gara hoi, así que de lujo. Esan barruen, eskakitan, belako taldetatik zatozte, erritmo bizietan ibili diren eta batzuk gabiltzan taldeak. Hau egiterako garaian, bakit hori ez dela erabakitzen edo ez dela horrela aurretik planteatzen, baina hori errepikatu nahi zenuten traia hori hainbeste demanda sortzen duen proiektu bat sortu, ala pixkanaka sortzen ari da, ze egia gutxienez kanpotik ikusten dugula topera zabiltzatela. Egia batzutan barrutik hori beste modu batera bizi dela, baina ikusten dugu zuen izena toki guztietan eta pozgarria denean baita ere suposatzen dut nekagarria izan daitekela edo demanda badagoela, ez? Bueno, barrutik azken urte hau bai izan da pixkat mugituago hori, kanpora jungeralako, eta horrek beti nekatzen du pixkat gehiago. Eraberan nola esan ez Kolombiari edo estatutik ibiligean kontzertuta da hoiei, ez? Baina, zein zan galdera? Bai, ez, altura berean ez, igual... Bai, ez egu pentsatu hori. Egia da, ofizinatik azkenan bai izan zara planazan disko aterako dugu, eta joko dugu dena. Hori bai izan plana. A lo que surja. Marte Lasarte... Baina egia da, gogoa dakagula usteko pixka bat, kanpora juteko hori, hori lasaitu nahi dugu pixka bat. Marte Lasarte da talde bat, esaten da bena, danai, ez eskorik ez dau. Esan dira ez eskoak ere bai. Esan dira ez eskoak. Pentsa, imaginatu. Hombre, ya adin babe badeko,
Osea, ja, ikizidua porbete esaten. Baina plana izan zen hasian, bai, sia todo, eta hola izan. Claro, eta eskarmentua duzuen enean ikasten dara bai ze gauza ez diren egin behar. Claro, Suposatzen dut ibilbide horietan. Erori gera ere bai, eh? Bai. Baina, Marte Lasarte bezala baita ere, ala aurreko proiektuetan. Ez, Marte Lasarte bezala ere bai. Bueno, beti ikasten da. Bai, beti. Azken urtietan egonda Euskal gizartean eta, bueno, oroar gizartean egonda begirada kritiko bat makrojaialdietan oinarritutako kultura kontsumo eredu horren inguruan, ez? Ez dakit zuek eroso sentitzen zarien hor, imaginatzeot kontra esanak badauko zu esela, nun parte hartzen dozuen edo nun ez dakit pizkat zeintzuk dien baldintza perfektua zuendako olako toki baten jotzeko edo baiezko esateko edo. Bueno. Seguzu, echar piedras a nuestro propio tejado. Bueno, zuen era, ez, baina zeiaturen batera bota behar baldin baituzu, eh? Galdera mardula. Nik uste du gainera bakoitzak ere bere bere etika eta kontra esan pertsonalak ere baitula, baina, bueno, nik ere ikusten dut zentzu batean, zaila dela edo borroka egitea horrelako, ze gauza batzuekin ados ez gaude, eta gainera sinatu egin genuen, ez? Adibidez, nola banatzen diren diru laguntzak eta bar horretan, eta pixka bat hau ere logika horren barruan dago, eta bueno, esan nahi ez? Azken finean, igotzen geanean horrelako lekutara da, ez gustoraen egingo genukeen gauza delako, baizik eta honek ere ematen digulako bizibilitate bat, gure musikare iritsiko delako pixka bat aruntzago, eta gure mezu ere bai. Eta logika horretan, bueno, ikusten dugu, ez? Eta hau, debate oso zarra da. Demeretzigarren mendetikan, ez? Debatitzen da, ea parlamentura bai, ala ez. Eta mundu guztia pasatzen da hortik. Eta esan nahi, bai, horregatik, ez? Eta gainera askotan, erabateko koherentzia hori eskatzen zaie artistei bakarrik, esan nahi dut. Askotan gero kontsumitzaile edo gizabanako bezala, ez dugu ez gure gainean horrelako lupa lodia, eta besteen gainean artista ez direnean edo pertsona fisiko direnean ere ez, orduan hor badago pixkat neurtzeko modu arraro bat. Eske, bebai, nik batzutan petzetan dut, zuk esan dozun apelloa, kauen holako lekutatik pasa behar dugu bebai, talde moduen bizibilitate moten dotzurako eta auta bestia. Gukola ikusita. Bestalde batetik bebai, bardine pastainako igual sare sozialekaz, igual ez tozu gure bertan sartu, baina gaur egun holan funtzionaten deu eta espazio zur barruen, eske emoten deu esara existitzen. Guapoena izango zan, nitzako, honek eusek ez existitzea, osea, makrojaialdek ez existitzea, sare sozialak ez existitzea, osea, hori ez izatea beharrezkoa talde batentzako existitzeko. Bere bidea egin izeteko. Claro. Ez izatea herramienta fundamentalak, zuk aipatu duzu zen horrek, ez makrojaialdiak. Eta pixka bat gehitzeko ere, da, ez egite hauko, betik egiten diren eta espazio autogestionatutik egiten diren proiektu horietara, hoiei ez egite hauko eta bakarrik ez jutea, fama emango izan horri edo makro egitura eta filosofiara bakarrik. Bai. Bueno, galdetu nahi zuen ere bai, kide aldaketa pila bat izaten dituzue oro. Argia, Peio eta Borja beti dela hor, baina batzutan Lore ordez ikusi dugu Suako Janire, lehengoan Dana ikusi nuen, ala... Zarete super versatiak hor, eta zentzu musikalean bada zerbait horrela, nahiko ikusgarria. Gaur behal ez da hau. Eta eskerra gonda beran partez. Egital ez zegoela. Bana hierra jarri gu, eskerra jarri gu. Kandian da bale soinetez. Esan edut, horrek erakusten duzuen aldetik sekulako eskarmentua eta gaitasuna, baina suposatzen dut kuadratzeko ez dela gauza ideala. Edo akaso bai, esaten zuen divertigarria delako. Apur bat zaila da. Aunque nahiko ondo darogu, Bai, egia esan, azkenean Lore eta Alexek beste proiektuekin kontzertu asko dituzte ere bai, hori hasieratik genekin, horiekin karta horiekin jolasten dugu, baina orain arte egia esan zorta hondienki dugula ordezkoekin, zen oso horreixa jarri digute, kontzertuak aurrera jundira, eta hori, bajoan normalan Janire egoten da, baina beste Donor etorri denean ere bai ondo egin du, baterian Álvaro egon da normalean, baina beste bat egon denean ere bai oso ondo egin du, orduan egia da zorta auki degula ere bai zen zortan, zaila da kuadratzea, baina gero errex jarri digute. Bai, eske musikari asko da Euskal Herrian eta ganera oso jatorrak danak. Bai, hori egia da. Lehenengo diskuak kaleratu zinuen, gero etala zinuen single bat errepide, eta gero azkena kristalesko eguna, horrek entzun doguz, eta zein da Marte Lasarten urrengo pausua? Bueno,
orain diskoa prestatzen ari geha, amaitzen edo azken boziatu azken zertzeladak ematen, baina grabatzeko laizter, ustaila amaieran grabatuko dugu. Eta ideia da, baina urte amaierarako zer ateatzea, aurrerapen batekin aurretik, eta hori da dena. Osea, oraindik ez dakigu ondo nola, baina hori da plana. Bigarren album bat etorriko da hemendikan gutxira, eta jazta. Ez dakigu noiz exactamente, baina bai. Bada zerbait, hori jakitea, bada zerbait, gaur egun badau tendentzia hori gauzak pildoratxoak eta datzeko, abestiak solte, edo EP bat, bi abestikin. Baina gu zartxoagoak, jarrun itxibarritugu etapak. Aterako dute disko bat, baina ez dakigu noiz, baina disko bat hori da, eta hori da garrantzitsuena. Itxaroten ere bai jakin behar dugu. Lore, zu belakon zabiltzere bai, egia da, BBK Lifen 3 aldiz jo duzuela okeraz banago, zarete? Oin lau. Lau, karo. Bartela sartea. Bale, belako zela esaten nun, baina bai. Nik. Zuk, agian gehien joduen euskal musikaria zara. Eske zea maiz dator gero, eta beraiek zuekin batera empatatuak daude gehien jodueten euskal taldeak direlako. Nigaz empatata dau nire nebea. Bale, baina belako eta lukiekaz. Baina talde moduen, ez dakit nor. Zuek eta zea maiz, nik daki dela. Bai, gure estadistikei begira, bai. Ostras, fight. Gogoratzen dut gainera, 2016an izan zen usteet, telebista batzuekin atera zinetela, nahiko epikoa izan zen hori. Hori guapo gonzan, bai. 14an ego zineten ere bai. Nik usteet, 3 ikusi dituala, begira, esango izut gehiago. Belakorekin diskoa iragarri duzue, disko horrekin bira potolo bat ere bai, eta bira atzeratu duzu orain, azken argitalpenan esan zenuten bezala. Garrantzitsua da, suposatzen dut, baita ere, espazio hori hartzean norberarentzat, ez? Zakitunako irabakia izan den zuentzat, ze hainbeste fetxekin, dena hori mugitzea, ze puntutan zaitu orain bertan. Beitu, zelan esan derien oin Pillok eta Borjak disko bat datorrela martela zer dena, baina ez dakigula, no? Ez que akauen data jartzea bai, batzutan kagada bat, oza ez kagada bat, inot norberantzako, ze presiño bateko zu, eta atara gendun gira osoa bat, disko barrie atara, oza, no eskaleratuko zan, esan gendun data hori, gehi gira guztie, eta oin atzeratu behar izan dugu dana. Ez dozkulako kuadre bondo, zera estudioko datak eta gure hau dugu dana denporiaz ganera ni, ja esan alda, ez que ordun hau eta orduen atzeratu behar izan dugu. Zorionak. Bai, ondino gitxi, baina, Auduntxo. Ja, herrien mundu guztitaki, así que venga. Bazen bombazo gota iguztun hemen. Bai, eta orduen, klaro, planak aldatu behar dire batzutan. Baina ez da izen aurdun nabolako, gure dugulako denporia gazin ondo indana, eta ez zatike oin grabeu ez da izer gero beste bat diskoan ondo horretan sartu, horretan zentrau, eta gero apurke danain belakon bebai behar izango dute ordezkoren bat, baleko bat, ez dut esango oin, non horbadoa kontzertu batera, pa que lo goce. Kontzertu danak ezin izango dut, ezin, baina, adibidez, Janire zua dana eta estan cogidas, ja. Martela sartea aztean. Claro. Oin beharko dut ez gehiago, eta, Jakin mina daukat, galdu behar izun, bakizu aurdun jo daiteken edo ze puntutatik aurrera, bat ez ere ze gaina zu, xukora zera, aurdun, ez baina, sani dut, oso erantzun honak egia san. Sani dut, batez ere aurdunaldiaren azken fase horietan, basua jotzen duzuzuk. Ez dakit, vibrazio horiek, subgarrabeak eta umea pixat erotzen dutena, ez dakit, Ez que baki zer, egonaz, horreaz apurbet zoro, segonaz arduratuteia, karo, imiten bazu Googleen, karo, Google da txarna. Esaten dutzu, más de 80 decibelios, esto ya haces más de 80 decibelios. Hori irratirako oso ondo dago. Bai, parkatu. Zubumetro batekin horrela, dana nintzen, ez? Eta, karo, esaten dutzu, exponerse a más de 80 decibelios muy prolongadamente, no sé qué, txarra dela, pero pa cualquier persona, no? Zure belarrentzako. Eta antzak grabeak, trabesatan dire dana errezaue aguduak baino. Baina, ginekologa bateri galdetu notzon, gero beste bateri lagun bet matrona da, beste mediku batzuri galdetu dutzu, sekuren euen, zebakotzak oso bat esan aldotzu. Eta esan doztie, super protegidute dauela, bestute horre barruen, eta ez tegoela entzuten ezer. Osea, eso de que háblale... Listo. Bestela mandolina joa azkenengo ailetutan eta listo. Tipiko aiteri eta esaten zie, einber bat triperi, solan gero zure abotza esetuko deu guzurre da. Ez tegoela entzuten esebez. Amana bai barruko vibrazio gaitik, eta listo. Orduenen hau superposik, jo aldo tranquilo. Basu linea jakingo ditu agian, umeak jaiotzerakoan, ez? Igual bai. Horra musika horra tatu ere. Nik uste dut arazo bakarra dela, ordunaldien amaieran ja tripeldeko zula terrible eta
bajueko gatzeko Claro. ja gatzi diko. Claro, albo batean jarri beharko zu horrelako. Ba, ja banabila apurbet albos, Bai, Baina, jente ondino ez da enterako. Bueno, kuriositatea, jakrimina pizten zaiturekin. Aizu, ez egingo duzu orain, kontzertu bat ikusi nahi duzue, kamerinoa Bai. norbait ikusi nahi duzu ere bai, ze badu fantasia puntu bat horrek, agian ez, fantasia baina. Robbie Williams de repente kamerinotik ikustea. Ikusi duzue? Ez, Esan dute bost kamerino azkala, ekilikik esan dugu edo, 3 kamerino Bai, azkala. guztia bateko. Pila bat, bai. Ja, bueno, ez duzu inor ikusi oraindik. Ez. Ez, momentuz. Bueno, Perfil la ikusi modakoa nahi zeuden dut. lehenago, Bai, bai, gu baino ezagutzen lehenago dugu probatzen, zuen baina bestela ez. La moda oso ondo, maite ditugu oso jatorri dira, baina ez da Robbie Williams. Ez, bakarrik horiek zaudela. Bueno, eta asmoarik duzue kontzertu bat edo ikusteko? Bai, Zer egin beharko da? egon gara ditzuten, ez dut ez ezagutzen, esko justo pilo bat. Westside, Cowboys, bai, bai, itxura uste zeukaten. ja badabizela joten. Bai. Ez dugu ezagutzen, baina ikustearen apurbe gero Alabama 6 ikusi gure dut. Eta, bueno, Robbie Williams. Pasten dena da, ia guantetan dugun, eta... Ja, hori da. Westside Cowboy da 7 eta 20an. Ah, pentsatu 6 eta 20, super ondo. Ba, gira, hemendik atera eta... Demola zabizu. Vale, ederto bat. Hemen deko gudana txuleta osua, ordute danekin, eta... Eta zuek aldo zuek ikusi zeu zer, edamen egongo zari. 8 aurrera izan marko. Ah, vale. Baina, bueno, hemen ari garantzuten basu bat edo zerbait atzetik, baina hemen sartzen da, gustatzen zaigu zuzeneko seinale hori sartzea, baina, bueno, utzeko zaitu zegoen Marte Lasarte, eskerrik asko nire goteagatik. Esarka handi bat eta disfrutatu. Marte Lasarte esan bezala agertokia zabaltzen egon dira, beosterditan jo dute gaurko jardunaldia zabaldu dute beraien kontzertuarekin, hemen egon dira gurekin eta beraien single bat entzutera goaz, grabitaterik gabe izena duenek. Marte Lasarte. Ilusioa mina bueltaka airean, gravitaterik gabe. Modan ez gaude, dena urtzen, liluran erabea, botaka juntzen. Beti arriskatzen, supila pizten, potxoaren ahoan, hemendik egin zeben. Ilusioa mina bueltaka airean, gravitaterik gabe. Talentu zaude
Marte Lasarte eta grabitaterik gabe entzuten ari gara orain bertan BBK Lifeko bigarren jardunaldia ireki duen talde donostiarra entzun dugu orain. Hemen egon dira Lore, Peio eta Borja, Lorek esklusioa bat bota digu. Bai. Aurdun dagoela esan du, haze bombazoa. Bai. Eta oso gatorrak eta utzi ditugu orain West Side Cowboys entzutera joan direlako. Eta hori aprobetxatuta guazen gomendio batzuk egitera. Atzo gomendio batzuk egin genitun, Lierrek 3 eta nik beste 3. Eta gaurko taldeak gomendatu behar ditugu, gaurko musikariak edo gaurko, hobeto esan da, kontzertuak gomendatu behar ditugu. Ni hasiko naiz, aipatu dugun zerbaitekin. Hortaz, ez gera gehiagi luzatuko, baina ni gomendatuko dizuet Tomora ikusteko. Tomoraren, proiektu berria, The Chemical Brotherseko eta Tom Rowlandek eta Aurorak osatzen dutelako, eta izango delako, dantzagarria izango delako, super mistikoa eta eklektikoa, eta gainera Aurora egongo delako bere performancearen pik altuenean. Beraz ez galdu Tomoraren kontzertua izango dela 12 eta 10 San Miguel agertokian. Gauerdia pasa eta gutxira Tomoraren kontzertua entzuna izango duzue. Hori nire aldetik lehen gomendio bezala, Lier, zuk zer diozu? Nire aldetik Alabama Shakes. Alabama Shakes esan dezakegu kartelburuetako bat direla, klasiko bat ere bai, ez? Bai, eta, gomendagarria 100%, ze gainera, estenatoki gainean sekulako banda eramaten dabe, koro, ahots, kantidade batekin super politxa, gospelera hurbiltzen dienak, isa. Bueno, eta Brittany Howard. Bai, bera ikono moduen, hori azteko, niri gogora nozta pizkat Sister Rosetta Tarperi be bai, gainera gitarra berdintxua deko, SG batekin joten da, hau da friki dago, Bueno, SG bat zeinek ez ezagutzen, Angus Youngen gitarra. Hori da, hola nerreza behitzen dira gauzak. Adartxoak dituen gitarra. Hori da, beste kolore baten, baina bai, eta bai, da sekulako kontzertu bat, ikusteko, gozatzeko, eta hauek estenatoki nagusian, guk saioa amaitu, eta segidan, sortzietan. Afaldu gabe joango zara. Nik hartuko trago bat, hori esan alba, trago bat hartuko, eta ara jongo naz. Trago bat hartu ondoren, Lierrek Alabama Shakes ikustea gomendatzen dizue, nik beste hau gomendatuko dizuet. Mietze Konte da bera, Mitze Konte idazten da, edo Mietze Konte idazten da bere izena, baina Mitze Konte esaten da Austriako DJ eta elektronika artista honen musika entzuten ari gera, 2000 kanta entzuten ari gera oraintxe bertan atzetik, Mitze Kontek esan nahi du Katutxo Kondea. Bada nahiko kiuta, nahiko salatua izena, eta bere iruditeria ere, bai, horrela, katu baten marrazkiarekin mugitzen da. Imaginatzeko zu hori zure buruan. Gero badula bere puntu iluna ere, bai, eta artista honek, kolaboratzen du batez ere One Tablespoon artistarekin, gero beste emat artista handiekin ere kolaboratu du, eta batez ere klub munduan mugitzen da, hiperpopa, jausa, elektronika, gauza dantzagarriekin, festarekin ere bai, eta gaur Gorria festan egongo da, ordu biterdietan Karpan, Johnny Walker Karpan egongo da, Gorria festaren barruan, Mitze Konte gainera oso divertigarria da bera pintxatzen, oso aske bezala ibiltzen delako, oso erlasatua, bideotei bat egiten du bere bigotekidearekin, hor zuzenean, nahiko divertigarria, hori nire bigarren gomendioa. Eta ni banoa beste batekin, gure, ontxe, hemendi pasabien lagunak, ara jungo dienak, West Side Cowboy. West Side Cowboys dira beraiek, Marte Lasartekok esan dute ikustera joango direla, eta zuere bai, Lier, orduan. Bai, talde hau gainera, nahiko berria da, eta erresuma batutik dator, eta ez da bie countrya egiten, izenak emon aldau horretara erungo dozkula, baina ez egiten da bie indie rock rollo baten doiez, eta bada nahasketa bat ez, Teenage Fan Club, Gizi, eta holako nahasketa bat moduan, jende gaztia da, soinu ingles batekin, eta estenan sartu die buruz, ez? Hartu da bie eta 2023an martxan jarri taldia, eta buruz.
buruz, gainera oso rollo ona duten esango dut, eta argazkitan eta sekulako luka duen taldea da, Westside Cowboy, Johnny Walker agertokian, 7:20 direnean egongo dira beraiek, eta egingo dut azken gomendio bat, baina kasu honetan gomendio hau ez da gomendio bat, ze ja kontzertua ematen ari dira, beraz, gerturatu albaldin bazarete, 6:10 hasi delako agertoki nagusian Marcos edo Depresión Sonora, Madrilgo artista hau, horrelakoekin, me va la vida en esto bestelakoekin. El paso, hay que liberar tanto odio en tan poco espacio. Me va la vida en esto, no tengo nada más. Oh Dios, cuántos pecados con tan solo esta edad. Me va la vida en esto y me va a matar. No sé qué me espera y si esto es real. Pinto en las paredes todos mis nombres. Vendo mi suerte y le rezo a mi padre. No te preocupes si el pulso se pierde. Todos los presos queremos ser libres. Me va la vida en esto, no tengo nada más. Oh Dios, cuántos pecados con tan solo esta edad. Me va la vida en esto y me va a matar. No sé qué me espera y si esto es real. Me va la vida en esto, no tengo nada más. Oh Dios, cuántos pecados con tan solo esta edad. Me va la vida en esto y me va a matar. Empiezo a pensar que luz al final. Arratsaldeko 7:00 dira. Gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Aurtengoan ere Hobetamendin izango da Gaztea. Jaialdiak irauten dituen 3 egunetan. Saioak irratian eta sareetan. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Uztaiak 10 gaur hemen gabiltza ostiral honetan Bilbao BBK Live jaialdiaren 20. edizio honetan, 20. edizio puska honetan, saio bat egiten gara zuzenean, 6 hasi eta 8 bitartean, Lider Arrañaga eta Julen Idigora hemen, eta ez gaude bakarrik bigarren ordua zabaltzeko, dagoeneko mai gainean ez maiaren aldamenean eserita dugulako, Bilboko artista, Madrilen bizi den Bilboko artista, bere izena Jon Rodrigo da, baina Suabe bezala ezagutzen dugu. Suabe, ¿qué tal? Arratsaldeon. Opa, muy bien, muchas gracias por tenerme. Bueno, ya has tocado aquí. He tocado, vengo recién tocado. ¿Qué tal? Tienes muy buena cara, no tienes cara como de recién tocado. Sí, creo que los últimos 15 minutos del camerino ya he expulsado como toda la emoción y ahora estoy otra vez en tierra, entre nosotros. Bueno, hoy además jugabas en casa, ¿no? Sí, y no en un sitio cualquiera. Total, hoy ha sido pues, como encumbrar un poco, ¿no? Son muchos años viendo a BBK Live y de espectador y pues de repente estar ahí cantando delante de amigos, familia, conocidos, pues es muy especial. ¿Y qué tal ha ido el show? Muy bien, se me ha pasado volando, ha sido como abrir y cerrar de ojos, pero lo he disfrutado muchísimo, la banda también y ha sido muy especial. Oye, te quería preguntar, Jon, ¿has tenido problemas técnicos? Porque en los principios de Festi suelen ser un poco perros en ese aspecto y la gente luego lo niega. Ayer vino Gar, el artista que abrió el festival, y nos dijo que no había tenido problemas técnicos, pero entre risas un poco, fue muy humilde él y muy como, bueno, no creo que sea cuestión de humildad, pero te quería preguntar, ¿ha ido todo bien técnicamente o te has visto un poco en un apuro? Ha ido todo bien, la prueba siempre cuesta un poco, pero hemos arrancado un poco tarde, pero bien, y no, en el bolo ha ido todo fenomenal. Y tú ahora vives en Madrid, ¿no? Vivo en Madrid, sí, desde hace 5 años. ¿Y sueles subir mucho a Bilbo? Sí. A Bilbo vengo, pues intento venir una vez al mes y medio, seguro, para ver a familia, amigos, etc. ¿Para dar conciertos también? O... Sí, bueno, si justo da la casualidad de que hay algún concierto en Bilbo también, con más razón, pero sí, intento venir a menudo. O sea, me refiero, no es que pises Bilbo solo para cosas así de épicas. No, yo vengo mucho, o sea, para ver a mi mamá, para estar con mi familia, amigos, etcétera, y intento venir como en cuanto puedo, vamos. Subir y bajar, coger el alza parar el Lerma. Yo tengo una duda, ¿qué dices? ¿Subir a Madrid o bajar a Madrid? Yo digo bajar a Madrid. Porque yo también, porque en el mapa está como más abajo, pero en sí está más alto luego. O sea, tiene una latitud, se dice, no, latitud no, pero está en una altitud mayor con respecto al mar. Yo con el mapa como tú. Bajar a Madrid, perfecto. Subes mucho a Bilbo Orduan, te quería preguntar si echas algo de menos. No me digas el pincho de tortilla, porfa. No. Pero hay algo así que eches de menos que digas, joder. Te puedo decir otro topicazo que es familia, etcétera, y luego ahora, por ejemplo, momento verano, las últimas 3 semanas en Madrid, el tema calor y todo ha sido horrible, el tema peña en la calle. O
sea, echo de menos un poco la tranquilidad, que es un poco lo que me hizo también irme hace 5 años de Bilbao, ¿no? Como el exceso de tranquilidad. Y ahora es como que lo vuelvo a buscar. O sea, me ha venido el meme este del niño en la piscina, lo de la tranquilidad, Exacto, lo más se valora. eso de es, repente. eso es. Bueno, Bilbo sueles estar mucho, Madrid también. No sé, eres más profeta en Bilbo. Justo hemos hablado de que Robbie Williams es bastante profeta en su tierra, que muchas veces no pasa eso. ¿Tú notas que tienes como un núcleo más duro de gente que te escucha en Madrid o en Bilbo? A ver, yo creo que hay más gente que me escucha en Madrid, pero los últimos años he dado, o sea, donde más conciertos he dado en mi vida ha sido en Bilbo, que ya habrán sido, yo sé, 8, 9 o 10 incluso. Entonces, siento como que a nivel escuchas, que se puede mirar tal cual, pues eso sí que está más centralizado en Madrid y Barcelona. También es porque hay más gente, yo creo, el tema ese. Pero bueno, cuando estamos en Bilbao sí que también suele venir gente y todo bien, vamos. Y bueno, ahora mismo, ¿en qué punto está el proyecto Suave? Suele ser mucho de sacar EPs sueltos, singles, currar con diferentes productores. Sí, ahora mismo pues ya estaba un poco quemado del tema de EPs, ya era como el de los EPs, y el siguiente paso es ya un EP grande que va a ser un disco, el primer disco, que va a salir después de verano y nada, pues ya, o sea, terminándolo para entregarlo y nada, disfrutándolo mucho, que ha sido un proceso de 2 años, pero lo hemos disfrutado un montón. Y hoy se ha podido ver, escuchar algo nuevo de ese nuevo trabajo. Sí, de hecho hoy el show estaba enfocado a eso, o sea, te diría que el 70% de los temas son del disco y luego hemos hecho como 4 o 5 de los que ya estaban fuera. Vale. Sueles currar con productores diferentes, sueles colaborar sobre todo con productores, pero en 2025, si no me equivoco, sacaste Harakiri con Recycle J y con Julieta. ¿Qué tal fue esa experiencia? ¿Estuviste con ellos? ¿Qué tal son? ¿Qué destacarías de ellos como artistas? Increíble. O sea, con Julieta no estuve, con Jorge sí, con Jorge... o sea, Jorge es un cacho de pan que flipas. De hecho, de primeras cuando surgió la oportunidad era como... Igual eran universos como un poco que no tenían mucho que ver, pero es que Jorge es un amor, el tío es buenísimo además y el tiempo que pasamos en el estudio es como súper divertido, muy dinámico, muy abierto y fue una oportunidad de la hostia, la verdad, que alguien como él que me diera la oportunidad de cantar en su disco y luego hacer la actuación ahí en el Withing, pues fue la polla. Claro, Recycle J es un tío, bueno, Jorge en este caso es un tío que, bueno, hace una música concreta, te puede gustar o no, pero es verdad que a todo el mundo le cae bien. Me ha pasado con gente que me decía, no me gusta nada ese tío, no sé qué, que luego ha ido a un bolo suyo, ha coincidido con él personalmente y que le ha acabado gustando su música de lo majo que es. O sea, ya ni siquiera era, o sea, a mí me mola lo que hace Jorge, igual no estaba como muy cerca de lo que hacía yo con mi proyecto, pero es verdad que él tiene carisma, o como se dice ahora, como ese aura, ¿no? de majete, de divertido y tal, y es como se pasa súper rápido el tiempo con él. Luego tenemos también el apartado de los visuales, ¿no? Y lo extramusical en el universo de Suave, digamos. Tú trabajas mucho con artistas de ese ámbito. No sé si Suave no sería Suave sin esta gente. No, o sea, es que todo viene... De hecho, el proyecto empieza porque con mis colegas de la uni, bueno, ¿no? Fracasamos un poco porque queríamos hacer cine, ¿sabes? Y como no veíamos las posibilidades, pues empezamos a hacer música. Entonces yo desde el principio tenía claro que la imagen iba a estar como al mismo nivel que la música y siempre intentamos que cuando sacamos alguna pieza visual, como currarlo un montón, rodearnos de gente que controla mucho, y ahora para el disco así va a ser también para los videoclips. Bueno, te quería preguntar, galdetu nahi diogu zua berri ere bai, hemen berak jodu kontzertua dagoeneko BBK Liveen, te quería preguntar, Jon, si has visto algo, si quieres ver algo, si has estado en camerinos, entre artistas, si le has pipado el camerino a alguien, si te quieres sacar alguna foto con alguien, porque a ver, no nos vamos a hacer los duros porque normalmente eso suele hacer ilusión, ¿no? Ver a un artista que te gusta como de cerca, que además muchas veces dicen a la gente que es como decepcionante porque que es como gente bajita, un poco joven, así, ¿no? Que tampoco es igual, no tienen el aura que parece que tienen siempre. No, o sea, he estado poco porque tenía la prueba muy tarde, entonces hemos comido muy rápido, 15 minutos, entonces apenas estaba ahí. Pero bueno, ayer ya estuve en el festi, me moló mucho el bolo de FK Twix y bueno, de las cosas que vienen también tengo muchas ganas de ver de La Fuente, que es como una movida como ya casi como mística de ver con mis amigos 10 años más tarde, ¿no? De lo que escuchábamos hace mucho. Y ilusión, no sé, o sea, nunca le pediría una foto, pero me apetece ver como a Bibi Trix también, igual, como a ver qué onda. Qué guay. ¿Y luego el plan cuál es? ¿Quedarte unos días por aquí? El plan es quedarme unos días por aquí, sí, aprovechar, estar luego yo con amigos, familia, tal cual, y luego ya afrontar el verano. Y de cara a los siguientes meses, ¿tienes más conciertos programados o en verano te vas a dar un descanso? No, este verano tranquilo porque el foco estaba en terminar el disco y sí que es como eso, tenemos como la idea ya de cara al verano que viene intentar hacer como más festivales, hacer en salas, presentar también el disco, entonces ya va a ser como más tema del año que viene. Te iba a preguntar, Jon, una última pregunta. ¿Has tocado Auto Boicot?
he tocado tu boicot. Bien, gracias. Es un tema que nos gusta mucho y lo vamos a poner para despedirte. Muchas gracias, eskerrik asko, y muchas gracias, chicos, disfruta del festival. Jon Rodrigo da bere izena Suabe bezala ezagutzen dugu, Bilboko artista o Madrilen bizi da, baina hortik ateratzen ditu horrelako hitzarrak gaur BBK Liveko bigarren jardunaldian izan dugu, eta hau jodu zuzenean autoboikot, Suabe. Ese rayo de luz me ha pegado en el costado. ¿Qué hora es? ¿Dónde estáis? ¿Qué ha pasado? Me ha dejado como 100 en el club. No estás tú, 2 por 10, Caribou se ha acabado. ¿Y ahora qué? Dime a casa de quién. No me quiero volver, aún soy joven, ¿lo ves? A mí el tiempo no me puede coger. Mírame, vámonos, que ha sobrado, sígueme. ¿Sabe Dios qué ha pasado? Dime qué has hecho con mis últimos años. No eres joven, no eres nadie. Otra semana que no estás en la radio. Siempre dijeron que ibas a llegar lejos. Y ahora en tu caso ya no quedan espejos. Ya no te soportas, nunca lo has hecho. Y ahora estás triste porque te has hecho viejo. Al curro, del curro al aeropuerto. Hay brillo en tus ojos, pero estás muerto por dentro. Ahora cuentas tus mierdas a tipos que no conoces. En las barras de bares o en algún club por el centro. Te has convertido en todo lo que te asustaba. Y no has dejado nada para que se te recuerde. ¿Cómo explicarle a tu yo de hace unos años que te rendiste sin poner de tu parte? ¿Sabe Dios qué ha pasado? Dime qué has hecho con mis últimos años. No eres joven, no eres nadie. Otra semana que no estás en la radio. Siempre dijeron que ibas a llegar lejos. Y ahora en tu caso ya no quedan espejos. Ya no te soportas, nunca lo has hecho. Y ahora estás triste porque te has hecho viejo. Ese Suabe da bere izena, Jon Rodrigo artista bilbotarra entzuten ari gara. Gaur BBK Liveko jardunaldi honetan jada kontzertua jodu, gurekin egonda ere bai. Barrakoitik ari gara hemen zuzenean, Julen Idigorazatea Lier Larrañaga gara, hemen streaming bidez jarrai dezakezu irudi eta guzti, irrati bidez ere bai, orain streaming bidez ari baldin mazara jarraitzen ikusiko duzu zein dugun aldamenean. Zer maizeko Aiora Renteria, zer moduz Aiora? Opa, ondo, ondo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, BBK Liven gehien lehen Lorenekanerekin egon gara eta esan diogu belakota zea maiz zaretela BBK Liveko edizio guztietan 20 urte hauetan gehien joduten euskal taldeak. Bueno, 3 aldiz jo dugu, ez dakit hori bada topea, bai. Bai, hirutan egon gara, bai. Baina zuen kasuan ekarri zaituztegu ez bakarrik horregatik, baizik eta urtero etortzen zaretelako edo ia urtero. Bai, uste dut urteren baten falta izan garela kontzertuengatik, baina normalean bai, azkenean Bilbon dagoen zerbait da, gu musikaria gara eta olakoak ikusi behar ditu. Uste dut dela, hori beti izan dugu berdina. Olako bekean badau, no seke dela herramienta eta enpresa guztia joaten dira ara hori ikustera, ba guk uste dugu etorri behar garela ere, azkenean musika munduan zer dagoan ikustera. Kongreso bat da beraz, ez? Bai, barrolako zerbait, azkenean badituzu, internazional munduan dauzen taldeak ikusteko aukera, emeko taldeak, bueno, emeko asko, ez? Tampoco vamos a esto. Baina talde ezberdinak ikusteko aukera, eta bueno, ba hori da era ezberdin bat ere ikusteko, ez? Ba, festival ezberdinetan ibiltzen gara munduan zehar, ba etxe ondoan bat izan da, ba gu bagatoz, bai. Eta lehenengo aldia, barkatu Jun, lehenengo aldia zein izen zen, badauko zu buruen edo hasieratik etorri zara? Bai, uste du lehenengokoan egon ginela, esala deitzen BBK Live ere, ez? Bilbao Live zen. Bilbao Live zen, bai. Eta Guns N' Roses ikusi zenuten orduan, ez? Hori 2006an izan zen. Bai, eta jo ikusitu gauza oso interesgarriak.
pues, Metallica egon zan bere garaian ere bai, eta bueno... Metallica eta urte berean, okertzen nago, Red Hot Chili Peppers? Red Hot bai. Bai, Iron Maidenekin urte hori zen kartelburuak Metallica, Iron Maiden eta Red Hot Chili Peppers. Claro, esaten da kartelburuak lehen handiagoak zirela eta batez ere roka esango dut, bakigu roka gaur egun ez dela ezer, baina kutsu rockeroago bat edo gitarreroago bat bazuela jaialdiak. Bueno, suposatzen dut garaiarekin gehiago joaten zen zerbait izango zela. Nabaritu duzu hori? Jode nabaritu, ni atzo David Byrne ikusi neban eta iruditu zitzaidan marabila absoluto bat eta bestean oso galduta ibili nintzen. Bueno, baina gustatzen zaizu suposatzen dut ere bai gauza berriak eta entzutea. Gauza berriak ikustea eta jakiteko ere zer nahi ez dudan eta zer nahi dudan, ez? Ja ikusten duzu direktamente. Eta gero, artista moduan, zer da zuentzako hemen jotzia? 3 aldiz jo dozue, zer da zuentzako? Azkenean da, etxean egotea, baina kutsu internazional batekin. Zure izena, azkenean, talde bezala, zure izena horrelako kartel baten ikustea oso garrantzitsua da. Jendeak ere irakurtzen du izen bat, naiz eta ez ezagutu, baina gero lotu egiten du berriro ikusten badu non baiten, ez? Orduan uste dut aukera osoen bat taldeentzako mugitu ahal izateko. Eta pena da, azkenean, ze aukera dauden, ez? Aurten ere, saiatu dira hori egun berezi bat egiten, baina justo domeka izan da, niri pena handia ematen dit, ez? Azkenean badaude, badibidez, Rock Insane jaialdian, badaukazu eszenatoki bat, dala talde frantziarrentzako eta dira talde emergenteak. Eta daude egunero, festivala dirauen egunetan, badago egunero, eszenatoki bat, eta dana dira talde frantziar berriak. Horrek jendea ekartzen dute festival batera, agian ez, baina igual gerora begira bai, ez? Orduan uste dut oso interesantea litzatekela, igual hemen eszenatoki txiki bat egotea, kartela konpartitzea horrelako jende handiakin, eta hor agertzea, eta ez aparte egitea. Dira, así como ideia moduan uste dut izango zala la leche, ez? Azkenean... Ez horregatik, Ez horregatik izango diogu. Lasturreko izango diogu ez horregatik ideiagatik, ez? Ez, azkenean uste dut dala mundu guztiak egiten du bere festivaletan, zu joaten zara edozein festivalera, edozein lurraldetara, eta beti defendatzen dute euren lurraldeko eszenatoki bat, ez? Tarduan uste dut oso interesgarria izango zala horrelako zerbait. Zuek jo duzuen aldietatik, zein da kariño handienarekin gogoratzen duzuna, 3 aldi horietatik? Hirurak, ze bakotza izan da eszenatoki ezberdin baten, eta orduan hori bakotzak badauka bere gauza, ez? Lehenengokoa izan zen eszenatoki handian, eta Radioheaden eszenatokia zen momentu horretan, eta nik mikroa jartzen nuen tokian Tom zegoen jarrita. Era como, jarri dut mikroa leku berdin, una chorrada, pero bueno. Niretzako oso emozionantea izan zen, ez? Urrengokoa karpan egin gendun, eta gontzen super petauta, izan zen gozada bat. Eta azkenengoa, hori bigarren eszenatokian, eta jende nahikotxo egon zan, ambiente oso txula, eta gu oso gustora ginen. Orduan uste dut 3 euki dutela euren kutsua, eta oso gustora egon gara. Egun ginen 2024koan, eta benetan ukigarria izan zela. Gainera, egun argitan batzutan eskertzen da, zakit banda bezala, baina banda bat egun argitan ikustea batzutan eskertzen da. Ikusten dituzulako ñabardura batzuk agian ilunpetan eta ikusten ez direnak. Oso kuriosoa da, eta uste dut ere oso... Ez bada ordutegi bat, inor sartzen ez dana, eta justu ateak zabaltzen duten momentu horretan hasten bazara jotzen, putada bat da, baina pizkatzu bat beranduago bada, aukera daukazu jendean aurrean jotzeko. Eta bueno, ja ikusle bezala, hemen ikusi dozun, holan gogoan garri dekozun talde potenteenetako bat, ointxe bertan holan burura etortzen jatzuna? A ber, ni pasan urtean super gustora egon nintzen, Katriel eta Paco Amorosokin, ze nengoen euren atzetik eta gelitu nintzen oso posik, baina uste dut gauza oso interesgarri. Adibidez, Lady Tron taldea hemen ezagutu genuen, justo lehenengoko eszenatoki handian eta arratsaldeko 6etan neska batzuk beltzez jantzita, dana oso iluna, ikaragarria izan zen, eta hemen ezagutu genituen adibidez, eta hori oso potentea izan zen, baina uste dut ikusi ditula, eske gauza guapo asko, bai. Bi favorito galdetuko izkizut, bat, edizio favoritoa edo gogoratzen duzuen edizio bat esan zenula, hau izan zen gaindiezina. Eta gero, ea topaketarik izan duzun artistaren batekin kamerinotan, edo artistaren bat ezagutzeko aukera izan duzun, artista bezala gonzarenean, eta oroitzapen ona duzuna horren inguruan. Oroitzapen ona, ez. Bueno, edo oroitzapen fuertea. Ez izan zen. Adibidez, Radioheadekin jo gendunean, kontzertu ostean eta euren kontzertu ostean eta gu ere egon ginen kamerinotan, eta ikusi gendun, eta esan gendun,
vamos a hablar con Tom York. Eta joan ginen beragana, eta eskatu genion argazki bat, eta bueno, izan zen ezetz bat oso potoloa, y con bastante desagradable, eta bueno, vale. Ez du tipo jatorra ematen. Gero agian jatorra igual izango super majoa izango da, baina gurekin ez. Eta bueno, izan zen hori momentua. Normalean ez dugu egiten ere, ni paloa moten dozta, eta gainera nire ingelesa da mierda bat, orduan asko kostatzen jata, baina ez, beste batzukin ez gara batu ere ez. Eta gero edizio potentea, ez dakit esaten. Asko egon direlako, hori da asko torri zaretela. Ez dakit esaten, baina, karo, eske beti nonos igual kontzerturen bat galdu dut, eta gure kontzertuengatik, orduan ez dakit, baina bai hasierako hoiek bai zirela niretzako, karo, etortzen ziren taldeak gehiago ezagutzen dituen orain etortzen direnak baino. Orduan ez daukat sentsazio berdina, ez? Claro. Nik atzo esaten nuen, nik atzoko taldeak ez nituen ezagutzen. Eta bueno, gauza kuriosoak ikusi genituen, baina ez ditut jarriko nire playlist baten ez dira egongo, ez? Eta jendeari dagokionez, ikusten duzu jendea aldatu dela 20 urte hauetan. Claro, baina lehen etortzen zen beste jende mota bat, orain ez. Bai, badaude musikeroak eta gero badaude festivaleroak, eta hori azkenean da gertatzen dena festivaletan, ez? Justo komentatzen egon gara lagun batekin. Sareetan zer ikusten duzuko atzelari buruz? Zer ateratzen da? Outfitak. Zelan jantzen diren, hau jarriko dut, hau erosi dut eta hau jarriko dut ez dakiz zer. Eta outfit horiek ikusten dituzu hemen ere, bai, ez? Orduan ikusten duzu hori dela, mundu mailan dagoen mugimendu bat, eta dela el rollo festivalero, eta bueno, baina da, ez daude horrek besteak zelan dira animali sentitzen direnak, eta, terianak. Terian, festivaleros, eta azkenean denetarik dago, ez? Terian asko ez ditugu hemen ikusi. Bai, nik ez dut ikusi bat. Pasaudie ja, igual, bigarren plano batera, ez? Esan guruke bai, izan zuten hor gorakada bat, baina aiora, esaten duzunagatik nik uste duzu bigarren zakuan zabela, ez? Musikeroen zakuan. Bai, eta nire outfita normala da nik. Bueno, zure fantasiak ere bai ekartzen dituzu. Hemen, danok egiten dugu zu. Bai, baina dinot ez dut pentsatzen zer jantzi festival batera joateko. Hori, lehenengo guna, bigarrena. Ze temperatura dago, zer jarriko dut playera batzuk eta jertzea eramango dut, ez. Hori da nire outfita. Eta jendeak egin aldu nahi duena. A mi me parece superbien, festivaleroak ere bai. Ez dizu molestatzen horrek, ez? A mi me importa un bledo jendeak zer egiten duen. Azkenean bakoitza jakingo du zertan gastatzen duen dirua eta zertan gastatzen duen edo nola erlazionatzen den munduarekin. Eta gero jaialdian bertan be ikusten da, ez? Pizkat gureko neuke kontetia, imaginatzen dugu hasiera baten esiela egongo gu gauzen moduen pasillo honetan, food truckak, olako txiringituak, markak eta holan, lehenengo urtietan gauza xamurrabak izango ziren, ez? Jaialdiari begira. Bai, eta gero gainera egoten zan, Baskarian egoten ziren laupabost katxarro hor honen ondoan, karpan ondoan, egoten ziren hor leku batzukon baskaltzeko, eta hori oiaskoan eta hori zabalik egoten zan, karduan askotan etortzen ginen ona baskaltzera eta segiduan sartu. Eta orain hori ezin da egin. Eta orain zenbat gauza harrapatzen dituen festivalak, eske oso handia da, ez? Bai, eta bueno, markak ere, hori, beitu, markakin eta hori dana, ja, pues, venga, beste ideia bat. Oporton egon ginean Primavera Sounden, adibidez, eurek badekie stand bat Oportoko ardoakin, ez? Eta ardoan daukazu ardoa edateko. Produktu lokala, eta bueno, prezio maravilloso, hemen dauan prezioan moduan, ez? Kaina bat 5,80, olako prezio baten ardo bat, baina ardo gozo bat, kopa be plastikozkoa superguapoa, eta tortzen zinik, adibidez, hemengo birrarik ez dute edaten. Orain nago beste, ez dut markarik esango, baina hori edaten abil, eta ez dudalako, horrelako txakolin bat, edo Arabako Herriosako ardoa, edo horrelako zerbait egotea ere bai, ez? Txiringito moduan. Egiten dozu, herria egiten zaude, eta uste dut jende askok emango liokela ardo onari ere bai. Nik ez dut propaganda egin nahi, baina orain uste dut ez dagoela, baina food trucken artean duela urte batzuk, duela 7-8 bat urte bazoen etxolantzeko bat food trucken artean nun hor bakarriz dagoen hamburguesa, besterik gabe, 5 eurotan, eta momentuan egiten zuten, eta etengabe ematen zituzten esanet, supererresa zen, bertaratzea, kolarik egin, hamburguesa bat hartu, eta joatea. Orain imposiblea da. Ezinezkoa. Presio sume baten. Hori da, eta bien presio sumea, baitu izan dut, kaina da, 5,80. Claro, etzeago garatzen zenbat balio zuen kaina batek hemen. Baina karu, baina oso karu egongo zen, konparatuta kalean hartzen ditugun kaina. Hori da, festivalak
horrela dira, emoten du aeroportu baten zaudela, ez? Horrelako zerbait, da bueno, hori asumitzen dugu azkenean etortzen garenok, badakigu zer daukagun eta asumitu zeinke zerbait, baina bueno, badaude gauza batzuk interesanteak izango litzatekeela, hori ardoarena edo lehen ere egoten zen kafearena. Bai. Ez? Kafe bat hartzeko aukera, ez? Un solito ahí como trun eta eukiteko tiroi pizkatxu bat. Baina orain hori esaten baldin baduzu etorriko dira kafe de especialidad, horrelakoekin, latte bat, ice latte, matcha eta horrelakoekin. Bueno, hori ja ez baina, bueno, horrelako kafe normal bat. Xume bat. Bai, betiko kafea, ez? Hori da. Bueno, nahi da bena. Nahi da bekarra latte también, pues que traigan. Betik urrea ateratzen ari gara, iria pila. Bai. Dana doainik ematen gainera. Eta bueno, eta ja gaurko egunien zentrauta zer ikusteko asmoakin gerturatu zara holan, zer badau bereziki ikusi nahi dozuna edo ilusi nahi dozuna? Soluak ikusi nahi dut. Vale. Berandu, baina saiatuko gara aguantatzen, bai. Aspaldiko taldea eta bai zerdutan da. Hori, azkena ordu bat erdietan goizien. Joder. Goizeko ordu bat erdi estenaroki nagusia. Ez da inberandu, Ez, gero azkenean beste gauza batzuk ikusten dituzunean eta... Konturatu orduko. Bai, eta gehien bat nahi dudana ikusi da, bihar Interpol, bai. Eta bueno, Idols ere bai, baina gehien bat Interpol. Gero que Idols taldea 3. aldia dela honera datorrena. Ja, baina eske aurrekoan adibidez, ni txarto sentitzu nintzen eta joan egin nintzen, justo euren aurretik. Eta lagunek ikusi zuten kontzertu era como en plan, zer galdu duzu, eta ni horretxean gau fatal. Vale. Justo izan zen, emetik atera eta kontzertua hasi zen, bai. Gero komentau dugu, ordu bat erdietan nala, honek luze emoten dau, luzia egiten da gero etxera bajatzen zarenik, oinez edo lanzaderan, atzo kiston pate bain ginen. Ez ez da erreza lekua bez. Geratzen da, pizkat. Heltzen da momentu bat edadeakin gehiago kostatzen dela. Baduzu turkorik, jeisteko edo atajorik edo lasterbiderik? Horre gauzak ez dira kontatzen. Bueno, ja. Gero derrekor kontatuko dizu ala. Ez. Ja, esan dugu hainbat gauza interesgarria dienak jaialdiai begira. Bai. Hori gorde zuretzat. Hori ez dut kontatuko. Baina askotan jeitzinaz normal. Katakunbetatik edo. Hori da. Askotan jeitzinaz normal, beste askotan ez normal. Bueno, normala da, bere lana dauka, baina ez berdina da. Hemen itxiko dugu, gai hori hemen itxiko dugu. Pizkat, zea maizen zentrauta de bai, disko berria bidean da, ez? Bai. Horretan lanien zabitze. Bai. Eta, bueno, zelan dau asuntua ointxe bertan. Badakigu atzerrian egon zariela diskua lantzen, baita SSS-ko taldekideekin. Vale, bueno, aprobetxauko, ze justo pasan astean egon ginen Santi Garziakin beste lau abesti egiten, hemen justo Tiopeten egon ginen, da, bueno, orduan azaroan edo atarako da disko barria. Badauko zueia holan aurreikusitza, azarorako gongo dala. Bai, azarorako atarako dugu. Oin, pasetan da batzuk da bizela azken aldian pasauiaku, justo den komentau dugu publikazio data horrek atzeratzen eta holakoak. Espero dugu zuekin hori espasetia. Ez, prinsipioz ez, dana doie behar dan moduen. Bai, oraingoz, bai. Haiko proiektu hibrido bat da, orduan ez, Inglaterran egin baduzu alde batetik. Egin genituen bi abesti Inglaterran, David ez deitzen zen, baina ez dut gogoratzen. Bere web horrian, bere horretan David Lynch, ez dakit oso ondo. Ez da David Lynch, baina ez da... Bestea. Ez da beste bat, klaro, ez bestea ja... Zaila berarekin. Ja oso zaila lan egitea berarekin. Eta bai, oso gustora egon ginen hor... Londresetik pizkatzu bat, Eastbournen egon ginen, grabatzen. Eta ez da oso kuriosa egon zen, eta super gustora. Azkenean gaude pilo bat ikasten, ez? Joaten zara edo zein lekura, eta honek joan ziren puarekin, eta baterian paloakin, eta baketakin, eta ni azkenean gauza bidez, nik eraman eban nire teklatua, azkenean ni joan nintzen gauza askorekin eta horrek ezerekin. Orduan ikasi dugu, edo zein lekura mugitzen eta beldur gabe. Ze hizkuntza ere jamoten du berdin zaigula. Bueno, aurreraka. Eta konpontzen gara, así que bai, gustora. Tom Yorkekin hitz egin baldin baduzu. Sí, bueno, igual oso txartu hitz egin nion eta claro, ez da torda paso deia afuera. Ez da bueno, da gero egin dugu, hori Enekoekin, SSS taldeko Enekorekin, urtziren estudia zaita ateratzen ere bai. Eten estudioan. Estoy fatal. Bai, Eten estudioan. Eta super gustora ere bai. Álvaro egon zan, bateri jola ere egon zan, bateriekin laguntzekin eta gozada bat.
gozada bat, eta Ondo. azkena, ba hori, pasan astean, Santi Garziakin egin dugu beste. Azaroan orduan, hori da lerroburua. Azaroan atarako. Zamaizen Bai. disko berria. Galdetu nahi zu, ea zu zemoza den ere bai, ea oporrak egin dituzun, bakigu snorkel zalea zarela, Bai. aurten izan duzu aukerarik eskapada egiteko. Ez, oraindik ez, a ber, lan ofizialeko porrak ja hartu ditut, baina oraindik ez dut porrik izan. Hilabete amaieran, bai, banoa Ibizara snorkel egitera egun batzuk. Zen bidia. Bai. Eta ber horretan ja lasaitzen da zen pizka, porque voy un poco ahí como una moto. Aiora Renteria, eskerrik asko gurekin egoteagatik, BBK-eko historika bat zara, talde bezala eta musikera bezala baita ere. Mila esker gurekin egoteagatik eta ondo pasa. Zuei, venga ba, agur. Zimat entzutera goaz, Irlandako artistak Repsol agertokia zapalduko duelako, horrelako kantekin, When a Good Man Cries bezalakoekin. Cricket bat, I got what I want, and the kick that fly. You know what I'm like, you don't deserve it. Veruca's salt, it just deserts. She kept it out to show the world, and now it's sad like a mother. What do you do when a good man cries? And you're the one to keep him up at night. How could you do what you said you wouldn't do like all the other guys? How do you act when the daddy's not home? Door in vain if the door's closed. And all that you say doesn't matter 'cause you're pushing what you shouldn't hold. I hope you don't last with a time so short. I hope that I pass and to get reborn. Life never changed, but Lord, I'm trying to put people's mess. Don't mind Diana. All of my jokes are tied to pants because the sky just like their mother. What do you do when a good man cries? And you're the one to keep him up at night. How could you do what you said you wouldn't do like all the other guys? And how do you act when the daddy's not home? Darling gray if the door's closed. And all that you say doesn't matter 'cause you're pushing what you shouldn't hold. Shouldn't hold. If you were the head and dreams come, I'll give you hiding. Cut up Jesus is time to be real. Spin wheels, give me and let us out. If you were the head and dreams and may not have said that the love of the people don't however be. I'll bring to the end and lay us out. What do you do when a good man cries? And you're the one to keep him up at night. How could you do what Bere izena Zimat da, Irlandako artista honek Repsol agertokia zapalduko du, When a Good Man Cries bezalakoak, jotzeko ordu bat aterdietan nahiko berandu izango da, egia Zimat bezalako artista batek niri, ez dakit, bere musika hobeto sartzen zait arratsalde partean edo iluntze partean, baina tira, gozatuko dugu, modu berean, ordu hoietan ja ordu txikitan esango dugu, badaude beste egune batzuk interes handiagokoak direla. Badakigu ere bai egunean zehar horrela dela, baina egunean zehar kompetentzia handia dago, kartelburu handiak daudelako hor, kompetentzia hori egiten. Baina gune txiki hoien inguruan, edo gune ezkutuko eta segurako arrakasta duten gune hoien inguruan hitz egiteko etorri da, gure gana, Aior Mazabal. Kaixo. Alai, kaixo, arratsaldeon. Kriston beroa ideu, Etorri zara... Mikron sartzen zait abanikoa. Ez da, vale. Etorri zara celebrity bat bezala, horrela, korrika eta presaka. Bai.
eta taxi batean esan diate. Bai, lehen urten ordu erdi bera ondiritxin itzen orduan, ezin edo errepikatu. Nien nintzen gogoratzen, beraz, bueno. Jo, oso larri pasan. Bueno. Batialen farangatik. Basoa lasai gune horien inguruan hitz egingo dugu, baina baita ere, hitz egin dugu lehen zurekin off the record, kartela, nahiko deigarria da, zuk adibidez kartela aterazenean esan zenean neri oso deigarria egiten zitzaizula gauza bat. Headlinerren artean edo kartelburuaren artean bi techno DJ egotea. Eta hiru DJ. Bai, eta nola Charlotte de Vite, ez? Esaten dago, ez nago. Ez dakit nola esatean. Enaiz fana. White zera, baina gero de Vite esaten du jendeak, orduan, bueno. Claro, Belgikarra da bera, orduan saiatuko gara bere izena oskatzen, baina badaude izen handiak, teknoa jorratzen duten izen handiak, kartelburu bezala, egonda gune propioak klub estena hori babestu edo beto esan da kubritzeko, eta gainera askotan ematen du basoa zokorratuta dagoen txoko bat dela, baina gero super arrakastatxoa eta beti dago petatua. Bai, bueno, bukaren esango izuen ere teoria honi buruz. Reflexioa daukat en plan teoria, baina ez dakit, igual erostiazu, igual ez. Nere triplazoa da. Baina bai, nik uste elektronika ja jaialdi osoan parte bat dala. Ez dala gune batea ezkutatuta bezala dago. Osa, lehen bakarrik basoa eta lasaien parte zan. Lehen urten ja karpan sartzen hasi izan, gorria eszenatokiakin gauen, baina ja headlinerretan dago. Eta nahi atentzioa dituit, bebekak beti eukigula elektronikan oso linea fijoa ze elektronika mota ekartze zuten eta artista horiek aukeratzakon. Lehen zan oso elektronika emozionala eta hola ez handitan, San Miguel eszenatokin izatezan batez goizeko 3 aldea izte zuten artistak izatezian Baisep edo Obermono edo Fortet edo holako artistak, Floating Point, bai, ontzan, ez dakit zan elektronika emozionalagoa, lasaiagoa, pixkat kontraiteko basoako gune horri. Baina aurten ja izan da en plan a lo grande. En plan, atzo Calvin Harris ez dakit ikusi zenuten. Hori izan barruen, Calvin Harris kriminala irutu zaiten. Nunko katzen duzu, egon zinen? Pixkat, soportatu izan. Nik egon nintzen laukanta. Baina, bueno, berandu zen ere bai, berandu zen ere. Olako zerbait, sua ikusi nunen da hola, jasanun, no puedo. Ez zaizu gustatzen. Jo, ikusi nahi nuen en plan, rememberen bat, zen, Calvin Harrisen lehenengo diskoak 13 urtekin harrapatu ziten, oso fuerte jo ziten. Bueno, Calvin Harrisek badauzka gauza batzuk, Bai, gero ja, ez dakit, Rihannakin kantakatan zitunen daula ja galdu ziten, sin más. Baina lehenengo diskoak oso fuerte jo ziten, eta espero nuen igual rememberen bat, baina denazian editak, en plan, tech house estiloa, super, hola esango, festietero. Bai, bizkat borro zen kutsua, ez? Eta gero bere keinuak ere bai, hainbesteko esperientzia eta hainbesteko... Eta su artifizialak, no, eske oso gaizki, oso gaizki. Kriminala izan zen, oso gogorra inzitzaigun, saiatu ginen pixka parraiten, baina jazta. Claro, gero teknikoki, ez zu DJ-a zara ere bai, ez dakit oso ondo zertan ari zen, bera, nire goen demora guztian horrela pipeatzen. Nik uste, visualak letrakin zijoa zen, sesioi grabatuta zen. Claro, hau da, hoi ez da pintxatzen. Ez da, osea, pintxoa sartzen du, eta berak dantza egiten du bakarrik, bai, Totxo horiek nik uste baiet, bestela, BJ oso guaia daukate. Baina, justo, letra eotea, atentzioa ditzeit. Karo, letra bali mago. En plan, tracklista prest dao, igual pintxatzu, baina tracklista itzein da dao. Bai. Osa, super prestatuta dao. Nik enekien hori egiten zuen, mikroa erabilizun bastante jaleatzeko. Bai, fuerte. Make some noise, hands up in the air, eta horrelakoak egin zituen. Oso throwback. Bai, baina hoi, esan barri zuena, nire txuleta bidatuet. Nire zaitena da, elektronika mota konkretu batek hartu nagusitasuna, super mainstream, nire teoria jongo naiz, bale? Eta nik uste identitate aldaketa oso handi bate ondala, en plan, headliner mainstream eta teknok aukeratzeana, beste, BBK jarraitzezun bideoi jarraitu ordez, pues ezakit, ekartzen zokaten Baisep berriz, askotan handiala, eta oso totxok diala. Eta, aurtengo berezitasun bat baita, basoak lauetan izteu. Bai? Lauetan itxiu. Bueno, atzo bai, uste gaur baita. Entzun dugu jendea kesatzen, komentatzen, izten dela goizago, oroar festivala. Bai, orduan, nire teoria, nik uste basoa gehiagik masifikatzen aizala, oso inkontrolablea zala zeon jende kantidadea, eta esan dutela, guazen pixkatu ustea, ze badago jende asko nik uste hilotzeana, en plan, ja elektronika oso modan jarria. Orduan nik uste jende asko kiteula litratu, eta torri honea, diskoteka batea jungo balitz bezala. Beraik diote bezala tekno entzuteko, ze. Da, aurten esan dezakete. Aurten bada teknoa. Aurten badao teknoa, esan dezakezue teknoagoaz, total. Pues hoi, nik uste gehiegi betetzen zala basoa, eta seguruna oso zaila kontrolatzeko zona txiki bat da, berez.
Ez dakite, hau jaialdiko konfirmatzea daukate. Bai, baina nik uste... Sardadilla Lasturreko zuzendaria, imaginatzen duzu orain. Baina atentzio ditu ziten atzo, Calvin Harris bukatu eta kriston jende pila izan, basoa juten da esanon, basoai ordu erdi gatzaio. Ui, bai. Orduan esanon, hau da taktika bat total. Ja. Ez dakit, ni festi haundi askotan naizen, baina egon naizenen eta pixkat jende kantidadea ezinaren kontrolatu, askotan itegue denak hartaldek bezala, como taktika bezala programazion. Dispertsioa, Bai, jendea espilatzeko, teki askotan da, jendean mugimendu kontrolatzeko. Claro, era berean... 1980. Bai, baina, era berean, ez da berdina suposatzen dut Charlotte de Witt bat ikustea basoan edo batean agertoki nagusian edo bigarren agertokian, ez? Esan nahi dut. Zuk uste gero horrelako artistek ze, musika gogorra da. Bai. Gogorra zentzurik onenean, baina ez da Naitze popa, gustatzen. baina musika iluna, gogorra, errepikakorra, ez Bai. da horrela, esango nuke BBK Live jaialdia badala publiko guztiak abarkatzen dituen jaialdia, edo Bai. nahiko orokorra dela zentzu horretan, eta artista berritxi jautin eta Charlotte de Witt esango nuke ez, orduan nola uste duzu jasoko duela jendeak hori eszenatoki handian. Zehatzo FK isekin gertatu zen pixkat. Oso hutsa zeon. Hutsa zegoen eta gero jendea zegoen, nik usteet jendea galduta zegoela. Nik ikusi nuen jendea, ni aurre partean nengoen eta jendea ikusten nuen gozatzen, jakinmin puntu horrekin, baina nahiko galduta bezala ere bai. Frikigia zan atzo zen programazioantzako nik uste. Esango nuke. Bai, totalmente. Baina bueno, gustatu zitzaizun? Hoi ikustatu nintzen. Gu egon ginen. Sara eta bea ikustatu nintzen beste gabe, osea. Eta segiduen lortu ginen nahiko aurrian ipintzia. Bai. Nik nagusi nian guztik aldapan ikuste ditut, ze guztua ikuste ditut hor, Bueno, baina... ez da txarra. Bai, beti aldapan ikuste zait. Eta dantzatu non aldapan, noizbenka, da jazta, super ondo. Baina bai, jende gutxi, oso gutxi. Calvin Harrisen bete zan. Bai. Eta nik uste hoi dala, jendea farra itea iotzeala, ja berdin dio programazioak, gainea, ez dakit, nik gauzan artean erun zentzu asko ikusten, estilo aldetik. Osea, askotan izatea como, badao rock edo indie linea bat, eta igual elektronikoa dan linea bat, edo R&B-a gehiago jotzen linea bat, eta enun ikusten ez dakit dago, como oso dispersatuta dena, estilo aldetik. Aparat ez dakit ikusi zenute, baina ni Pixkat pasa bai. nintzen hortik eta nahiko atsegin zegoen ikusteko. Bai, tokia baina zegoelako. nik ordu hortan ja pixkat energia gehiago behar nuen. Bai, Ezin da, osea, dana, pioa... Calvin Harris baino gutxiago, baina aparat baino gehiago. Atzo eguna oso gaizki sartu zaiten, esan behar. Bai, baina neonen plan, Jose Polita, Radio G-dei pilo bat goatu ziten. Bai. Eta esan, nire izpak de hecho esan zuen, hau entzungoet, etxen. Baina, atzo zan ja, iruak dira, tio. Osea, martxa pixkat. Teoria Bai. da orduan edo ondorioa da, ari gerela diversifikatzen edo dispertsioa praktikatzen ari garela basoaren gainean, eta... Nik uste baiet, eta aurtengo komertzia... edizioan- Osea, nik esaten una zan, zentzu eukiko luke... Osea, nik uste, zentzua daukala basoan dispertsioi saiatzea, baino nik uste egoera horren aurren erabaki asko hartza daudela, eta nik uste hartu dela erabaki komertzialena. Ze DJ hauek ez dira dozen DJ. Ez. Jende asko erakartzeue. Branch Electronic edo Tomorrowland elako festivaletan kriston ezagunak dira. Jende asko behaien gatik bakarrik etorrikoa gaur. Orduan, nik uste ez dela, posible izango litzake erabaki artistiko hartzea eta arriskatzea eta igual sarrera gutxigo sartzea, baina behaien linea elektronikoi jarraitzea, baina nik uste erabaki izan dela komertzialena izatea. Hau da, puztu egin dute, baina ez dute asko arriskatu, edo dute asko arriskatu nahi izan. Esan dute, guazen berdin sarrerak saltzea, ustetela gutxigo saldu jala. Ez Ez daki seguru. Datuak ez dazkagu. Ez dauzka, baina ikustea ez da, esan nahi dutxagoa ikustea festivala generalen. Nik ustea apostu egin dutela aldan sarrera gehiena saltzeko, eta jendea basoan ez pilatzeko. Bueno, hori datorren urtien ikusi halko dugu. Bai, Teoria nik hori uste, kumplitzen bai. bada, honek jarraituko da. Claro. Sistema honek. A ber. Bueno, holan bada... Esan barra dago, teknoa modan dagoela ere bai, batez ere teknoa sekula entzungo ez lukeen jendearen artean. Justo, bidi hauek, Richie Jotin da, Charlotte de Witt, urte asko da makizkite oso mainstreamen baita, esan nahi, ez da kriston berrikuntza behik hartzean ikuste. Bueno, Ez dakit. orduan jende eradetuagoa ere bai etorriko da beraiek ikustea, baina nik uste dut gazteentzat ere bai badela esan bezala Bai. postu nahiko ziurra, ez? Tekno generiko gustatzen Tekno generikoa, horientzako. gustatzen zait kontzeptu Bai. guztia. Baina ojo, dena ez da, hau urtero gogoraziko dugu, alai dugunean hemen, dena ez da teknoa. Eta Ez. teknoa ez da dena ere ez. Hoi da. Naiz eta kasu honetan, kartel honetan, bi artista potolo, 3 artista potolo dauden, teknoa jorratzen dutenak. Alai Ormazabalek esplikatu digu, hori zergatik den, eta izu alai, oso ondo pasa. Enaiz oso positiba egon, barkatu. Bueno, berdin du, nola joango zara orain?
Oain tartetxo bat itxen goet, baina gaur daukat Robbie Williams eta Tomora ikusteko kriston gogoa. Planazoa. Eta DJ Nobu bai, bera, basoan badaude gauza oso politiak. Eta gaur, Donato dotzik izteu, gogo asko dauka bezak eta aguantatu goeten. Bueno, hor gomendioak ere bai, arai, eskerrik asko eta ondo pasa. Berdin. Belan Sebastian hauek baita ere egongo dira gaurko jaialdian noiz eta nun egongo dira bigarren agertokian, San Miguel agertokian, soletra txikian dugu hau, Lier. Bai. Bederatziak eta laurdenetan urbildu argara hau ondo irakurtzeko. Belan Sebastian, Another Sunny Day bezalakoekin, Eskoziarrak BBK Liven. Another day in June, we'll pick 11 for football. We're playing for our lives. The referee gives us fuck off. I saw you in the corner of my eye on the sidelines. Your dark mascara beats me to historical deeds. Now everybody's gone. You pick me up for a long drive. We take the tourist route. The nights are light until midnight. We took the evening ferry over to the peninsula. We found the avenue of trees, went up to the hill. That crazy avenue of trees, I'm living there still. Something in my eye, a little Mitch so beguiling. Sacrifice his life to bring us both eye to eye. I heard the Eskimos remove obstructions with tongue and steel. You missed my eye, I wonder why I didn't complain. You missed my eye, I wonder why. Please do it again. The loving is a mess. What happened to all of the feeling? I thought it was for real. Babies, rings, and fools kneeling. And words of pledging trust and lifetime stretching forever. So what went wrong? It was a lie. It crumbled apart. Goes figures of past, present, future, haunting the heart. Belan Sebastian entzun ditugu, Belan Sebastianen kontzertua gaur izango da bigarren agertokian, San Miguel agertokian, noiz eta bederatziak eta laurdenetan, Eskoziarrak dira beraiek, bada kontzertu nahiko, nik ikusi ditut behin, ikusi ditut Iruñeko Baluarten, kontzertu luzea izan zen esan baradokat, baina badira oso japiak beraiek, badute kutsu hippie bat zentzurik onenean, posible bada hori zentzurik onenean esan, eta igotzen dute jendea agertokira, ezakit gaur egingo duten, ze horrela jaialditan segurtasuna egoten da, eta lio pixkat izan daiteke, baina igotzen dute jendea, publikoko jendea, hor ez paktatutako jendea, baizik eta publikokoa, agertokira eta hor dantzan ibiltzen dira, baina nahiko xalaua da movida hori, ez dakit egingo duten gaurkoa, baina Belan Sebastian egongo dira, bigarren agertokian, San Miguel agertokian, bederatziak eta laurdenetan. Naia dugu hemendik prest, Lier? Bai. Naia, bazaude jendearekin, haze kuadrilla duzun inguruan. Arratsaldeon bikote, bai, Arratsaldeon. hemen topatu naiz kuadrilla handi batekin, baietz, eta gaina gaur ez da behaien lehenengo eguna, bigarren eguna due gehienak, baietz. Kontatu pixkat, atzo zemoz pasa zenuen? Super ondo. Ondo. Ze kontzertu ikusi zen dituen? Dani Fernandez eta Calvin Harris. Baina Calvin Harris zuek ez da, hori oso berandu zen. Hori ikusteko aukera aukiko zue seguru. Eta gaur, zein dezue, oaingoz? Jolasak egin. Orain egon gara Vueling. Oso ondo. Eta ze kontzertu ikusiko dituzue gaur? Robbie Williams.
Eta listo. Esan guztalde zuek Robbie Williams? Baina aita eta ama bai. Amak bai, ezta? Bai. Aizu, nahiko gazteak dira, ez dakit zenbat urte dituzten nahia, baina nola egiten dute kontzertu bat ikusteko? Nun jartzen dira, ze basuak dira, eta sekulako jendetza baldin bago, nola egiten dute kontzertu bat ikusteko? Noski, Julene galdetzen nola egiten zuen kontzertu bat ikusteko, ze jendia zuen aurren jarriko bat, ez dezu ezer ikusiko. Nola moldatzen zeate? Joan gara guazeneko kontzertu asko. Ah, bai. Eta nola moldatzen dira kontzertuk ikusteko, alturagatik eta hola? Ba, edo haupaz, edo mendian. Ondo. Badazkazue baliabidek. Besoak nekatuta ibiliko dira, beraien gurasoak orduan, ez? Bai, imaginatzen neka-nekain da ibiliko esatela, ez da? Oain gaine... Bai. Zaten jendera, si usten dute leku bat. Claro, oso ondo, baimena eskatuta, ez da? Zer da beraien jaialdiko gauza favoritoa? Ez du zertan kontzertu bat izan behar. Horra, zer da gehien gustatzen zaiena Bebek Alaizetik? Eta zer da jaialdi honetatik gehien gustatzen zaizuena? Jolasak igual, kontzertu... Eta ematen dute betaurrekoak, jaberoak eta hori. Claro, oparik ematezkizuenak, ez da? Eta ere baike makillatzen dute. Ah, claro, makillatzia. Ez que hemen daude makillatuta, hortik igual ez da ikusten, baino. Naia, eta galdetu gurasoei, sekula pasau jakien, jaialdi batera etorri, eta gero umiekin, besotan, lo dauzela joan behar izatea, ez? Ze orduak ikusita, jaialdia berandura arte gelditzen da martxan, ez dakit, Bai. Lierre galdetzeu askotan ikustean irudi bada jaialdi bat eta gero, guraso behaien umek besotan lo daudela eramatia etxea. Zuek atzola bizinaten? Ez, umeak laizter joan ziren etzera. Ez dare. Ba ez. Igual gaur bai, bigarren eguna du eta igual nekatuko daude, baina ikusiko dugu, ez da? Bihar ez joango gara Bebek Alaizera. Gara torriko. Ez que bi egun nahikoa, ez da? Nahiko nekatuta egongo zeate, noski, oso ondo. Gurasoak sekula etorri dira Bebek Alaizera umerik gabe. Eta zer nahiago dute, gabe edo kin? Hori galdetu hartzai ere, bai. Hemen galdera kurioso bat. Noiz baita etorri zate zuek ume gabe, zuen kabuz Bebek Alaizera? Bai, asko. Eta zen nahiago dezue, umekin edo ume gabe? Oso diferentea da. Ume gabe. Umearekin eta beste eguna ume gabe. Erdi eta erdi, ondo ez da? Naia, esan barrizun galdetzeko umei anunzio den duela 20 urte, baina ez dakite beraiek, ez dakigu guk. Proiektu bat eretzian izango igual. Duela 20 urte, duela ez 20 urte barru nun ikusten dira ume horiek. Bitu, jaialdi honek aurten ditu 20 urte. Eta hemendikan 20 urtetara, ez dakizen bat urte okiko dituzuen, baina non ikuste zeate zuek? Hemendik ibiliko zeate? Bai. Seguru? Eta nire aitire eta mama joten dira lan egitera festivalak eta ekartzen dute gauzak asko, zapillo bat gauzak festivalekoak. Orduan hemendik 20, 40 eta 60 urtetara ere bai hemen ibiliko ja, hori seguru. Naia, esaiozu oso ondo pasatzeko eta eskerrik asko, mikrora gerturatzeagatik. Eskerrik asko kuadrilla eta ondo pasa, bale? Bale, eskerrik asko. Agur. Alabama Shakes entzutera goaz, hemen izan ditugu Bebek Alaizen ez dakit, hain jende gaztea ikusi dugun sekula. Esango nuke ez? Nik esango nuke ez? Karo, legala da umeak sortzea, suposatzen dut sartzea baietz, hori bai, heldu batekin sartu behar direla. Bai, bestela esien egon. Bai, eta pulsera desberdina dute, eskumuturreko desberdina dute, eta bestela normala edo arrunta jartzen bai duzu erresa dute beraien artean pasatzeko. Klar. Eta umeak oso goiz hasten dira trampetan. Hold on entzutera goaz, Alabama Shakes gaurko izenetako bat baita ere.
got to hold on. 10 minutu barru hasiko da Alabama Shakes, Brittany Howard eta bere banda. 10 minutu barru 8:05 agertoki nagusian segurako showa emango dute. Aze ahotsa duen emakume honek eta Aze banda ere bai. Hold on entzun diogu oraintxe bertan eta azken minutuak lier bagoaz gaurkoz, baina samarra dugu. Bueno, samarra naizea sartzen dela, baina eskerrak Asier Gurrutxagari eta Mikel Unamun hori ekarri digutela sekulako ventiladore txarra, eta hemen berorik gabe egin ahal izan dugula gaurko Atzo baino asko sobeto. Bai, egia esan bai. Egia kaskoak ipintzo guzen bakoitzien ondino igerten dala, ipinitak kendu. Kamerara erakutsiko dut ventiladorea bazpa ere, baina eskerrak eman ezkiogu ventiladoreari ere bai, haizegailu honi, eta eguraldiari dagokionez, gristen ari da bizkat. Hitz debekatuak, hortik. Ez dugu esango. Hitz debekatua atzo esan genulako, eta azkenean lortu genuelako edo erori zitzaigulako gainean hitz debekatu hori. Lier, gaurkoan, ze plan? Bueno, bide batez, esamarra dugu orain. 8:00 10:00 zuzenean egongo direla Maite Garmendia eta Ibon Fernandez sekulako izenak etorriko direla, sekulako artistak etorriko direla, beraien mai hontara eta 2 orduz jarraituko dutela zuzenean kronika hau egiten, BBK Laizeko kronika hau egiten. Zer egingo dugu orain, Lier? Ni, egia komunera juteko beharra ekotela oindala 25 minututik. Hemen ura eran eta eran gabiz, eta nau pusikakin ezin dutela isa aguantau. Atzo berdina pasauiatan, orduen bizer, saio hasi aurretik txiseina etorriko nazona. Ustuta etorriko gara. Zegoin juminaz korrika baten komunera. Eta gero ikusiko Alabama Shakes nik ikusiko ziur. Gero The Sacred Souls seguramente bai, eta gero ikusiko guzen bateraino lusatzen dugun gaur aurretik deko guzen orduen. Nik mitze konta ikusi nahi dut, baina esango dizuet ez dudala ikusiko, ordu biterritan delako, eta bihar ere bai, etorri behar nahizelako honea, saio hau egitera, Lier, Larrañagarekin batera, bihar arratsaldeko 6:00 egingo dugu hau beste behin, afaltzera goaz hori bai, afaltzeko gudakago truko bat, kontatu ezin duguna. Samarron ez delako oso legala da, baina ez dugu kontatuko zetruko dugu. Ondo dau sekreto batzuk eukitzia. Aiorak beriak dekoz, nola bajatu, guk daukogu afaltzeko sekretu hori. Nola afaldu BBK Laizen hilararik egin gabe eta dirutza bat gastatu gabe. Hori trukoen artean. Esan bezala Ibon Fernandez eta Maite Garmendia datoz jarraian, 6:00 hasi gara guz, 8:00 bitartean ibiliko gara bihar ere bai, eta orain, beraien 2 orduko saioa, 10:00 bitartean. Julen idigoraz naiz, hemen dokat, Lier Larrañaga. Eskerrik asko, Lier, Zuri. Gaurkoa izan da, segurako erritmoan, itzela, ni oso gustora goneiz, eta entzungo dugu talde bat esango dugu. Datorren saioan egongo dena, spoiler txiki bat egingo diegu, La Moda egongo delako, gure lankidekin Ibon eta Maiterekin, Mirafloresekin beraz, bihar arte, eta zaindu zaiz bestea jo. Agur.
arratsaldeko 8 dira. Gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Aurtengoan ere Hobetamendin izango da Gaztea. Jaialdiak irauten dituen 3 egunetan. Saioak irratian eta sareetan. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Zortziak oraintxe bertan, zortziak puntu-puntuan, zer moduz, arratsalde on, iluntze on, mundu guztiari Gaztea da hau. Gaztean Bilbao BBK Live jaialdiaren seinalea, eta hemen jarraitzen dugu saio berezi hau egiten, Seietan hasi dugu, Julen eta Alierekin entzun duzuen bezalaxe, eta beste 2 orduz orain hasi eta gaueko 10 arte jarraituko dugu, hemengo giroa kontatzen. Aurtengoa 20. urte urrena, 20. edizio berezia, Bilbao BBK Live jaialdiarena, horrexegatik esfortzu berezi egiten gabiltzaku ere, hemengo giroaren berri ematen. 10 arte izango gara, ni Ibon Fernandez eta beste hau, bueno, edo geratzen den hau, azalduko dugu guztia. Maite Garmendia da, arratsaldeon. Arratsaldeon guzti hori, ze moduz. Oso ondo. Bueno, orain ondo. Duela ordu erdi arte ez oso ondo, baina ja esango dugu buelta eman diogula guztiari eta ja prest gaudela gure onena eskaintzeko 10 bitarte. A ber, hau bai ikuslieri eta bai entzulieri esan bida dotzeu, Ibonetani ez gare oso betiak, gaur ez gare gure osotasunian, baina ez dugu esango atzo bota ginuan juergia gaitxik, ez ginuan bota horrenbesteko juergia. Calvin Harris ikusi ginuan, horremon ginuan dana, nik berri sentidunean 17 urten itxuala. Eta hori ikusita gero, formal, etxera junginan, baina gauza da, gaur, Hobetamendira heltzeko, Bilbao BBK Liveen amen egoteko, Maria Huin gara. Bai, ez gara oso pertsona espezialak, ez dugu gauza handirik behar, baina gaur pasadena izan da, sartu garela auto batean, eta gidariak gidatzeko oso modu berezia zuela, eta autoan gentozenetik 3tik 2, atera gara txuri-txuri eta izerdi patxetan autotik, eta gero gainera, mendire godar ginen. Igoin behar ginen, geizki. Ezan aldou pixka geizki, erderaz esaten dadan moduan sudores frios, oso hotzak, baina, bueno, nik espero dut, 10 bitxarte Ibon bueltia mongo dotzagula, ze gaur bebai, amendikan kriston jende pasakai aukiko dugu, gure set honetan, bigarren eguna gaurkua, gainera gaur, artista oso potoluak ikusiko ditugu Hobetamendin, horren artean Robbie Williams. Yes. Gogotxu gauz, jendia ikusi dugu bebai Robbie Williamsen kamisetekin, jendetza ugari bebai gaurkuan, atzoko egunekin konparauta, gaur jende gehiago ikusten gabiz, eta, beste berrikuntza bat bebai gure zetetikan esan aldo. Konta, bai. Uste du gainera, Julen eta Alierrek azaldu dutela, eta erakutsi dutela kameran ere, zebakizue, hau irratibidez entzuteaz gain, YouTubeen ere Gaztearen kontuan ikusi dezakezuela, seinale hau ikusteko moduko delako, eta antza hauek erakutsi dutela gure objektu preziatua. Eskuduko objektua. Hori da, botako dugu Maira. Ventiladora jarri dozkuez, alerta gorri xangare, edo naranjan. Gaur ez, baina biharko esango nuke, igual, gorria eta ez dagoelako kolore intenso hori, baina... Abertzela heltzen gara, biharko fuerte izango da, bai. Endabizi gaurko egingo dugu, gaur 10 arte saio berezia, Bilbao BBK Liveen 20. urte honekin batera, eta esan dugu, Robbie Williams da kartelburu nagusia, baina beste izen potolasko ere baditugu kartelean, horietako batzuk pasako dira gure setetik, gonbidatu, eta gainera, gaurko kasuan espreski esan barra daukagu, hemendik izango ditugun gonbidatuekin hitz egiteko desiatzen gaudela hauek ezagutzeko La Moda. Joel López eta Depresion sonora izango ditugulako hementxe gurekin urrengo minutu hauetan, izen oso potoloak. Nau pixkat urduri esan beharra dautzut, esan duzu moduan izen oso potoluak dare, baina hortaz gain bebai, gure, lankide dan nahian makasagak bebai hor mikrofonu hartuko dau, publikoan murgilduko da bebai, eta askoz, sorpresa gehiago aukiko ditugu, beraz. Adibidez, atzo izan bagenuen Telmo Trenado eduki sortzailea, gaur beste bat izango dugu, segituan gainera, Iban Garzia, etorriko delako gure setera, eta zenbat galdera ditugun egiteko, Ibanentzat, batez ere galdera nagusia, atzo Calvin Harris baldin bazen Bilbon,
zergatik etzen Calvin Harris ikusten egon Iban Garzia, bera den EDM musikaren zalearekin, hori ez dugu ulertzen. Galdetuko dut zau. Hori da. Galdetuko dut zau. Entzongo dugu Marte Lasarteren kantak gaur hemen izan direlako Marte Lasarteko lagunak jaialdian, festivalean, entzongo dugu Gravitaterik gabe izeneko doinua, eta segituan beste hainbat kontu, gaurko berezia ere 10 arte egingo dugulako Bilbao BBK Live jaialditik. Entzun irratian eta ikusi Gaztearen YouTube kontuan. Ilusioa mina bueltaka airean, gravitaterik gabe. Modan ez gaude, dena urtzen, liluran erabea, botaka juntzen. Beti arriskatzen, supila pizten, otxoaren ahoan, hemendik eben zeben. Ilusioa mina bueltaka airean, gravitaterik gabe. Hemen dugu Marte Lasarte taldea entzun gai, gaur hauek San Miguel agertokia zabaltzea arduratu dira. Marte Lasarte arratsaldeko 5:00 kontzertu eskaini dutelako, eta gainera ikusi dugu Marte Lasarteko Borja gaur eguerdian trastos lepo bilura iristen, izerdi batzuk botatzen, eta sumatu dugunetik iritsi dira Kobetamendi kontzertu eskaini dute, eta dena ondo atera zaie Donostiara hoi. Marte Lasarte dagoeneko Kobetamendi zapaldu berritan, eta gu ere iritsi berri gara, 8 eta 9 gaurko jardunaldia martxan daukagu, 10 arte hemen gertatzen den guztia kontatzen ibiliko gara, eta atzoko eguneko AG hoiekin jarraitzen dugu, Calvin Harrisekin superondo pasa genuen, FKA Twigs oso inspiratzaile izan zen, David Byrne leyendarekin, hau bete hortz gratu ginen, baina aurrera begira ere jarri behar dugu, eta gaurko ostira honekin batera ere, baditu garribitxi asko. Eta aipatuko dugun artista edo proiektu hau, izenez igual, bote prontoan ez da ezaguna, baina hasten bazarete raskatzen edo atzan dauden geruzak eta begiratzen,
ziur ezagun egingo zaizuela atzan dagoen jendea. Tomora zari gara mai. Tomora taldean inguruan gabiz, eta egisa da nik bebai izenez ez nitxuala ezagutzen, baina horra zinitzen beren inguruko albiztiak edo irakurtzen, jakitzeko zeintzu dian Tomora, eta egisa esan flipauta gelditxu nintzen, zeoin atzek aldetikan entzuten gabizen artista hau, parte da, Tomoran parte da. Saw a face in the sand, but when I picked it up, then it vanished away. Bera Aurora da, ahots horrekin ezagutuko duzue, ahots oso magnetikoa duen artista, eskandinaviarra, eta itxuraz ere oso hipnotikoa da, bere itxura, eta bere mezua ere oso mezu politikoak eskaintzekoa da, eta gauzak garbi dituen izarra da Aurora. Beraz, Aurora bera Tomora horren parte da. Hori da, Tomoran parte da, eta beste kaldetikan The Chemical Brothers taldeko kidea dan Tom Rowlandsek, bebai parte hartzen dau proiektu honetan, eta gaur gabian ikusteko aukeria izango dugu, zenatoki nagusi xan usteot dala, okerraz baldiman nabil, edo... Hementsa daukat, San Miguelen, Marte Lasarteren agertoki horretan bertan, hauek izango dira gauerdia pasata, 12 eta 10. 12 eta 10. Bueno, jakin, proiektu hau 2025an jarri zutela martxan, eta 2026an kaleratu dutela beren lehenengo diskua, Come Closer deitxurikuak, eta kritika oso ona jaso dituala. Tomorak elektronika, tekno, trip-hopa eta pop experimentala uztartzen ditu, eta Aurorak dakan ahots magnetiko hori oso presente dau proiektu horretan, ez? Egon ez entzuten hauen musika, Tomoraren musika, eta Aurorak badauka auskortasunetik, baina gero atzean Tomek gehitzen duen beat lehorroiekin eta fusio oso bitxia da, baina eraginkorra da. Azken batean dantzarako musika da, eta dantzarako musika ulertzeko modu berri bat da. Ekoizpen oso indartsua jartzen da Tom Rowlandek, eta beren lehenengo singela, Ring the Alarm deitxurikua, arrakasta oso handixa izan zen, eta gero torri zian, Somewhere Else, eta I Drink the Light moduko abestixak. Jakina da, poliki-poliki badabizela kontzertuak eskaintzen eta hola, eta Coachella moduko jaialdixetan bebai ikusi ditugula holtza gainean eta komentatzen gabizena, gaurko egunean Bilbao BBK Live jaialdixen ikusteko aukeria dakagula. Eta, Aurora eta Tom ezagutze ditugu bakoitza berai aldetik, baina, hauen inguruko bitxikerien berri izan nahi dugu, ondo dago agertokiko musika hori guztia, baina gero nolakoak dira hauek edo distantzia laburrean ze bizimodu dute, artista hauek? Ze bizimodu duten, bakoitza... Ze gizalarru. Zelaku, adia, bakoitza beran etxekua da. Jakin, 2016an Glastonbury jaialdixan ezagutu ziala elkar, eta geroztik Tomek esaten zeban, Aurorak dakan indarrakin eta hipnotizauta gelditzu zala, orduan hortxe hasi ziala elkarren artean esaten, eta hitxe maldin badu ze sekretua, baina tipo koina, berek nahi zeben ondo pasatzia eta inorrek ez jakitzia zeintzu zian berek. Eta hori da pasauzana, ze hasi zanean Tomora izena karteletan agertzen edo jaialdixetako karteletan agertzen, karo jendiak esaten zeban, baina honek zeintzu dira. Eta bebai irakurri dut, Tomek beran pintxada batzuetan jartzen zebala Tomorak ekoitzitako abestixak, eta, klaro, jendiak ezakixan honen berri, ezakixan zaintzu zian, eta ja hasi dianean poliki-poliki kontzertuak eskaintzen, eta Aurora modoko artista bat Tomekin, bebai, artista oso potentia dana, batera ikustian, hor lortu dutela arrakasta eta konexioa publikoakin. Beraz, hauen kasuan ez dute saldu beraien fusioa ziratik, ze askotan igual errazen hori da, ezta? Ni naiz Chemical Brothersekoa, beste hau da Aurora, eta elkarrekin proiektu berria sortu dugu, eta hau da eskaintzeko duguna. Eta, karo, salmentarrazagoa da, baina hauek beste modu organikoago batean saldu dute, edo, erakutsi dute proiektua, eta pixkanaka zabaltzen joan da, haze egin da, eta gaur Coachellatik pasa ostean, Bilbon izango ditugu Aurora eta Tom, Chemical Brothersekoa, Tomora bezala. Garantzitsua musika festivalen funtzioa zentzunetan, bi artista hauek Glastonbury bezalako jaialdi batean ezagutu zutelako elkar, eta jaialdietan artista askok batzen, indarrek batzen dituzten ez, edo sinergiak sortzen direnez, hori plaza oso garantzitsua festivalena, alako proiektuak martxan jartzeko eta bide berriak zabaltzeko. Bai, hala da, eta esan dugun moduan, gaur gabian San Miguel agertokian ikusiko ditugu gabeko
Amabixak eta 12 eta amar. 10 hori da. Gaurria pasata, Errauskineren kanpaika den Hori ostean, da? hemen izango dugu Aurora, Tom Rowland da. Tom Rowland, ez da? Rowland, bai. Rowlandekin batera, Chemical Brotherseko erdiarekin, hementxe Bilbao BBK Liven 20. honetan. 8 eta 4 den oraintxe bertan entzongo dugu Tomoranen musika zuek ondo kokatzeko, hauen proposamena ezagutzeko, hitz egingo dugu segituan beste gaurko izen potolo ez, Robbie Williams, hementxe dugu baita zerrendan Alabama Shakes taldea, Belan Sebastian, Richie Houghton, bai, Soulwax, ze musika elektronikoa oso presente dago, baina lehendabizi Tomora pixkat, eta bueltakoan, ea nor esertzen den gure maiaren bueltan. Eta ea ezagutzen duzuen zuek ere. Hortxe dugu Tomora proiektua, Aurora eta Tom Rowland Chemical Brotherseko elkarrekin Tomora bezala Somewhere Else izeneko doinu hau sortuz 8 eta 19 minutu bizirik gaude, osorik gaude. Hementxe gare. Maite Garmendia. Hemen gare, Jarraitzen dugutena ematen. Oingoz. Gaueko 10 arte eta ez dakit gure lagun honek badakien gure historia, baina Iban Garzia etorri gara gaurko beta mendira mareo batekin. Bai, autobusien. Ez que beta nik gauz bat esan, kaixo. Iban Garzia, arratsaldeon. Kaixo danoi!
Zemu zeate, bueno, daukazute. Ba, zurekin oso ondo, Iban. Betxu, zuez zeaten ikuste ja BBK Lifeko mito osetako bat. Osea, Matusalenak gara, hemen gaude beti. Ez da BBK Lifek gazteako estanda egin gabe. Esango dugu. Bai, hace pum! Eta mentxe zaudete Begira, beti. gaztea gabeko BBK Life bat da sorte txarreko urte bat. Totalmente. Egotea, Donostiko kontxan tipo bat barkillo esaltzen. Baki uste zindan, zuez zeate BBK Lifeko barkillo saltzaile. Beti zaudete amentxe. Bueno, Iban azkar zoazela. Pasatze egula. Maratu egin gara autoan, etorri gara ona, auto batean tipo batek idatuta, tari zen, azereratu frenatu. VIP zeatelako. Iritsi gara blankazo batekin. Txuri heldu gara. Daukazu turko hori buelta mateko, mareo hon bati buelta mateko. Bai, nik itxetena normalien urbotila hon bat hartu gura eran, eta gariño, geldikion jarri eseri arnaz hartu da, ezan bizitzan eretzako da. Gaur jarri debe hemen festival hau nik disfrutatzeko. Lur hau nik zapaltzeko, berdetasun hau nik arnazteko, eta oxigeno hau gozatzeko. Poesia zuzenean. Hori ere bai Iban Garziarekin. Bai, haze pitxezuek, klaro, nik ezate, ze ondo daukun BBK Life hemen jarrita. Disfruta bengo deu, urtero tortzen ez ni. Hau niretzako da, udako zita... Baina zuk esan duzuna, berdea behar duzulako, ze Madrilgo lehorte horretan edo hori kolore horretan eta hortik ies egiteko beharra sumatzen duzu. Baitan baitare antzeo bi asko dao, gauza txarra asko dao. Ze modu zabizeru baten Madrilgo berotasun hori? Oso gaizki maite. Nik alderen danetan, BBK Life gustatzen zatelako bakarrik, baizik eta baitaren nahi nulako jabisket, Madrileko bero, gainean, eske asfaltuek beru emate izu. Eta beruek, ez dakizu pasatzen zatzuten, baina niri beruek malaletxeko jartzeit. Kristona. Osea, nin berue etxetik ertetzen naiz. Berotasun horrek nire barnetasun barren sartze da, eta esate, bekinik ez da nahi bizi. Ez da nahi bizi, eta bukatu da jatzare, de mala leche, igual lagunen batek esaten dutzula, Iban itxen dugu, bai, ez, berba. jangoikoak eraman nazala bihar bertan. Eraman nazala bere gana bihar bertan, daia berotasun hau bukada dira, porque hor goiz, zeruen fresko ingo. Bai, imaginatzen dugu, ez? Ara jotzen badugu, ikuste du temperatura pizka jaitsiko dela. Bueno, Iban, atzo torri zinen BBK Lifera, uste gomen ezetz, ze atzo esan ziguten, Iban Garzia zuet zinela atzo festivalan, hori irizitzen zegoen, informazio hori duzen gugana. Eta jota suminduta gaunden, ze guretzako Iban Garzia da EDM musikaren zale amorratua, eta jakin da Calvin Harris zegoela kartelburu atzo, esaten gaunen, ez dauka zentzurik Iban Garzia hemen ez egon izan. Bai, eta baitare zeuen Dani Fernandez asko gustatzen zait, baitare Belen Aguilera asko gustatzen zait, eta esan berra dauket, esklusiba bat emango izute. Ui! Bai! Ui, pulpillo. Aurten, nik 11 urtetatik dauket amets bat. Musika mundu hontan eta festivalan mundu hontan, dago festival bat, niri ilusio asko egiten eta 11 urte dauzketenetik, festival hori zapaldu nahi det. Tez hasten da. Bai, eta da pixkat Calvin Harrisen estiloko festivala. Aurten ikue Tomorrowlandea. Hori da. Gara, aurten Tomorrowland, esan dut, jazta. Aurten, enaiz izango inoiz, aurten bezalako gazte. Hori da, ni beti izateten ere buruen. Orduen, datorren urtien aurten baino zartxuago izango naiz. Aurten gazte nao, aurten urtien ez dakigu. Orduen, inberda disfrutau. Eta esan, bueno, Calvin Harris igual ikusiko de Tomorrowlanden baino ez. Ez da iguela ikusi Belgikan, edo ikusi Bilboko Kobetamendin. Orduen, etorri berron ikustea. Ez zuen ez Gabon esan, ez eskerrik asko, hau da, ematen zuen Tomorrowlanden zegoela, bera, zirudien Euskal Herrian zegoenik. Baina, bueno, horazkenin ordu hoxetan ja dana disfrutatze dugu. Jarrizazu neri lagungara bat, eta disfrutauko izut. Jarrizazu, derrepente, Mikel Laboaren zehozen remix batekin, dani disfrutauko izut, dana disfrutatzea. Iban, zu festivaltzale amorratu azara bakigu, urte asko eramatzazu festivalak zapaltzen, han eta hemen. Aurreko urtien 15 festivalin jo. 15? Hori, datu hori izan, aurren bila nengoen, aurreko urtean 15, eta aurten zenbat zoaz, ekainan gaude, uztailan gaude, 7 hilabete, urte erdia egin dugu, zifra zenbatean da? Jo, nik ustet, aurten, lehen urtean 15 nikun udan. Udan bakarrik. Festivalak eta udan izateien. Nekatu egin naiz, datu horrek. Maiatzetik irailea eo urrira. Ba, aurten nik uste bide igualatik guztela. Baina aurten nahi ez baizpikat baitare, jo, aizaite utziken ere ama. Bueno, hartu favorez, zuzenean. Ama! Maite azbiazu. Maite, bakizu denun nao momentu hontan? Ez. Betxo, nao ontsi berdan gaztea irratian zuzenean. Ai, ama, que casualidad, bale, que... Bai. Maite eskuminak eman. Nao, Ibon Fernandez eta Maite Garmendiakin. Triste kontxa esan moduan. Bueno, bago gode, nahal nimazut horri. Zai zajaten? Azai jaten, jo, Azai. Betxu, nahi bazu gaur hau bukatzeako izeko bostetan, demori emate izu, Donostitik Bilboa etorri, eta disfrutatzeko. Bilbo zaude, horta ja me kallo. Gainera, Iban zuk lekutxe egingo diozu, ez da, azura mari.
itxasu, kasualidadie. Bai. Bueno, ibazaten un bierze plan daukuzun, biharri guzti, Euskal Herri osuek ezin du jakin ibierze plan dauketen. Gero doituko dizut. Biari mezu bat Euskal Herri momentu enten. Mezu bat, bueno, danak bizitzeko posposi, bizixe bat, bakarri da hola, bueno, beste mundu bate badao, reenkarnatzen bagea, baina, bueno, Hotz egiten du hor. oin ondo bizi eta gero geroku, bale? Bale. Oso ondo maite. Onena. Lehen gauden komentatzen Iban, ze hona izango izateken Maite Azpiazu agertzea batean, sorpresa zurekin, agertu egin da azkenean. Agertu egin da. Inbo gau, inbo. Ibantxin! Bai, beha da, kontxan bakarrik asai bajaten, ni hemen. Beak azkenien, beha askotan enteatzen izeiketen, nik igandetan igotzeterako YouTubea blog bat, nera aste osuekin, orduen beha horren teatzen iginun nahon. Iban, sekula esto supentza zure ama jaialdi batera eruatia? Ez. Ezko bate gustatzen, Behai, jende asko akumulatzean toki hauek eta agobi hau itxe asko. Eta, klaro, baitxe beha hoin, ja, klaro, Maite Azpiazu da, ez gai, hitzekin hemen derrepente. Maite Azpiazu bat, azken finean hemen, bere gauzatxu dauzke. Beha, lasai Berak nahi xado kontxa, horre gotia, eta kontxa naixo behotie, bertako medusak eta kalabera portugesakin. Hemen, kobeta mendin bada, basoa izaneko gune bat musika elektronikoarekin, oso iluna, gauza asko gertatzen da. Zure ama, arara emango bagenu. Bueno, Zer saldi askatuko luke bere ahotik. Uy, Iban, no admito. Alde mendik esango zuen. Probatzeko izango zan, Gustako ziten egunen baten probatzea. Igual bai. Behintzat pixkat eta gero autobusian sartu eta etxera. Bere kalaifen, adien guztitako jendia ikustea. Derrepente ume bat ikusileek ez du, derrepente ikusileek ez du, bueno, hirugarren adineko pertsona bat disfrutatzen. Esan dugu, atzo Belén Aguilera, gaur Robbie Williams artista oso ezberdinak dira, eta gainera jende oso adintarte ezberdineko jendeak hartzen duten artistak dira, beraz, hori ikusten dugu baita, anistasuna dagoela, zentzu horretan. Bai, eta baitxe taldien artien, derrepente daukezu, aurreko urtean uste Duki etorri zala, egon dela urte. Kartelare oso bario pintu da. Ez dakizu zer topatuko ezun, ez? Eta zuk gaur Iban Garzia zer ikusen edo duzu, bebe Hombre, Robbie Williams etorri gara ikustea, la modaren egerun ikusi, pixket ikusi dugu berandu aiaugea, ez autobusekin arazo bate onda. Betiko moduan. Ba, eta ezin izan dugu aiago orduko. Baina, eta gero, basoa, nik gustatzen baina disfrutatzie, natura. Espero ez dut. Hori, sorpresak eruatia. Sorpresak. Bai, eta atzo arde Bogotatzen etorri. Etortzeko da bihar. Atzo Alcalá Norte. Alcalá Norte, bueno, sorpresa hosek ondo etortzei beti. Bai, zato zula, Jarriko dizugu Iban Garzia, zure oso gustoko den kanta bat, Robbie Williamsen Phil izenekoa. Gaur entzungo dugu zuzenean. Sentitu, Phil. Kobeta mendin, kanta hau sebera. Iban Garzia honen azara, eskerrik asko. Zuei, hau pastea, agur! This road I've been given, I sit and talk to God, and He just laughs at my plans. My head speaks a language I don't understand. I just wanna feel real love, feel the home that I live in. 'Cause I got too much life running through my veins, going to waste. I don't wanna die, but I ain't keen on living either. Before I fall in love, I'm preparing to leave her. Scare myself to death. That's why I keep on running before I've arrived. I can see myself coming. I just wanna feel real love, feel the home that I live in. 'Cause I got too much life running through my veins, going to waste. And I need to feel real love and love ever after. I cannot get enough.
got too much love running through my veins to go to waste. I just wanna feel real love and love ever after. There's a hole in my soul, you can see it in my face. It's a real big place. Come on, hold my hand. I wanna contact the living. Not sure I understand this road I've been given. Not sure I understand. Not sure I understand. Not sure I understand. Not sure I understand. Aurtengoan ere Kobetamendin izango da Gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Oraintxe bertan 8:31 minutu zuzenean gaude Gaztea irratian, entzuteko Gaztea eta ikusteko Gaztearen YouTube kontua ere bai. Hemen izango gara gaueko 10 arte Bilbao BBK Liveetik zuzenean 20. urteurreneko edizio berezionekin batera eta hemen gertatzen den guztia kontatzen. Eta esan dugu saio hasieran gaur ere protagonista asko izango genituela, gonbidatu pilo bat, izan dugu Iban Garzia, etorriko dira gero beste batzuk, hitz egingo dugu baita ikusentzuleekin eta publikoan dagoen jendearekin, baina artisteekin hitz egitea ere gustoko dugu eta dagoeneko gurekin dugu setean, gure emaiaren bueltan eserita, kontzertua eskaini berri duen lagun bat, bera da Marcos Crespo, eta ezagunagoa da Depresión sonora bezala. Arratsaldeon, Marcos, ¿qué tal? Buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Cómo va? ¿Qué tal estás? Bueno, ya bien, bien. Aterrizado, concierto ejecutado. Sí, acabó hace un rato, todo bien. ¿Qué tal ha ido? Divertido. Ha sido un poco loco porque el Tito Robbie Williams tenía todo el escenario lleno de cosas, pero y hemos tocado ahí como delante. Pero ha estado muy bien, ha venido gente, no hacía tantísimo calor. Ya. Bueno, ha hecho calor, pero no tanto como me esperaba. Es verdad que ayer sí que hizo apretó, ¿no? mucho Ayer. calor, sí, apretó bastante. Sí. ¿Y qué tal ha sido para ti tocar pues de los primeros artistas abriendo hoy viernes el BBK Live? Pues perfecto, porque termino pronto y puedo empezar A disfrutar beber. un poco. Sí. Se agradece. Hay veces que me agobia tocar demasiado tarde a veces, Sí. porque es como te pasas todo el día esperando a que llegue el concierto y me gusta tocar pronto. Te gusta tocar pronto y luego, aparte de estar con tus amigos y así, este día, ¿a qué artista más quieres ir a ver? ¿O tienes alguno en mente? Bueno, tocan amigos, toca La Paloma, ha tocado La Moda, ha tocado Yeray, toca bastante gente hoy. Y un poco más. Veré un ratito el partido luego. Es verdad. Claro, ze justo partidua da gure saioak A las Espainiaren 9. partidua ari gara, Mundialekoaz gaudoko 9 izango da, hemen saioan gauden bitartean, jende asko egongo da telefonoa eskuan duela partida hori jarraitzen. Nos comentabas, Marcos, que te ha apetecido dar el concierto a la tarde, un concierto diurno, pero Está bien. tu música no es precisamente... No es nada el tono diurna. musical A mí no me es para parece nada, diurna. ¿no? Vale. Pero bueno, ahí a los programadores. Y la gente, el público compra, ¿no? La gente está de Sí, acuerdo. 100%, Y tienes 100%. fans muy fieles. Bueno, Tus genial. sonores, por ejemplo, no sé cómo llamarles. Pero la gente está en muy metida, internet, de Prelovers. ¿Cómo? ¿De Prelovers? Sí, eso Guau. es lo que he escuchado yo alguna vez. ¿Y te gusta el nombre? Lo que ellos quieran, a mí me parece bien. Mientras lo Bueno, disfruten. el merchandising está en todos los lados. El otro día Sí, fui ¿no? a una tienda y creo que era Berska. Sí. Y hay camis tuyas. Hay varias, sí. Ya levantarás pasta, ¿eh? Bueno, se pueden portar No, mejor. no se puede comentar. No se puede Pero es buena promo porque ahora me lo comentas. No, de hecho, Me quedo con eso. De hecho, tenemos un compañero en la radio, Alex, que es súper fan de tu música. Vamos, ahí Alex, Y cuando, un saludo. Cuando le comenté que había merch de tu proyecto en Berska, él estaba loco y creo que fue a la tienda a pillar alguna Increíble, camiseta. increíble. En la web vi que se había agotado, o sea que tiene que haber ido bien. Hablando de tus fans y así,
llevándolo a tu nombre artístico. Sí. ¿Te ha dado alguna vez miedo que te encasillen por ese nombre o que digan esta persona hace canciones depres o así? A mí el nombre me hace mucha gracia y me mola bastante. Creo que tiene mucha personalidad, creo que tiene su significado cuando la entiendes, con el nivel de presión sonora tal, obviamente lo que se entiende. Más que miedo es, pues bueno, hay gente que lo estigmatiza un poco más, pero creo que ya es problema de cada uno, ¿no? Ya del darle una oportunidad, escucharlo, creo que mola, es un nombre guapísimo. Hay nombres muy aburridos por ahí y creo que este mola bastante. Para mí, tu proyecto es muy de sala. Como oyente me gusta escuchar, Sí. o me gustaría escuchar tu música en salas de noche. Yo lo imagino así. En cuanto a festivales, macrofestivales, ¿encajas? ¿Te encuentras bien en sitios como este? No sé, en Coachella. Cuando estuviste en Coachella, ¿te Buenaventura. situaste bien Buenaventura. en ese espacio? Es otro mundo, o sea, son americanos, yo qué sé. Es otra movida, otra concepción de la música, del mundo, de todo. Eso aparte, pero luego aquí en España, bueno, y en general, yo prefiero las salas siempre, porque al final tienes tu público, tienes como tiempo para desarrollar una idea en un concierto, puedes llevar más tus cosas. Hoy yo traía unos visuales que no he podido poner porque Robbie Williams ha decidido poner otra cosa. Ya. Entonces, eso Pero ¿qué ha traído él? Estamos aquí flipando, escuchándote. es una barbaridad. Una ¿eh? pasarela, si no me equivoco, ¿no? Es que yo no quiero hacer spoilers, pero bueno, da igual. Había 3 baterías detrás. ¿Tres baterías? 3 baterías. Estaba flipando. ¿Y tú no vienes solo? Y millones de luces y era una barbaridad. Yo, o sea, tengo ganas de verlo porque he flipado con lo que había ahí atrás. Ya. En tu caso, Marcos, tu set vas solo, ¿no? Yo pensaba que llevaba muchas cosas. Claro. Pero me he dado cuenta de Y que ha no. llegado él y... Que este tío lleva 2 camiones, que yo he flipado. Y hablando de momentos raros que, bueno, podemos encasillarlo como que hoy has vivido un momento raro viendo todo el despliegue que ha traído Robbie Williams. ¿Tienes algún otro momento surrealista que te haya pasado cuando hayas ido a tocar un concierto, tanto como en el sitio mismo o con los fans? No, o sea, es que, joder, la cuento siempre porque me parece muy surrealista. De estas cosas de Estados Unidos, porque tú vas a Los Ángeles y vas con la Pokédex a coleccionar famosos, porque aparecen de vez en cuando. Y me acuerdo que estábamos tocando en un festival y apareció en el camerino Tony Hawk a pedirnos ¿Qué el wifi. dices? Y echamos un ratillo ahí con Tony Hawk. Wow. Parece coña, parece como un chiste. ¿Y se llevó la tabla o algo. o no? No, iba a escuchar porque le molaban los grupos y tal, y vino a preguntarnos por el wifi y tuvimos unas fotos, echamos ¿Y le un enseñaste rato. tu música? Qué fuerte. ¿Qué le voy a decir a Tony Ya, Hawk? O sea, poco situación no. extraña, ¿no? Aquí tienes un Tony, pendrive eres- con mi música. No, me puse más personal, en plan, me he jugado todos tus juegos, el de la PSP lo quemé, eres el mejor, gracias. Guau. Es que Oye, imagínate que te Un toque Tony emblema, Hawk. un mito Sí, sí. frente a ti. Oye, Marcos, ¿qué pasa con tu marca cuando superes esa depresión sonora? ¿Habrá rebranding? ¿Vas a encaminarlo por otros derroteros o tienes pensado algún paso en ese aspecto? Bueno, ¿marca en qué sentido? Pues, por ejemplo, si ya no te sientes identificado con el nombre, la etiqueta de presión sonora, de repente porque te sientes de otra manera y tu Hay música canciones de que son- repente hay canciones cambia. guays y positivas. Y por ahora no. Creo que no es mi idea. O sea, creo que hay canciones... Me gusta enfocar las canciones... O sea, de lo bueno no tiene gracia hablar. Porque lo bueno lo disfrutas, lo vives y tiras para adelante. Y a veces uno lo que necesita soltar es como estas cosas como un poco más... Pues que te preocupan. Y lo bonito es eso, como que creo que las canciones, muchas, el enfoque es, vale, planteas una situación que te haces introspección, piensas un poco esto y acaba encontrando como un poco de luz siempre al final en todas las canciones, siempre acaba encontrando un camino que te acaba abrazando. Creo que es prejuzgar el proyecto por el nombre, el libro por su tapa y por el título. Como lo hacemos todos, ¿eh? Yo creo que es algo típico, ¿no? Sí. Leer el nombre de un grupo y montarnos la película en base a eso. Y llama la atención mucho el nombre y me parece... A mí me mola un montón. Rey del marketing. Enhorabuena en ese No sé. aspecto. Oye, otra cosa. ¿Qué tal las sinergias entre grupos o solistas de la escena actual musical? Porque te hemos visto aquí, estaba Barry B por aquí cerca, Barry. contigo. Hay mucho Un colegio, chaval ¿no? ahí. Hay gente sacando fotos A ver, también. de locos. No sé, nos llevamos bien entre todos en general.
al final, supongo que habría como más duelos y egos y movidas antaño. Creo que ahora hay más compañerismo y la gente se apoya. Ahora hay colaboraciones, como el concepto, colaboraciones. Sí. La gente se ha dado cuenta de que pelearse no te lleva a ningún sitio. Me gustaría, porque tiene un puntito ahí un poco punk, el pelearse y tener tus enemigos. Sí, un poco de beef, ¿no? Un poco de beef ¿Lo has siempre intentado hace alguna gracia. vez? A través de redes y tal. Nah, es que soy muy majo, yo creo. se me da mal llevarme con la gente. Y en cuanto a la escena musical vasca, ¿conoces algún proyecto Sí. o algunos que sean colegas o así? Bueno, sobre todo de todo el punk de los 80 que había, conozco un montón de cosas. Tengo referencias de Cicatriz y de un montón de historias en canciones. Y de bandas de ahora también, Merina Gris, son muy guays, mira, están por ahí, justo. Sí. ¿Qué pasa, tío? Justo porque le he visto. Con la Chill Mafia, bueno, viven en Iruña, pero me llevo muy guay con ellos también. Sí, yo creo que hay buen rollo, sí. Begira, atzo justo, Las Petuniaseko lagunak izan ziren gurekin, eta hau ere galdetuz euskal ze musika talde edo, bueno, referentzia guztoko dituzten, hauek ere 80ko hamarkadako rock erradikal hartara jotzen dute, hauek aipatu zuten Kortatu eta beste izen batzuk, kasu honetan Cicatriz eta bar, baina... Potato, los Rip, toda esta gente... Boikot... 80ko hamarkada oso presente dago gaur egungo gazten artean estatu mailan ere. Son referencias. Sí, es que la escena estábamos... madrileña murió, eso fue una mierda. Ahora la gente se da cuenta de que lo bueno estaba por aquí. Bueno, en teoría. es que estábamos comentando, justo ha dicho Ivonne, que ayer entrevistamos a las Petunias y Sí. que ellas también dijeron que tenían pues referentes vascos como los que has dicho tú. 100%. Ba, gurekin, bera da, Depresion sonora entzun duzue, bera ezagutzeko desetzen ginen, eman du kontzertua, eta gomendioa, aukera baldin baduzu bera jarraitzeko, edo bera gertu baldin baduzu kontzerturen batean, segi benetan, batez ere aretoan baldin bada, ze areto giroan oso ondo defendatzen den tipoa da, eta hemen Por aquí. Cuídate. Nah, gracias. Oraintxe bertan, 18 minutu bederatziak izateko entzungo dugu Depresion sonoraren beste emaitza horietako bat, osorik, eta segituan beste kontu batzuk, berehala mikrofona sartuko dugu publiko artean, eta ea ze arnasten den ikusen zulen artean. Vivo en un pino, en medio del centro. Cuento las monedas, los días que quedan. No me mires con pena, defiéndete, idiota. Saco el cuchillo antes que el resto. No olvides mi nombre, voy a ser eterno. Todo lo que tengo lo he quemado en el fuego. Y todo lo que hago para mí es un juego. Así enfrento el dolor. El espíritu crítico del que no tiene miedo. Una sensación animal que recorre mi espalda. En Sonora los perros también van a cazar. Cayó la gota que fulminó el vaso. Hay que liberar tanto odio en tan poco espacio. Me va la vida en esto, no tengo nada más. Oh Dios, cuántos pecados con tan solo esta edad. Me va la vida en esto y me va a matar. No sé qué me espera y si esto es real. Pinto en las paredes todos mis nombres. Vendo mi suerte y le rezo a mi padre. No te preocupes si el pulso se pierde. Todos los presos queremos ser libres. Me va la vida en esto, no tengo nada más. Oh Dios, cuántos pecados con tan solo esta edad. Me va la vida en esto y me va a matar. No sé qué me espera y si esto es real. Me va la vida en esto, no tengo nada más. Oh Dios, cuántos pecados con tan solo esta edad. Me va la vida en esto y me va a matar. Empiezo a pensar que hay luz al final. Fintas con mi voz para no olvidar tan rápido. Recuerda, por favor, que en el fondo no eras tan malo. Fintas con mi voz para no olvidar tan rápido. Recuerda, por favor, que en el fondo no eras tan malo. Fintas con mi voz, fintas con mi voz, fintas con mi voz para no olvidar tan rápido quién soy. Hola, soy Marcos Crespo, el hijo de Marcos, el propietario de esta sed. Empecemos.
esto, no tengo nada más. Oh Dios, cuántos pecados con tan solo esta edad. Me va la vida en esto y me va a matar. No sé qué me espera y si esto es real. Me va la vida en esto, no tengo nada más. Oh Dios, cuántos pecados con tan solo esta edad. Me va la vida en esto y me va a matar. Empiezo a pensar que hay luz al final. Hau da, depresion sonoraren musika, Me va la vida en esto izeneko doinu honekin, ze musika elegantea, referentziak oso nabarmenak, berak epatu ditu euskal rockeko batzuk, baina bere musikan, Joy Division, bueno, 80ko hamarkadako pop hori, pop sentitu hori, entzun genezake, bere proposamenean depresion sonora gaur BBK Liven entzun gai. Esan biharra dakau, gero antenaz kanpo egon garala berakin, Markosekin berbetan, eta komentatu dut zau, Iban Garzia eta gero bera sartu dala, eta bai jaudozkula pixkat bai lurrera, ze Ibanek energia asko daka, eta gero ze kontraste aukideun berakin, guri bai alako gauzak gustatzen jakuzela. Ze hemen goiaz gora bera. Eta beste den goruntz gatoz. Hau mendi errusiarra delako, Maite Garmendia, eta goruntz jotzeko, zer egin behar dugu? Publikora jo behar dugu, ikusentzule artera, ze ja, Kobetamendi jendez lepo dugu, Bilbao BBK Live hau ja jendetzarekin daukagu, eta jendetza horren artean, bera dago, Naia Makazaga, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zenbat pertsona zure atzean, eta hau da, sarrerako gunea esango dugu, Gazteako postu hementxe dagoela, eta sortzaude, bidea oztopatzen, jendea fitxatzen, eta mikrofonoa sartzen. Gaur ze tokatzen da, Naia? Bitu, gaur topatu naiz Junekin, Arratsaldeon June. Kaixo. Eta gaur da Junen lehenengo eguna eta lehenengo aldia BBK Livea etortzean hau. Bai, urtea eta lehenengo aldia, bai. Ze iruditu momentuz? Bueno, etorri gara hori, aurre iritzi asko barik, ikustera, giroa ikustera, eta momentuz oso ondo. Ondo pasatzen, giroa oso lasaia, eta gustora, momentuz gustora. Kontatu zeinekin etorri zean? Begira, gu etorri gara familia, etorri gara nire ama, eta izeko 3 eta nire lehengusina. Ez dagoela hemen, oraintxe bertan, baina neskak etorri gara, familiako neskak. Familiako neskak oso plan ona. Eta zein ikusteko ilusioa dakazu bereziki? Bueno, nagusiak etorri direz Robbie Williams ikustera, eta Gaztea pizka giroa ikustera, eta gonbidatu gaituzte, eta gu haun bombardeo. Oso ondo. Esan dezu, hain dela pare bat ordu etorri zeatela, baina zure lehengusina ja galdu ala, ezta? Bueno, bai, bera bauka beste norbait amendik, eta ja galdu egin dugu. Eta ni nagusiekin geratu naz, pizkako gatuta, baina bueno, ondo pasatuko dugu igual. Eta ez doia lehengusinakin? Ja. Edo berak nahi dau tiekin gelditzea? Hori, zu nahi hau ezu lehengusinakin edo zure izebakin hobeto zaude? Bueno, biokin ondo, lehengusinekin, Gaztea da nire eginkoa, eta beste artista batzuk ustera joango gara gero, Juicy Bay, adibidez, eta nagusiekin, beste rollo bat, Robbie Williams, eta pizka lasaiago, aldapetan jesarrita, eta ja nagusitzuak direz. Alakoetan Naia... Parranda ingo ez behalare, ez da? Bera joango direz, gu baino lehenago uste dugu. Joango dira Robbie Williams eta gero, eta nire lehengusina eta biok uste dugu geratuko garela, pizka bat, jaleoa ikustera. Hori da gure plana gutxienez. Printzipioz. Momentuz. Esan behar nuen Naia, alakoetan galtzen badira, edo familiartekoak eta desartzen badira hortik zehar, baukate topagune moduko bat zehaztuta, WhatsApp ezazten dira hizketan, edo zein da beraien dinamika beste behin taldea osatzeko? Ibone galetzen du hemen galtze baldin bazeate zure lehengusina oain jundan bezalaxe, aber badakazuen topagune bat, edo nola moldatzen zaten komunikatzeko? Bueno, momentuz, badirudi konexioa badoala, eta datu eta hori, eta gaur egun baukagu hori ubikazion en todo momento, ez dago galdute eta ez da galduko, gauz behera eta bio konektatuta momentu guztietan. Hori da gure topatzeko modua. Ez dugu adostu oraindik leku bat, baina igual ondo legoke. Ez aiozu Naia bestela Gazteako estana, hemen zeta txoko oso ona dala topatzeko. Claro. Punto gorria. Bestela Gazteako zeta hemen txedakazu, zuen topagune bezala. Bai, argiengo da, argiengo eukingo dugu eta hemen etorriko gara, lekoa topatzera. Esan barra dago gure, ikusentzule hauekin hizketan jartzen garenean, fijatzen gara asko beraien luketan, eta atzo adibidez Naia zurekin egon zen Hannah Montanaren kamia zeukan mutiko bat, eta gaur zure alboko honek I Love Paris
dauka jarrita kamisetan, jakimina daukat, ea besterik gabe azaleko kamiseta baden inongo mezuri gabe, edo Parisekin ze lotura duen. Hasieran irakurri dut I love Pasaia. Ze exotiko hori, Ibone komentatu zure outfitan ingurun. Atzo ikusi genuen bat Hannah Montanan kamisetakin, eta galdetzeu haber, I love Parisek, badakan zer esanik, zanairik. Begira. Etorrien asonantze bertan, Marseillatik, eta banago, erreta, bueno. Eta izan da, kamiseta bat, pizka bat kolore duna, pizka bat sorbalda eta hori tapatzeko, eta, bueno, eguzki azkenien egoz da egon, eta ez naz erreko. Baina hor egon da, outfita igual da, izan da pizka bat improvisatuta azken momentuan. Ez dio pentsamendu askorik. Lukazo. Kolorea zoragarria, 10. Bueno, aurrutziko dugu, eskerrik asko mikrofonoan gure alboan izateagatik, ondo pasa, gaurko edizioan, eta eskerrik asko Naia Makazarra beste behin. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko June. Eskerrik asko zuei. Opa June. Bueno, 9 minutu gaueko 9 izateko 10 arte egongo gara hemen, irrati bidez Gaztean, betiko seinalan, baita YouTubeen ere ikusi hau, bestela I Love Paris kami hori ikusi geratuko zarete. Eta Maiteren gaurko luka, baita nirea ere, eta gero izango ditugun gonbidatu, eta ikusentzule guztien lukak ere ikusteko modukoak dira. Eta pentsatzen baldin bazabiste, bueno, ez baldin badakizue ze jantzi bihar baldin bazatozte, pasatu duzue, behitxu, jende hau hola doia, edo hau eruan godot. Ala eta be, bihar demaseko beruain bia dau. Ibon, ez dakit zein godogun, hemen barruan, ez dakit ze jantziko doten bez. Ni pentsatu dut ja tiradun kamiseta bat. Tiraduna? Ez da nire estiloa, lanera hola tortza, baina bihar uste dut ja udako roian sartuko naizela eta tiradun kamiseta. Atzo zure lagunek ekarri zeben alako rejilladun... Sare hori. Sare bat. Arrastreko arrantza. Del almadarra hor arrantza egiteko. Probatu genezak, ikusiko dugu hori bihar eta bihar ere ikusi. Bihar gure lukinak ere hortik etorriko direlako, beroa usatzeko eta hori guztia. Bueno, musika pixka segidan, hauek ere gaurko kartelaren parte dira, Bilbao BBK Liveko ostira honetako edizioko kartelaren parte, Estatu Batuetako banda bat da, 2009an sortua, eta gainera hemen karisma handiko taldekide bat da honen parte, Brittany Howard, bakarka ere musika egindakoa, bera Alabama Shakeseko abeslaria da, eta hau da Alabama Shakesen musika Hold On bezalakoekin, hauek ere gaur Bilbon, Euskal Herrian. Bless my heart, bless my soul. Didn't think I'd make it
Pintxu retronekin Alabama Shakes taldea oraintxe bertan ari dira kontzertu eskaintzen, oraintxe 8:05 hasi dira eta agertokian dira uneotan alako doinoekin, holdon bezalakoekin. Musikan hasi aurretik begiraze bitxia, hauek beste lanbide batzuk zituzten, adiez Brittany Howard abeslaria, postaria zen, basu-jotzailea Zach Cockrell albaitaria eta Steve Johnson bateria jotzaileak erradiazio bulego batzuetan, hortako, ikerketa zentro batzuetan, garbiketa lanak egiten zituen berak. Bustamante moduan, gutxi gora bera, Ibon. Bustamante moduan. Eta denak musika munduan gaur egun, alako doinoekin Alabama Shakes taldea. Beste kontu bat, esan dugu, aipatzen gabiltza, BBK Live jaialdiak 20 urte, edo 20 edizio dituela, aurtengoa 20garrena dela, eta aitzakia horrekin atzera egiten ari gara pixkanaka, eta, historiko modura, beste urte batzuetako momentuak gogoratzen gabiltza, gure saio berezi hauetan. Ezakit, zuk oraintxe bertan 20garrenengo hontan gaudela mai, zure nostalgia dantzan jarri den iraganeko momentuak bizitzen edo gogoratzen. Bai, esango dut atzo justo Calvin Harris ikusten gendela, izan zala alako arnazgune bat edo ez dakizela definidu ze aspalditxikan bihar neban zehose sentidu neban atzo. Ze nire lehengo festivalak, EDM festivalak izan zian, horren artian, Calvin Harris eta alako artista asko ikusi ditutela 5 urtez jouna izalako jaialdixetara, eta atzo gabian sentidu nebana izan zen, berrirokiko baldiman itxua moduan 17 urte, eta nik uste dut azkenean musikak badakala indarrori, ez? Zure iraganera joatia edo momentu konkretu batzuekin lotzia. Oraintxe bertan iraganera egingo dugu, baina jaialdi honen iraganera 2014 eta 2014an jaialdi honek lehendabiziko sold outa izan zuen. Gaur egun jaialdi honetan jende asko izan ohi dugu ikusle bezala, baina sold outak lortza gauza komplikatu samarra da. 2014an lehendabizikoa izan zen eta kartelan ziren atzeko talde hau MGMT, The Lumineers, The Prodigy, Franz Ferdinand, The Black Keys, Bastille, Phoenix, Band of Horses eta beste hainbat izen, oso izen potoloak, eta denak izan ziren, hauei esker izan zen, sold outeko karteloietako bat 2014an. Esan barra dago, guztira 120.000 sarrera saldu zirela, 120.000 lagun egon ziren hemen jaialdian bueltaka, eta jendean erantzun masiboari aurre egiteko jaialdiak 2 estenatoki berri estrenatu zituen urte honetan, 2014an. Bertan izan zirenek gainera ez dute beralakoan ahaztuko Bastille Britainiarren indie pop indartsuak, eta aipatu dugun The Prodigyren dance elektronikoak gorputzean eragin zien hori guztia, kolpatutakoa, eta euskal talden artean esan behar dago, belako izan zela izarra, 2012ko lehen aldiko arazo teknikoak alde batera utzita, Bizkaitar bandak publikoa erotu zuelako, egun argiz, bele beltzak baino ez, eta bezalako EPak agertokira erabanez. Belakoren bigarrengoa ere, 2014an sold outeko urte hartan ospatu zen. Zuki Ibon badakazu alako kontzerturen bat asko gogoratzen dozuna edo markau dotzuna Bilbao BBK Liveko urte guzti honetan? Nik gogoratzen dut urte bat Coldplay taldea etorri zen urtea kartelburu eta enuen Coldplay ikusi. Ordu berean solape bezala beste banda bat zegoelako Crystal Castles, oso fana nintzen eta Coldplay ikusi garatu nintzen, baina horren ordez, lehendabiziko lerroan egon nintzen Crystal Castles ikusten eta Alice Glass abeslaria altxatzeko gure ezan nuen pogoan bertan. Ikutu inzinuan? Ukitu nuen, altxa nuen beste batzuekin batera, eta Coldplay ez, baina beste aldetik irabazi nuen esango dugu, Bai. Beti jarri dozu balantzan, ze galdu, ze ikusi, baina hor gelditzen dira oroitzapen honak. Historikoa, 20 urte BBK Liveak eta jarretuko dugu, gaur eta bihar, saio berezi hauetan, iraganera begira jartzen eta beste momentu batzuk bueltan ekartzen. Segundo batzuk bederatziak izateko, 10 arte izango gara hemen, eta berehala beste hainbat gonbidatu hemen gure maiaren bueltan, eta segituan mikroa ere sartuko dugu publiko artean. Gaueko 9:00 dira. Gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Aurtengoan ere Kobetamendin izango da Gaztea. Jaialdiak irauten dituen 3 egunetan. Saioak irratian eta sareetan. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Beste ordubete aurretik 60 minutu 10 arte zuzenean irratian Gaztean eta baita YouTubeen ere Gaztearen YouTube profilean sartuta ikusten duzue? Ikus dezakezue? Hemengo saltsa guztia.
zuzenean 10 arte gaurko edizioan, eta bihar ere bai, bihar ere 6-etatik 10-etara, hemen gertatzen den guztia kontatzen. Berehala La Modako lagunak gurekin Maiaren bueltan, baina beste kontu batzuk ere ingo ditugu, Mai. Bai, beste kontu batzuk bai ingo ditugu, dakizuen moduan gaurko kartelburuetako bat Robbie Williams da, eta esan beharra dakau, depresion sonora pasau dela gure setetikan, eta esan dozku, Robbie Williamsek demasa montau da bela esenatoki nagusixan, ze 3 bateria eruan dituala bertara, gero trasto mordua zituala bertan, orduan ez dakiu ze show espero dugun, gaur gabian Robbie Williamsen kontzertutik. Hala eta be, gure setetikan, Laizter, Ibonek esan daben moduan, La Moda taldia pasauko da, Berezi Fernandez bebai gurian izango da, tarte oso berezi bat preparau da bela, berriz jungo ara publikora bebai, ze jendetza ikusten gabizamen jendiek gerturatzen da bilela, Gazteako set aurrera, eta amaitzeko Joel López bebai aukiko dugu. Zema gauza horren gordu betean, kaditu ezina, eta gure musika hautaketa ere bai, hauek ere gaurko egunean protagonista dira, Bilbao BBK Liven, soluak zen proposamen dantzagarria, eta hau da, Do You Want to Get Into Trouble?
dugu Soulwaxen erritmo hipnotiko sorta hau, Do You Want to Get Into Trouble izeneko doinua, hau gau parteko proposamena izango da dudarik gabe, eta gau partean, gau txorirentzat musika, Soulwaxen proposamen oso dantzagarria eta erakargarria. Gustoko du talde hau. Egia esan Soulwax eta baita Txumeni DJs, pertsona iguala direlako, estilo ezberdinetan, baina proiektua, hortxe, anaitasunetik sortu den musika dudarik gabe. Eta hauen artean hauek ere badira nahiko anaiak, ja aspaldiko lagunak dira, kuadrilla giroan etorri dira guana, eta 3 lagun etorri dira kontzertu eskaini berritan, 9 eta 6 direnean, La Modako lagunak, La Moda, arratsaldeon, buenas tardes. Muy buenas, arratsaldeon. ¿Qué tal estáis? Muy bien, cansados, pero muy bien, muy contentos. El bolo a tope, sin parar, como siempre en vuestro caso. Y la pregunta que os hemos hecho antes de la entrevista, claro, vuestras camisetas no son las mismas que las lleváis en el bolo, porque es un bolo que requiere energía, ¿no? Sudaréis y tal. ¿Y cuántas camis traéis para cada uno en cada viaje? Depende, hay alguno que juega más con fuego, pero para tener algún recambio, porque si es que hemos salido empapados, ha sido normal. 50 minutos de... Oye, hay que menearse y salimos muy sudados, pero muy felices. ¿No tenéis patrocinio de abanderado así para vuestra gira? Preferimos sin patrocinio. Sí que les hacemos buena compra abanderado, pero sí, vamos sin patrocinio y estamos contentos así, yo creo. Es verdad que es muy característico que todos soléis ir con el mismo dress code. ¿Cuándo fue cuando elegisteis en plan, venga, vamos a llevar todos camiseta blanca, pantalones oscuros? ¿De quién fue la idea? Pues fue la idea de nuestro bajista Jorge y fue en el primer concierto. Bueno, no sé si fue idea suya o al verle dijimos ese es el look, porque él además está medio fuerte y le queda bien. Entonces, bueno, nos vimos también nosotros un poco ahí con la idea que igual nos quedaría así, pero bueno. No, en realidad fue en el primer ensayo fue, ¿no? Sí. Que hacía mucho calor, era en febrero, raro en Burgos, como que se quitó la sudadera, la camiseta y tenía la cami esta. Y dijimos, joder, qué buena idea. Así vamos todos como conjuntados, damos sensación de unidad, de que nadie sobresale por encima del otro y desde entonces... Ya es uniforme del grupo, muy identificativo y es vuestra seña sin lugar a dudas y muy reconocible porque ha pasado gente por aquí y enseguida os estaban gritando. La peña está loca con vosotros, sin duda alguna, y aquí que estamos en Bilbao, en Euskal Herria, sin duda también, siendo una banda de Burgos, os sentiréis como en casa vosotros, ¿o qué? Sí, desde el principio, ¿no? Venir aquí ha sido como, vamos, uno de los lugares donde mejor nos han recibido siempre, llevamos viniendo todas las giras, siempre, ¿no? Así como casa para nosotros. Lo tenemos cerca, además, y nos sentimos aquí. Sí, tenemos buena relación con Euskadi en general. Hemos grabado aquí nuestros primeros discos. Siempre que venimos aquí nos tratan genial. Tenemos grandes amigos por aquí, grandes grupos. Grandes Una de ellas la conocemos, Sune, que es una artista muy conocida aquí, que pinchamos mucho en Gaztea. También os pinchamos a vosotros con Repion. Pues Sune ha formado parte de vuestra gira durante no sé cuántas fechas y casi forma parte de vuestro ADN, ¿no? Podemos decir. Mira, con Gorka Urbizu, que hemos producido un disco y hemos colaborado con Sune, que ha estado cantando con nosotros y tocando la triqui durante 4 o 5 meses. Con Nogen, que también hemos cantado. No sé, mucha... Kaki también. Kaki Arcarazo, que grabó nuestros 2 primeros discos. Mucha vinculación. Merina Gris también en algún concierto hemos estado, se han venido a colaborar y que hemos ido a verles, obvio. Es verdad que mucha gente del País Vasco os no me gusta la palabra comparar, pero dicen que os asemejáis a Nogen, que puede ser pues un estilo que tenéis características en común. ¿Cómo fue trabajar con ellos para vosotros? Pues muy bien, muy a gusto, como con todos los artistas con los que hemos colaborado siempre. Es verdad que nosotros creo que tenemos como una diversidad de estilos y de influencias que podemos tener puntos en común con Nogen, pero también con muchos otros artistas, con Merina Gris también, por ejemplo, o con Gorka, que citábamos, Berry. Intentamos tampoco ser así muy fáciles de clasificar, pero con todos ellos hemos estado súper a gusto y cuando nos llamaron nos encantó la canción, la primera que hicimos, que luego hemos vuelto a hacer algunas cosas más y siempre muy bien aquí, la verdad. Diversidad de estilos y diversidad de instrumentos, porque en cuanto a... Si nos fijamos en vuestro set, hay una variedad de instrumentos acojonante. La triqui, el banjo, mandolina, o sea, empezamos a enumerar y no paramos. No es muy común a día de hoy encontrarnos con bandas con tanta instrumentación y menos en un festival como este. Es algo que
que defendéis, lo lleváis como bandera, simplemente os sale orgánicamente. ¿Hacéis reflexión al respecto vosotros? Bueno, siempre, y sobre todo desde que nos dedicamos a la música, nos hemos considerado muy afortunados de poder dedicarnos a esto tocando un acordeón o un clarinete, ¿no? Siempre lo decimos que somos como que nos ha tocado la lotería. Entonces, bueno, a la pregunta que nos dicen nos sale orgánicamente, son los instrumentos que tocamos. Sí que es verdad que no buscamos nada forzado ni que sea nada del otro mundo, simplemente lo que nos sale y así salen las canciones, ¿no? Pero se ha convertido en una distinción, ¿no? Viendo cómo está el panorama, que la tendencia es igual a lanzar más cosas y no tocarlas, sí que se está convirtiendo en algo de nicho, básicamente. Sí, que es verdad que hay que hacer más difícil estar en un festival, ¿no? Y ver gente que todo lo que está sonando está tocándolo en el escenario. Pero bueno, es lo que empezamos a hacer hace 15 años, seguimos en ello, y metiendo algún instrumento más también por el camino, ¿no? El clarinete, por ejemplo, se ha incluido, bueno, han ido apareciendo instrumentos, pero es verdad que cada vez es más difícil de ver, pero bueno, es nuestro camino. Desde el inicio teníamos claro que queríamos eso, ¿no? Que se pudiera defender también tocando, no solo en festivales, ¿no? Tocando en la calle, instrumentos acústicos, y bueno, ahí seguimos apostando por ello. Y desde el inicio, creo que sois 7 en el grupo, cada uno tendrá sus gustos musicales, o todos teníais pues yo qué sé, estoy fijándome justo ahora en tu brazo, creo que es Johnny Cash. ¿Todos tenéis el mismo gusto musical o cada uno era de su padre y de su madre? Bueno, creemos que de esa mezcla ha salido lo que hacemos, ¿no? Sí que teníamos cosas en común, pero siempre cada uno tiene sus gustos un poco diferentes, pero bueno, sí que siempre hay grupos que tenemos en común, y de escuchar cosas diferentes y a veces extrañas, pues salen estas canciones. Y de elegir algún artista internacional o nacional que admiréis, ¿qué artista elegiríais para hacer como una cover y qué canción? Nos va un poco por rachas, ¿no? Porque sí. Y cada uno es que le gusta una cosa. A ver, internacional, y ahora que están en la esquena, pues igual Social Distortion siempre nos ha gustado mucho. Sí. A todos. También Sam Fender últimamente estamos muy a tope, pero va por rachas, ¿eh? O sea pero Social Distortion desde el primer día. Sois de Burgos, sois una banda muy de Burgos, y para mí mi referencia de Burgos, no conozco mucho la provincia, pero es Lerma, y quiero hacer aquí quiero promover o reivindicar que Lerma es más que una parada de autobús. Y es verdad que yo cada vez que paso en el bus hago la parada en Lerma, pero luego he tenido la ocasión de ir a la plaza de Lerma, es preciosa. Sí, con el parador. Se come que te cagas también en el pueblo, y la gente se queda solo con la idea del autobús. Bueno, ¿no? yo tengo que decir que yo me quedo en Tudanca, que también está cerca, creo, y también se come muy bien. Sí. Es que en la provincia de Burgos y en la capital se come que flipas, aquí también, ¿eh? Pero, y además, oye, hay mucha gente de Vizcaya que, sobre todo en el norte, nuestros pueblos de toda la vida, hemos estado siempre mucho en contacto con gente de Bilbao, y está muy guay también eso, porque antaño que no había internet, pues escuchabas cintas o discos gracias a esa gente. Creo que hay como bastante intercambio cultural, vamos a decir, y que la provincia de Burgos es muy variada y muy diversa, del sur al norte. Cambia muchísimo, pero en todos los lados se come y se bebe muy bien. Nos llega mucho a través de vuestras canciones, pero al margen de las canciones, ¿qué sitios recomendaríais de Burgos que podamos ir ahora en verano, por ejemplo? Igual hará calor y tal, pero conoceréis sitios frescos donde bañarnos, igual sin decir mucho, porque luego la gente... Mira, este domingo nos dan el premio a la cereza de oro de Covarrubias. ¿Cereza de oro? ¿Qué es eso? Es el pueblo de mi padre y de mis abuelos. Y bueno, es como la mayor distinción que te pueden dar en el pueblo. Es como que te dan la llave de la ciudad en Nueva York, ¿no? Oh. Entonces, bueno, qué guay. Iremos ahí a Covarrubias, y Covarrubias es un pueblo cojonudo. Es precioso. Así, pues enhorabuena por el premio, ¿eh? Muchas gracias. Qué Y ahí guay. te puedes bañar, tiene un piélago, tiene cerezos, tiene viñedos, tiene de todo. ¿Cómo Es de era el los nombre? Covarrubias, de los pueblos más bonitos del mundo. Y las bandas actuales de Burgos también van a tope. Hemos visto antes a Barry por aquí. Creo que Gara Durán, su abuela, ¿no es de Burgos también o algo así? Sí, ella algo también, así leí. ella también es de Tiene su Aranda, conexión. Estaréis orgullosos, ¿no?, de que haya nuevas generaciones que estén a tope y que hagan su sitio en la escena musical española. Sí, da gusto, porque antaño parece que los grupos solo salían de Madrid, de Barcelona o de Bilbao, que con todo el cariño y todo el respeto, que además es lo que hemos escuchado muchos durante muchos años, pero ahora salen grupos de ciudades más pequeñas, de la periferia, de lo que han llamado la España vaciada, y creo que eso aporta una diversidad y una personalidad más variada, y al final eso es riqueza para todos.
gu ere aberatsa hauen konpainian. Gurekin izan dira La Modako lagunak, kontzertu eskaini dute gaur Kobatamendin, eta plazerra hauekin hitz egitea, eta beste behin gurekin izatea. Chicos, eskerrik asko, muchas gracias. Y pasalo genial el domingo. Premiazo, bañito y lo que pase, ¿vale? Eso es. Muchas gracias. Que vaya bien. La Modako laguna gurekin 9:16 minutu gaztean jarraitzen dugu, 10 arte zuzenean eta beste hainbat ez ustekorekin. Berehala Joel López gurekin. Hitz egingo dugu publikoko jendearekin eta beste kontutxo batzuk hemen zuzenean. Gauzatxoak datoz, así que gelditxu zaitxaste gurekin hemen gaztean. Van por allí los héroes del sábado. Van a intentarlo una vez. Si les hieren hoy, si les hacen daño, van a intentarlo una vez. Y ya están ahí los héroes del sábado. Hoy me voy a levantar, aunque sea por los árboles relucientes bajo el sol. Si pudieras escalar la colina y observar con perspectiva para ganar claridad. Imposible ser neutral sobre un tren en movimiento. Estas calles son distintas, de aquí no se va el invierno. Van por allí los héroes del sábado. ¿Dónde están los que pueden parar el mundo solo con mirar? El niño crecerá y entenderá lo que su padre ignora. Llevaos la paloma blanca y traed ovejas negras. En un año se han vendido muchas almas. Somos mirlos en los ojos de otros mirlos que se van. Corazón no se alimenta de las ventas. Imposible ser neutral sobre un tren en movimiento. Estas calles son distintas, de aquí no se va el invierno. Van por ahí los héroes del sábado. ¿Dónde están los que pueden parar el mundo solo con mirar? El niño crecerá y entenderá lo que su padre ignora. ¿Dónde están los que pueden parar el mundo solo con mirar? El niño crecerá y entenderá. No te olvides de dónde vienes, no te olvides de dónde vienes, no te olvides de dónde vienes, no te olvides de dónde vienes. En las noches más oscuras, en las carreteras crudas, en los golpes de la vida, no te olvidas, no te olvidas. ¿Dónde están los que pueden parar el mundo solo con mirar? El niño crecerá y entenderá lo que su padre ignora. ¿Dónde están los que pueden parar el mundo solo con mirar? ¿Dónde están los que pueden cambiar el mundo solo con pensar? Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia gaztea. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Kotxen argia zegata, galdu ez zure palanka, jolastu nahi nun petanka, baina utzi zaitu
bizten manka. Zu esku eskaio lauta, nire zenbakia firmauta. Gauen ipurdia dardarka, Nokiak iten du kotxen argi ez tegata, galdu ez zure palanka. Olastu nahi non petanka, baina zuztai bizten manka. Zu esku eskaio lauta, nire zenbakia firmauta. Gauen ipurdia dardarka, Nokiak iten du Deiten no soilik, lauretatik aitzin. Eiten ditun butikolta, ez du eiten lorik. Ez du nahi emerik, ez du nahi poperrik. Baina sexua bai, sexua bai. Musu bat zulo bi, gizon iru makil. Gabontan, kotxetan, belaunak bustirik. Ni erbiztu azeri zure buztanarekin. Gaur sexua bai, sexua bai. Haren meini falda minitanga bat irudi. Belauniko ikusi nahi nahuetan ikaldiz biluzik. Bera nahi duena ginen dudala badake. Gozo como garrotiko, baina badiko mukardi. Deina zago, bihar baita, tainen ditu nahi dituzun guarradak. Bihar partera, ematen nazka, tainen ditu nahi dituzun guarradak. Belauniko ikusi nahi nahuetan ikaldiz biluzik. Berak nahi duena gingo dudala badaki. Goxo motxi bat ezala baina txulo como sonik. Deina zatu, bihar baita, tainen ditu nahi dituzun guarradak. Bihar partera, ematen nazka, tainen ditu nahi dituzun guarradak. As an angel, contemplate my fate. And do they know the places where we go when we're gray and old? Hemen dugu Robbie Williams, Angels kanta handi honekin ze himnoa. Gaur entzungo dugu zuzenean Kobetamendin Bilbon. Euskal Herrian delako poparen mito handi hau, leyenda hau. Britpopeko izar, edo Britpop estilo horren izar handi horietako bada Robbie Williams. Eta nahiko enfant terrible zen garai hartan, nahiko bihurria, prentsa horian beti zen lerroburu. Eta orain beste perfil batan dator, lasaixeago, dadiago, eta beste pixu batekin, ez da? Nik uste du ja tipoa lasaiago dagoela, eta jendeak eskertuko du Robbie Williams ere heldutasun horretan ikusteak. Bueno, gaur da bera kartelburu, eta bera ezagutzeko bitxikeria on batzuk bildu ditugu. Teidateko kide hoia Robbie Williams, Mai. Toma eza, bai, teidateko taldean partaide izan dakua. Egixe da, nik esan beharra dakat, 80garren hamarkadako talde ospetsuenetariko bat izan zala, niri esostala asko arrapau momentu horrek, ze bi urte aukiko nitzuan. Ni ez da, baina ni ganti gertuago dagoela. Eze bezateke, Egixa da, irakurri dutela hortikan, ia Robbie Williams, taldetikan juntzan, ia Botain Seven, ez dakit movida guzti hori zertan gelditzu zan. Ze uste dut nahiko etapa txarra pasauze bala Robbie Williamsek,
Take Thateko ospe hori jasotzen hasi zanean, ez ebala oso ondo manejau, azkenian artista askori gertatzen jakuen Aipatu da askotan drogak, alkola, horietan murgildu zela, eta hortik ataratza kosta egin zaiola. Hala ere, irakurri dut elkarrizketa batean duela gutxi, berak elukela ez datuko iraganetik, berak uste du gaur egun den pertsona hori dela, iraganan hori guztia pasa duelako. Bai, espero dugu gaur atzalde gabian, bebai, beran abesti ezagunenak entzutian, atzekaldetikan entzuten gabizen Angels moduan, Phil bebai badakau, Rock DJ, She's the One izenekua bebai, eta jakin 80 milioi disko baino gehiago saldu dituela mundu guztian ziar, erresuma batuko artista arrakastatsuenetariko bat dala bebai, eta gainera Brit sari gehien irabazi dituan artistetako bat dala bera. Zuzeneko ikuskizunak energiaz beteta dauzela, humorez beteta bebai, eta gabiz esaten atzalde guztian ziar, gaur gabian ikusiko duguna zehose berezixa izango dala, ze itxuria Robbie Williamsek demazeko esenaratzia prestau dauze, 3 bateria bebai igo ditu holtza gainera. Produkzio handiko showa izango da. Pasareleo bat bebai ustot espero dugula, beraz ikustekua gara. Aizu, zure Andaluzien izan da duela gutxi, aurreko astean Robbie Williams, eta kontatu dute Andaluziako showean bere exigentzien artean, horietako bat zela, kamerinotik 300 metroko distantzira ezin zela haragia usaindu. Baldin bat zegoen parrilla bat edo, ez dakit zer, festivalen edo kontzertu hartan, hori egon bartzela, bere kamerinotik nahiko urrun, ez dakit bera vegano izango den edo zer, edo vegetarianoa, baina bere eskakizunen artean hori xeman dago, Egisa da artista batzuk dituztela, alako bitxikeri batzuk, sekula ez tosunak pentsauko edo jatzu zena pasauko burutik, hori exigitzia edo esatia. Ez da nahi alakorikan kontzertu bat emotera noianian edo beste. Baina jakin alako bitxikeri batzuk bebai batu ditutela Robbie Williamsen inguruan, eta alako gauzak niri bebai asko gustatzen jatez eta usteno badakagula aman komunian zehose. Ze jakin Robbie Williams UFOen eta fenomeno paranormalen sale handixa dala eta hainbat aldiz aitortu da bela beran bizitzan 3 UFO edo OVNI ikusi dituala. Oe, euskaraz. Oe. Ez da uste objektu... Oe. Esan nuke oe dela. Bueno, baldu barkatu. Gero, bebai, berak esaten hau, hilerrixetan ibiltzia asko gustatzen jakola. Hori, barkatu, oe da objektu egalari ez ezaguna. Hori, pentsatzen nengo den. Iritsi naiz. Oe da orduan. Behitxu. Baina OVNI eta UFO ere bai. Bai. Vale, eskerrik asko. Hori, hilerrixetan edo kanposantuetan ibiltzia asko gustatzen jakolaz, esaten hau, bertan pakia topatzen da bela, eta alako bitxikeri moduan. Gero, komentau dugu aurretikan bebai, beran bizitzan zailtasun handixak izan dituan arren, gaur egun familia, musika eta artia uztartzen dituala, eta osasun mentalaren garrantziaz berbaitzen dabela askotan, bai beran abestixetan eta baitxabe holtza gainean. Gaur entzungo du hori guztia, Robbie Williams agertokian kartelburu da, gaurko edizioan, gaurko koska honetan ostiralean, BBK Liveen mundu guztia horren zain, eta lehenak batu dugu ere fanak badituela, merchandising ikusten dugu hemen jendeak jantzita, jendea paseoan, Robbie dioen kamiak jantzita, beraz, sumatzen da fanbaseare handia duela. Nik ez dakit bera, Robbie Williamsen fana den, galatuko diogu. Bera edo bere? Bera eta bere Fernandez arratsaldeon. Arrastion. Bazara Robbie Williamsen fana? Egizan ez. Ez. Ganera Robbie Williams eta Robin Williams ez todas bereizten. Ja, kosta egiten da. Izki batek nola aldatzen duen kontua, Ene horrek. Bueno, Robbie Williams gaur hemen, eta aipatu dugu Take That garaiko tipua dela. Take That lehendabizeko boy band handietako bada, gero etorri ziren Backstreet Boys, Aurin... Bueno, Dani Fernandez atzo, Eta baita One Direction ere, baina Take Thatekin hasi zen zurrumil hori guztia. Bai, hori zaman antzen, nienaz zalea, espana, eta ez dute edade aldetik ez oztela rapa hubez, baina gaur nator lehengo eskuko testigantza increíble bat, bai. Dala, Take That taldearen, ez dakitan Bilboko edo Bizkaiko, presidente izandako persona baten testigantza dala nire lehenguzin. Markatu, taldearen presidente, ez dut ulertzen hori. Fan taldearen presidentea. Hori da. Eta presidentea bizkaitarra da,
Bai, izan zan bere garaian. Ja, claro. Orduen, kontauko dut historia hasieratik. Vale, a ver. Nik banekien lehengusinak historia bat eukala Robbie Williamsegaz edo Take Dategaz edo mundu horregaz. Orduen esan nantzen horrekoan. A ber, bialdu audio bat, zenikiko familien kontaudan, oroitzapen hori, hau pasauzan, ez dakize pasauzan, baina esan nantzen. A ber, kontauzuk, zuk zelan bizi zen zinun guzti hau. Eta kontauzten, instituto garaietan, instituto garaietan ez, ondino adintxikikoak zirela. Take Daten ultrafanak zirela, eta berak eta bere lagun batek, montauza horiela, fan klub bat, Bilbon, eta, baina, hausan ja Take Dat justo separau barri. Vale. Urte horretan edo hortik. Orduen, euren helburu nagusia esan Take Dat barriro juntatzea. Karo, Direction errekin pasaudan iguala. Egoera kokatzeko, jakiteko ze sukar zegoen Take Datekin, jarriko dizugu audio bat. Vale. Audio hau oso mitikoa da, Vale. eta aireportu batean da, Take Datek esan zuen banda bezala bananduko zirela, eta Espainian bazuten konpromisoren bat edo beste egiteko momentuan, eta kamerak joan ziren mikrofonoekin eta bar, aireportura fanen bila, ze fanak zeuden Take Daten zain aireportuan bertan. Alaxe zeuden Take Daten fanak duela 30 urte. Estamos acá, ya no se bajan el seno, estamos ya hasta los huevos, ¿no? Sí, desde que ahora estás acá. Desde esta de donde yo venía hace un rato, pero vamos, llevo 2 noches con los nervios destrozados, no podía dormir, no podía estudiar, no podía hacer nada solo por venir a vernos, yo la cojo y se ríen de nosotros, ya pues no me da la gana. ¿Crees que se están riendo de vosotros o que todavía no han llegado o que se han ido ya? No quieren salir y ya está. Porque debe ser que las fans de España son menos que las de cualquier otro país, pues no. Suminduta, haserre daude, eta zure lehenguzu hauetako bat izan zitekeen. Horretako bat izan 100%, osea. Duela 30 urte. Hori da, Bilbon, duela 30 urte. 30 urte baino, 30 urte, bai. Lauro 26 da, bai. Orduen, nik galdetu nauntzen, baina zuek zeiten zinuen klub honetan. Da, zausten, bai biez asko goratzu egun ekintza, inkluso ditzen, da, Guggenheim zabaldu zan urtean, 1997an, karo, egintzen kriston inaugurazio ofiziala, erregeak eta dan atorri zirela, eta eurek urten ziren Take That Forever pankarta gigante bategaz Guggenheimen inaugurazio ekitaldia. Argazkizan agertzen dira. Argazkizan. Guggenheim. Baina, pasauzan, random, total. Eta esate osten hori, igual ertzaina, karo, kriston kordoi... Ai, pentsado tau dixo ez dago lagun horretakoa beba. Hori etzen Take Daten fana, kriston polizian ez dakiz zer operatiboa eta antza begitu dautzila da tipo, pobres. Osea, ez dautzila inezer, esaten, venga, kendo mendik eta jazta. Badibidez, hori pasauzan. Gero, ze pasauzan? Robbie Williamsek josauen Bilbo Rocken, hor dienpora gitzira, eta, claro, obviamente joan ziren kontzertu honetara, eta nire lehengusina konkretuki, esan dago audioan, con los nervios destrozados. Nervioak destrozauta, karo, egon ziren pio bat ordu kola iten, egon gure saurilako lehengo filan. Eta, hasi izan kontzertua, eta nire lehengusina desmaia ointzan, lehengo filan. Orduen... Bilbo Rocken, ezaztu futurizazio horretaz. Bai. Orduen, antza, seguridadeko persona batek atara zauen bertatik, baina, bera, hori guzti, konortea galdute, eta antza bere lagunek ezagutzen Robbie Williamsek begitu hot. Begitu eta agurtu zauela. Esan zebala, neska hori lurrian dagoen. Bai, agur. Bale, hortek eta pare bat astera, joan zan eurek beti gozokiek eta erosten zabizen dendara, eta ezagutzen dendakoak. Judit, badakizu keme dices alde askarien agertzen zarela? Eta ez da, da agertu zan argazki bat, titularra zan, caos y desmayos en los conciertos de Robbie Williams. Era agertzen zanien lehengusina, hilda holan. Bera ziplo lurrean eroita, hori da, botata. eta bera dino, egun batzutan institutuan izan zala purbete protagonista, txarrerako, baina bera ez dotzela ardure, zebera agertu zan. Aldizkarien Robbie Williams gaz lotutako zehosegaz. Eta gainera, esan aldau Robin Williamsek begiratu zutela. Bueno, berak ez daki, baina lagun ezadotzien. Vale, eta gero, pasauzien izatera, Islanda, Mark Owen da beste... Bai. Vale, Robbie Williams alde batera itxesoren zandogune gaitik, zelako apurbet ez dakiz zer, eta Mark Owenen klub de fanseko presidentak izatera pasauzien Bilbon. Orduen joan ziren Bilbon, osea, Madrilera, Mark Owenen kontzertu bat ikusten. Eta... Honek etzuen txutatu egia. Ez, antza ez. Baina, claro, ziren adin txikikoak. Orduen, konbentzidu zaurion, nire osaba eurekin joateko. Osea,
imaginau. Eldu ziren ara, eta bardine. Pilo bat orduko kolak, ez daki kuantos, eta ze pasau zan? Sartu eta barriro desmaio. Berriro? Endabiziko filan, kasu honetan ere. Nahiko aurrean. Atara zaurien, egon zan horra apur betin jozte. Egin angela baten igual 50 persona marea ginenak, kantza kriston beroa, ez daki zer, dana. Sartu zan barriro eta berriro desmaia. Bi aldiz, egun. Hiru aldiz desmaia, osan. Eta hirugarren... Gaur kesatzen taxian erdiman auteritxi garela, eta zure lehen guzu ardurako ja. Jokoa pasata dago. Ezaltzien, ja barrio ez dut sartzen. Ya está, los nervios destrozados eta etxera. Berezi badakiu zure lehen guzinan Judith gaurko betamendin aurkitzen dan. Ez dau. Nola? Ez dau. Esan etapa hori ja supera usauela, baina mesedez igateko ikusten eta mozu bete moteko albado bere parte. Eta bere partez desmaiatuko gara gu ere. Dead drop. Hori da. Bueno, ze historioa hau dena bereziren lehengusua, eta esan dugu, zertzen Bizkaiko edo Euskal Herriko... Bizkaiko edo igual Bilboko. Bilboko Take Daten fan klubeko presidentea. Ze titulua, Bai. Take That Forever, Guggenheim jarrita pankarta hori ikustia nahi dut. Hau duela 30 urte izan zen, eta gaur 30 urte beranduago bakarka dugu Robbie Williams, ja beste estilo batean, baina bere hit guztiak errepasatzen betamendin kartelburu delako, eta han izango gara hori guztia ikusten, berarekin ere jakina. Berezi, Fernandez, eskerrik asko bere. Zuhori, eskerrik asko. 23 minutu gaueko 10:00, eta artista honek kontzertu eskainiko du Robbie Williamsen ostean, gaueko ordu bat erdietan, izango dugulako Europako country musika egiten, ze bere diskoari Euro Country izena jarri dio, Simat artista irlandarra. Ze Europan ere country musika ona egin diteke, eta halako kanten arduradun da bera. Simat eta Take a Sexy Picture of Me. Ever since I was a little girl, I only wanted to be sexy. 9 years old, trying to wax my legs with tape. There are some things only I can see. A little spotlight can't be lifted on my left hand, digging like a car key. So you see, I've been having a horrible time lately. None of your sympathy, but all of the pain hits in the violence, and then it's too much for therapy. Oh baby, heed my solution and take a sexy picture, take a sexy picture of me. Make me look 16. Listen, I did the butcher, I did the baker, I did the home and the family maker, I did schoolgirl fantasies. Oh, I did leg things and hand stuff and single woman banter. Now tell me what was in it for me. Oh, I've been having a horrible time lately. Getting out of your sympathy, but all of the pain hits in the violence, and then it's too much for therapy. Oh baby, heed my solution and take a sexy picture, take a sexy picture of me, and make me look 15. You haven't looked at me the same since I turned 27. Where goes my potential? Oh, she's up in heaven. Rest in peace to any chance of me dating within the station. I know Dr. Pope can grant diagnosis. I've peeled through the forums and there's no cure for old cis. But here's a message to the party girls, dragged out by their ankles. I'm here if you need me, deep in your rafters. I've been having a horrible time of late. Getting out of your sympathy, but all of the pain hits in the violence, and then it's too much for therapy. Oh baby, heed my solution and
Zea hotxa duen C-Mat artistak C-Maten proposamena Euro Country izeneko honekin zerrendak hartzen hasi da Europan barrena, eta tartean kanta honi esker da. Take a Sexy Picture of Me izeneko honi esker. Artista du ikusunen duela 2 urte Bartzelonan, festival batean, eta ikaragarria da ze talentua duen, nola abesten duen, eta gaur ere ikusiko dugu Bilbon Euskal Herrian, Repsol agertokian hemen sarreran bertan. Nik uste dut txiki geratuko zaiola agertoki hau C-Mat artistari, baina bueno, aukera baldin baduzue gaur espada ere ikusi emakume honen proposamena bere banda kurioso horrekin batera. C-Mat BBK Live-en. Ibon, nau publikora begira, eta esan beharra dakat pixkat emozionau naizela, eta ikusi dut YouTubeko irudixan bebai agertu dela ni pixkat emozionauta, ze gure set parian dakau Andrea Compton. Non dago? Antxe doia. Ez dakit ikusten Andrea osun. Compton. Andrea Compton hor dau. Bueno. Eoso kaso? Sombrero. Grabatzen ari da zerbait, ezta? Bueno, Andrea Compton ez da ezer, oraintxe paso eman behar diogun lankide honekin. Bebai publiko artean dago. Publiko artean dago, eta ikusentzule artean da, mikrofon asko artean duela, Naia Makazaga, arratsaldeo, Naia. Arratsaldeo, berriz, zemos. Ja gau iritsi da, ilundu du egunak, eta ja gau giro horren barruan eizatu duzu, oraingoan ere. Bai, Alex eta Paulo ezagutitutu entxe bertan, gabon bikote. Aupa, Naia. Zemoz? Oso ondo, hemen beti ondo, bai. Leheno ezagutu deu Junen lehenengo edizioa da, lehenengo eguna zan, baina Alex eta Pablo ja atzetorri zian, da horreko urte batzutan ere, bai. Kontatu batzo zemoz ibili zinaten. Ai, atzo oso ondo. Lehenengo eguna, gogoekin, nik ez nekien zer ikusiko nuen, ze pasaden urtean erosi nuen hasi de rebote 20. urte hurrena, sekulako kartela, dije jo, venga, el FOMO a tope, erosi nuen 120 pico euro gastau, eta etorri nintzen atxo, digo, no conozco ni al tato, baina ezagutu nituen, nola ditzen dira pitxin. FK Twix es... Horiek, SK Twins y las Brats, baina sekulako ikuskizuna, benetan estetikoki eta koreografia eta puesta en escena argiekin eta egiten zituzten gauz guztiak, nik ikaratuta agertu nuen, eta esan nuen, bueno, pues ya está. Honekin ja, los 120 y pico del 20 aniversario, eindak. Eginda daude, bai. Eta nire ere bai Belen Aguilera asko gustatzen zait, eta justo irekitzea, BBK Live irekitzea Belen Aguilera kontzertu batekin, niretzat oso ona izan zen, eta hori ja, bueno, niretzat ere bai. Naia, komentatu dutela, FKA Twixen kontzertuan estetikan eta hola fijauziala Belen Aguilerak bebai demaseko esenaratzi aukizeban, bere bisak bebai oso ondo jantzitxa datoz, ze da, lehenengo gauzia pasatzen jakoena buruan esateko, ni gaur rola noia jantzitxa. Galdetu ez zuen outfitan ingurun. Aber ze pasazai zen burutik hola zuen outfita erabakitzeko, esateko gaur hola nijoa. Kontzertu batzugatik zehazki edo? Ez, nik ireki dut nire armarioa eta hartu dut hori kolorea, hori niretzat prendak ez dira garrantzitsuenak. Zu den hartzen duzu eta aksesioarekin baina osatzen duzu outfit osoa. Niretzat hori da importantena. Zein da? Pelutxe bat hartzen dut eta bolso bezala, ez dakit txapela bat, arrosa txapela bat, eta niretzat hori da garrantzitsuena. Zein da bere outfiteko... Guztia eta hori. Ez galdera da, barkatu, zein da bere outfiteko osagairik baliotsuena? Badauka preziatu den zerbait, igual garestiena delako, edo familiarteko baten pieza bat delako, badauka alako baliotsua den zerbait? Badakazu zure outfiten baliotsuna dan aksesorion bat, edo zer da bantxe bertan baliotsuna? Zuretzako garrantzi gehien dakana? Uste dut ezer, osea, ez da, dena super barato izan da, osea... Komertzio lokal dena, Bai, dena komertzio lokal. Agian hori, txapela rosa bat izatea, niretzat polita da, baina eske galtzen bazait guztia, berdin zait. Txapela da, elosegi, txapela bai, bestea, dudosa procedencia, zigarro bat piztu hor bazpare, Bilboko alde zaharrean erositako txapela. Burutik bera, ja... Madrilera eramateko gainera izan zen, orduan... Madrilera zertara? Txapela buruan eta bilimunduan. Oso ondo. Hori. Gaina zaudete pixkat, zu oso koloretsu, zu beltzez, baina oso ondo lotzezate bilak, ez da? Jean eta Jan. Yo todo al negro. Harto du la bisutería, lo que se me queda me tirado el cubo por encima, eta geratu dena, eta gero dana beltza, pa que resalte. Perfecto, ez da, hola oso elegante daude. Biharko outfitari begira ja pentsatu dabe ze jantziko duten, edo bebai ingo dabe armarixua zabalduta loke kaiga?
Leheno komentatzen egon geha igual, biharko egune izangoala zuentzako flojitona, ez da? Baina outfitak prest, alare? Bai, nire outfit gogorrena bihar da. Gogorrena? Aurreratzeko zerbait, pistaren bat eman, favorez. Egon behar zarete, nire ikusteko. Bueno, la Beyoncé. Orain. Baina pistaren bat. Biharkoa bai, perrez daukat, kooperan erositako gauzak, baita ere Bilboko Alde Zaharreko kooperan erositako praka batzuk, gero goikaldea importación, baina oso polita, eta gero calzado el mismo, voy a reventar estas, está listo, eta gero ya belarritako batzuk, duelgo ya aksesorizazioa, goitik bera. Naia, kurioso da, gauza aldarrikatzaileak esateko ona begira jartzen dela, hola, atz luzea, erakuslea altxata. Bai. Ez da gauzako oso modu finkoan esaten, bai. Bai. Bueno, oso ikonikoak, nik bakarrik jakin dut biharko lukera begira zentzuren erreferentziak, hori bakarrik, gehiagi argitu gabe, baina ez inspirazio hondik hartu duten biharkora begira. Hori, eta biharko outfita egin buruz, ez aurratu gehiago bain nikan, baina zein izan da zuen inspirazioa, zein dakazu egola erreferente? Euskal Herriko animali bat. Bai. Berarena. Nik egindakoa gainera, prakak nik egin Upcycling da, orduan, bueno, ja da guztia, bai. Eske artista bat da, eta hori. Baina pista da... Ya está. Eta atzekaldian pasatzen darenak... Atzeko hiek ze, ikusi. Igual olako zerbait, aldaketan bat hori ikusita, zuen inspirazio izangoa? No me veo. Bai. No me veo. Niko ja, bueno. Biarratzaldian naia esaiezu pasatzeko behar gazteako zetetikan mu hori ikusteko. Vale, bihar hemendik pasa, zuen outfitak ikusteko. Bihar berriz elkartuko geha, eta dena kontatu. Primeran. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei bikote. Ondo pasa. Bueno, hemen gauden pizkat despistatuta naia, ze beste bilagun pasa dira, nola da zango hori, bi kaparekin, kapa bana jantzita, eta kapa hauetan argiak daramatzate, eta hola, gabonetako arbolak bailitzan, hor joan dira zuen momentu hori, pizkat kampanilla, ez? Kampanilla, zegu behi galitxu gara, betxu argi batzu. Erotuta erabat. Eskerrik asko naia bakazaga, hau pasu. Eskerrik asko zuei. Bueno, 12 minutu gaueko 10etarako, musika pizka jarriko dugu segitan, artista hau ere gaurko kartelaren parte delako Andaluziatik etorri da Euskal Herrira, Cristina Bela da bera, Juicy Bay bezala ezagun, eta musika urbano da jorratzen duena. Esango dugu gainera, kolaboratu duela Dukirekin, Niki Nikolekin, Villano Antillanorekin, eta bestak beste mundu mailako jaialdi garrantzitsu askotan aritua da, tartean Lollapaloozan ikusi dugulako bera. Juicy Bay gaur ere Euskal Herrian halako doinoekin. Vamos allá. Vamos allá. Sé que te hicieron daño, alguien que no fue yo lo ve en los años, de tanta pena en tus ojos. Te juro si me dejas cuidaré tu corazón, te haré todos los días el amor. Mi baby no te haré sufrir, ojalá cumple tus sueños y consigas ser feliz. Eres libre de irte aunque eso me haga daño a mí. Cuando caiga la noche siempre puedes volver aquí, yo te estaré esperando. Vamos allá, papi, vamos allá, vamos allá, papi, vamos allá. Esto es por lo que no creían en mí en ese tiempo atrás, ahora ya no dicen nada, ahora se tienen que callar. Vamos allá, papi, vamos allá, vamos allá, papi, vamos allá. La que siempre será la mamá de tu mamá, la que le gusta a tu novio y tú tienes que soportar. Pues sin miedo vamos a hacerlo, que llevamos mucho tiempo esperando pa' comernos. Nicolás Cartier de madera tiene mi visión, esa puta quiere mi carrera, quiere mi ambición. Descorchando botellas en mi propia sección, terminamos en Eleven, el carajo sin control la situación. Sudando nuestro cuerpo, chocando lento. Los billetes caen al suelo como caramelo, quiere irse conmigo fuerte, tirarme del pelo. Vamos allá, papi, vamos allá, vamos allá, papi, vamos allá. Esto es por lo que no creían en mí en ese tiempo atrás, ahora ya no dicen nada, ahora se tienen que callar. Vamos allá, papi, vamos allá, vamos allá, papi, vamos allá. La que siempre será la mamá de tu mamá, la que le gusta a tu novio y tú tienes que soportar. Tú sabes quiénes son, que no hacen reggaetón. Aurtengoan ere Kobetamendin izango da gaztea.
Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia gaztean. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei.
Hemen dugu Belan Sebastian taldea entzungai, bere iruduiteri malenkoniatxu eta argitxu horrekin. Belan Sebastian, I Want the World to Stop izeneko kanta entzun dugu. Hauek ere, gaurko karteloren parte direlako Bilbao BBK Live jaialdian 20 urte, aurten jaialdi honek, eta urte hurren handia ospatzen gabiltza, guk ondo egiten dakigun bezalaxe. Saio handiak egiten, arratsaldero 6etan hasi eta 10 bitarte. 4 orduko saioa lehendabizi, Julen eta Lierrekin, eta ondoren Maite eta biok Agustia rematatzen. Hola, eta gur! Ze bagoaz ja, jakin Gaztean musikak aurrera jarraitzen duela, baina ezen dugu gaurko amaitu biharko egunera begira begitxoa jarrita. Ze biharko kartelare ez dago bat ere gaizki, bihar Aidels talde izango dugu BBK Liveen, De La Fuente ere izango da bere proposamenarekin, Interpol Indie emblema den talde horietako bat ere izango da, eta bestak beste musika elektronikoaren parte den aterkipean, horren pean, Charlotte de Witt Belgikara izango da, bere tekno erritmoekin. Eta hauekin batera, ondorengo artista hau ere ikusiko dugu, oso espero den artista, MySpace belaunaldiko izar handioetako bat, eta bera da Lily Allen. Kuriosoa da, kanta hau ez duela joko, ze bera azkenengo diskoa bakarrik egingo du, West End Girl diskoa egingo du bakarrik zuzenean, eta bere hitak ez ditu jotzen bere showean. A ber, nik usten dut, baten bat, ez, Berak esan du Twitterren gainera, isan barkatu, ez duela kanta zarrik jotzen, eta aipatzen da gainera kartelan Lily Allen Plays West End Girl. Disko hori bakarrik jotzen du, eta jendak esu da ordubeteko ikuskizuna bakarrik eskaintzen duelako. Ja, egitxa da, azkenian jaialdixetan alako gauza pasatzen diala, ez? Artista bat ikustia nahi dozula, eta azkenian ez dala beren showan moduko luze izaten, baina nik uste dut igual jendiak esaten badotzali... Ez dut uste. Horretarako gaude egu, bere musika jartzeko iraganeko ere, Smile izeneko honekin bagoaz lagunok, eta biarritza ingo dugu Lily Alleni buruz, eta beste hainbat artistei buruz ere. Maite Garmendia, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Ibon Fernandez. Teknikan, Mikel Retegi, eta eskerrik asko baita Akon Mediako lagun guztiei. Bihar gehiago arratsaldeko 6etan Gaztean, eta baita YouTubeen ere. Aio guapos!